Gazteek ez dute zer ikusirik biblioteka horren gestioan eta bizitzan. Beraz, inola ere hauen asmorientzat zer ikusirik ez duen zerbait bezala azaltzen da. Har ditzagun kirolak, egia da frontoi bat badela eta futboleko zelai bat ere bai, baina zein kondiziotan, zein komodidade dakar frontoiak, dutxarik ez, eta bar. Atletismorako ez da zaletasunik sartu, baitago non eginik, eta bar, eta bar. Begi zabaltze batean bakarrik ikusi ditugu problema batzuk, baina gehiago, ugariago, azalduko lirateke sakonago sartuko bagina. Besterik gabe, artikulu honetan esaten jardun naizena, egia nahiko galanta bezala azaltzen dela uste dut. Andoaingo herriaren estrukturetan herriko gazteriaz ez duela lekurik. Ez da horregatik harritzekoa gazteria herrian, gustura ez egotea, desorientasunik aurkitzea eta askotan postura erradikala hartzea. Herrikoikeria Iguzkialdeko Europan. Zeruko argian, 1989an argitaratutako artikulua. Txekoslovakiako idazleek, 1963an egin zuten biltzarraren ondorenean, txekiar eta eslovakiar idazleek, Literarni Norbinjean, txekiar idazleen kazetan, eta Kulturni Zibotean, eslovakiar idazleen kazetan, argitaratutako agirian hau zioten. Idazleak dira, nazioaren kontzientzia bizia. Horregatik orain, Sobietarren agindupean, Txekoslovakiako alderdi komunistak dubeken ordez usak errealista sekretariotzat hartu behar izan duen honetan, idazleak, pentsalariak eta unibertsitariak dira berrikariekin batera erasoaldi gogorrena sufritu behar dutenak. Pentsalariak isilerazteko, sozialista izeneko estatuetan naiz kapitalistetan, bi arrazoi gisa kausitzen dira, delako errealismoa eta demagogia. Herriaren izenean eta herriaren onaren izenean, pentsalariak eta idazleak kondenatuak izaten dira, separatzaile, herri galtzaile eta hondatzaile bezala. Bide horien artean errazena demagogia da. Herria, idazleen eta pentsalarien kontra jartzea, diktadurak eta sistema zapaltzaileak zutik jarrai dezaten. Beste leku batean aipatu izan dudan eran, bi adibide ikus ditzagun, Polonia eta Txekoslovakia. Demagogia. Txekoslovakian udaberria bete-betean zegoelarik, Polonian ere Poloniaren kontzientzia bizia zirenek, idazleek, pentsalariek, unibertsitariek, beste horren beste egin nahi izan zuten. Mugimendu hau itotzeko, Poloniako gobernari zapaltzaileek bi bide erabili zituzten. Abertzaletasun militarista sendotu batetik eta langileak idazleen kontra jarri bestetik. Bada Poloniako alderdi komunisten joera bat, partisanoena dela esanez ezagutua. Alemanen okupazioaren garaian gerrian jardun zutelako jarri zaie izen hori. Hauek komunistak dira, baina komunismo abertzale gogor baten atzetik dabiltza. Ez dute Polonia inoren menpeko nahi, eta alde honetatik herrikoiak dira. Baina Poloniaren barruan disiplina gogorra nahi dute. Intelektualen kontra joera hau izan da Poloniar alderdi komunistaren barruan alegin gehienak egin dituena. Horretarako, antisemitismoa ere piztu zuten, demagogia egitea izan zen. Intelektualek ere langilek bat egin balute. Txekoslovakian bezala, libertatearen abotza itotzeko bitartekorik gabe aurkituko zen gobernua. Horregatik aurrea hartu zuten gobernariek. Langileen gana joan ziren. Ez kasurik egin, hain zail eta gogor mintzatzen diren intelektualei hoiei. Zuetaz baliatu nahian dabiltza. Beren ambizio personalak betetzeko. Zuen aldean privilegiatu batzuk dira, ondo bizi dira, eta ez dakite zer nahi duten, nahaztaile batzuk besterik ez dira.
Eta honela erdietsi zuten beren xedea. Unibertsitariak eta idazleak zigortuak eta juzgatuak izan dira. Poloniak Txekoslovakiako inbazioan parte hartu zuten. Txekoslovakian ere beste horrenbeste egin nahi izan zuten azken estalinistek, Novotny erori aurretik. Baina beren asmoak betetzerik ez zuten izan. Eta horregatik, estudianteek, idazleek eta langileek bat egin zutelako. Etorri zen udaberri hura. Horregatik, honelako gauzak gerta ez daitezen, faxistak eta estalinistak saiatzen dira, herriaren izenean mintzatuz noski, langileak eta pentsalariak elkarren kontra jartzen. Hori egin zuten Hitlerrek eta Mussolinik. Hori ari dira egiten Frantziako komunistak, damutu gabeko estalinista zital hoiek. Hori Greziako agintariak, hauek gainera klasikoak. Greziako idazle zaharrak, debekatu egin zituzten hasieran. Grekera ondo ez ekitelako, esango luke hemengo batek. Errealismoa. Horregatik, demagogia honek ez du biderik gaurko Txekoslovakian. Derrigorrezkoa da orduan sobietarrentzat eta beren adiskideentzat beste bitarteko bat aurkitzea. Bitarteko hori errealismoa izango da. 1952an, estalinisten Hungarian, Josep Rebai kultura ministroak hau esan zuen. Ez dira herria edo estatua idazlearen gustura edo iritzira egokitu behar dutenak, baizik eta idazleak dira sozialismogintzaren interesekin bat egin behar dutenak. Hungariako Tardasalmi Esmerle kazetan, 1952ko 9/15. Printzipioz, arau ona, baina koska sozialismogintzaren interesak nork definitzen dituen jakitean dago. Sozialista izeneko estatuetan estalinistak dira interes horiek definitzeko joera dutenak. Estatu kapitalistetan konformismoa. Horretarako, erantzunik onena Txekoslovakiako idazleen laugarren batzarrak emandakoa da. Ez dago kultura zerbaiten menpeko bezala konsideratzerik. Kultura sozialisten sede nagusia ez da esperientzia guztien ukitu ezinezko bilduma bat egitea, baizik eta etengabe ikerketa batean jardutea, erantzuna beti zalantzatan jartzea, etengabe galdetzea. Zeintzuk dira bitartekoak gizona gero eta libreago izan dadin? Usakek egia esateko estalinisten garaian bere eslovakiar abertzaletasunagatik pertsekuzio asko jasan izan du. Txekoslovakiako buruzagi estalinistek burges abertzale zelakoan kondenatu zuten. Era berean pentsatzen zuten sobietarrek inbazioaren hasieran. Baina berehala Usaken errealismoaz baliatzen hasi ziren sobietarrak. Errealitatearen izenean gauzak besterik izan daitezkela pentsatzea ere debekatua izango da. Errealismoa da kontserbadoreen hitzik maitatuena. Hori da gauzak ez aldatzeko duten argumentua. Errealismo hitzaren erreztasuna bilduko dute. Errazena problemak ez ukitzea izango da edo ukitzekotan, minik ez emateko moduan eta gauzak ez aldatzeko moduan. Horiek izango dira idazleak eta pentsalariak herria galtzen ari direla esango dutenak. Horretan, faxistak eta estalinistak bak datoz. Dudarik gabe, idazleek nihilismoaren arriskua dute. Badakit zenbaitentzat nihilismoa hitza zatarra dela. Ez dela batere erosoa. Baina euskaldunok garatu gabe gelditu nahi ez badugu, erabili beharrekoa. Desesperantzak dakar joera hori. Horregatik egin behar du autokritika. Eta horregatik ez du behin ere etsi behar. Arrisku horiek handiak dira Txekoslovakian eta eguzkialdeko beste estatuetan. Konformismoaren erori nahi ez badute, egiak esaten jarraitu nahi badute,
etorkizun beltza dute, dudarik gabe. Sobietarrek Txekoslovakia inbaditu zutenean, 10 bakarrik izan ziren Moskuko enparantza gorrian protesta egitera atera zirenak. Herriak ez zituen ondo ikusiz. Sobietarrak Txinarekin tiruak izan zituztenean, 100.000 izan ziren Txinaren kontra protesta egitera atera zirenak. 10 haietatik gehienak zigortuak daude. 100.000 horiek berriz gobernarien laudorioa jaso dituzte. Ni 10 haiekin nago. Ni Siberiako presondegietan dauden Stabilinsky eta Danielekin nago. Naiz eta hauek gaur populuaren sinpatiarik ezukan. Izan ere, uste dut, Errusiaren etorkizuna konformisten gusturako hain zail eta trakets idazten duten horietan gehiago dagoela. Sasi idazle konformista eta kolaborazionista horietan baino. Espero dezagun Txekiar eta Eslovakiar idazleek ez dutela etxiko. Lehenago ere, alemanen menpean, Txekiar mintzaira atzerakoia horiek bihurtu zuten hizkuntza moderno. Ez dezagun gai gutxienez parabolatan idazten jarraituko dutelako esperantza. Amorrazioa, anaitasunan, 1978an argitaratua. Amorrazioak prentsa txarra dauka. Norbaitek amorrazio bizian dagoela esaten baldin badau, ezer honik ezin egin leikela uste izan ohi da. Gizon amorratuak, gizon arrabiatuak, entzuten dugunez, animalien mailan jartzen dira. Gizon horrek handik ez da ezer honik espero, baina lur honetan asko dira gizon arrabiatuak, amorrazio bizian bizi direnak. Eta askotan, gehienetan behar bada, arrazoia, justizia eta eskubidea euren baitan dago. Arrazoiak gauza hotz bat izan behar duela dirudi. Norbaitek arrazoia bere eskubidea, berotasunarekin defenditzen dauala agiri baldin bada, behingoan uste izango da arrazoirik bako gizona dela. Izan be, burgesiak jaso dauan gizarte honetan, arrazoiaren berotasuna ukatu nahi da. Horregaitik, edozein berotasun, edozein pasio, desarrazoiaren seinaletzat salatzen da. Gu, ostera, Euskal Herrian oski, herri erreboltatu bat gara. Bizi garean kondizioetan herri erreboltatu bat izateko ahalmenik ez badaukagu, gureak egin dau. Gure arrazoiak gizontiarrak diranez eta ez makinearenak. Arrazoi berekoak dira. Amorrazio bizian bizi behar genuke. Horrexek bakarrik emon lizkigu egin behar dugun burrukearentzat derrigorrezkoa dugun ausardia eta zaletasuna. Esan ohi da, gizon arrabiatuak ahalezina adierazten dagoela. Eta egia galanta da hau. Arrabiatua da ezarritako gizartean bere gizatasunarentzat posibilitaterik aurkitzen ez dagoelako. Arrabiatua horreziaitik da, bere gizatasuna defenditzeko beste posibilitaterik ez daukalako. Seriotasunari, formalidadeari buruz, irudi guzurtiak ditugu. Edukazioari buruz, beste horren beste. Irudi eta uste horreiri jarraitu nahi izatea, izugarrizko trampa baten jaustea litzake. Besteak ezarritako bideetan ibili gura izatea litzake. Besteak nahi izandako bideetan, besteak gura izaniko eran.
Hori bakoitzaren nortasuna osotuteko izango balitz, zer esanik bez. Baina bakoitzaren izakerearentzat kate izateko eginak izaterakoan, erro handi bat lez azaltzen da. Lotzabarik azaldu behar da, amorrazinuan bizi gareala. Gure arrabioak ez deuskula sosegurik emoten. Eta arrabi horren berotasunean egiten dugula burruka. Berotasun horregaz jaso nahi dugula mundu barri bat. Horregaz Euskal Herria berrekin gura dugula. Politikaren atarian. Lur editorialak 1979an argitaratutako liburua. Pasarte batzuk irakurriko ditugu. Zientzia politikoaz egiten den euskarazko lehendabizikoa da. Egia esan, politikaren gai konkretuei buruz badira euskaraz idatzitako liburuak. Bat baino gehiago noski. Baina politika bere osotasunean hartzen duenik ez. Eta hau egia da, batez ere politikaren zientzia, horretan adituek politologia izenaz ezagutzen dutena, soziologien artean gaztenetakoa delako. Politologiak soziologiaren barruan benetaneko autonomia lortzeko borroka handiak jasan behar izan ditu eta mendebaldeko Europan azkeneko 25 urteetan bakarrik lortu duen gauza da. Egia esateko, politika gaiei buruz euskal literatura nahiko aberatsa da. Aspaldidanik, euskaraz idatzitako liburuek, era batera edo bestera, politika gaiak ukitu dituzte. Baina batez ere, 19. mendeaz geroztik indartu eta sendotu da politika gaietako euskal literatura. Eta azkeneko urte hauetan, erabat ugaritu dira politika gaietako idazkiak, artikuluak, liburuxkak, orriak eta bar. Baina politika gaiak baizik ez dira izan. Politika bera esplikatu duen libururik ez da oraindik argitaratu. Liburu honek abantaila hori du, baina baita oztopo hori ere. Abantaila hori bere erruak aitortzerakoan lehen liburuaren aitzakia jarri dezakeelako. Oztopoa berriz, bere kasa ibiltzen ikasi beharrean izanik, inor baino arrisku handiagoak dituelako. Liburu hau argitaratzearen inguruan kontuan izan behar den lehen baldintza horixe da beraz. Lehendabizikoa izatea. Baldintza idazlearen eta gaiaren aldetik agertzen bada, irakurle posibleetatik agertzen den beste bat ere bada. Izan ere, zeintzuk izan daitezke liburu honen irakurleak? Hori da bigarren kondizionamendua. Hori da liburu honen izaera zehaztuko duen bigarren kondizionamendua. Apenas dugun lehen mailan euskarazko ikastolarik. Bat edo besterik ez, bigarren mailan euskaraz zertxobait irakasten dutenak. Unibertsitate mailan, ofiziala edo pribatua, euskarazko irakasketarik bat ere ez. 1.000 izan biharren aurkitzen gara, beraz. Unibertsitatearik eta bigarren mailako irakastegirik ez badugu, ezin izango da liburu hau eginkizun horretarako idatzia. Bada, ordea, herriaren sail bat politizatua dagoena, politika gintzan dabilena. Hoietatik gehienek ez dute euskaraz eskolatuak izateko posibilitaterik izan. Hoientzat idatzi da liburu hau, batez ere. Baina ez da horregatik nolanahiko xehekeria bat. Zehaztasuna, zuzentasuna eta pisua izaten saiatu da. Ez du populukerian erori nahi. Ez du herriaren aitzakian merkantzia merke eta traketsa saldu nahi. Bakarrik, aitatutako errealitate hori gogorazterakoan zer adierazi nahi du. Lehen esan dugun garai eta giro hori, bere horietan finkaturik bakarrik adi daitezkela hemen esango direnak. Neurtu hemen azaldutakoak. Izan ere, euskal kulturaren eguneratzean, lan horretan, bi epe edo maila berezi behar ditugula inola ere ezin dezakegu ahaztu. Bere eboluzioan,
euskal kultura gelditu edo atzeraka hasi arren, ez dira horregatik zenbait erdal kultura gelditu. Euskal kulturaren eguneratze horretan beraz, ezin gintezke huts-hutsetik hasi. Bestek aurreratu dutena besterik gabe ezin bazter dezakegu. Lehendabiziko epe batean, besteen aurrerapen horiek eskuratu eta guretu beharrean aurkituko gara. Eskuratu eta guretu esan dut, ez eskuratu bakarrik. Lan hau ez baita nolanahi egitekoa. Baina nolanahi egitekoa ez bada ere, ez dago ukatzerik lehendabiziko epe hau bete beharrean aurkitzen garela. Lehen maila horixe da beraz, erdal kultura aurreratuenek erdietsi dutena, eskuratzea eta guretzea. Baina hori lanaren aurpegi bat besterik ez da. Bigarren eperako pauso bat da. Bigarren mailarako sustrai bat. Geure buruaz pentsatzen hasi behar dugu. Politikaren zientziari dagokionez, lehendabizi, erdal soziologia aurreratuenak noraino iritsi diren ikusi ondoren, sail honetako ezagutzea eskuratu behar dugu. Baina guk geok ere ezaguera horiek geure kasa egiten ikasi beharko dugu. Eta batez ere, ikerketak eta esperimentazioak geure kasa egiteaz gainera, horiek ematen dituzten datuekin pentsatzen hasi. Hori da bigarren epea eta bigarren maila. Baina bi epeak nola bereizten ditugun argi adierazi behar da. Ez da esan nahi denboraren barruan bi epeak bata bestearen ondorenean etorriko direnik erabat. Bereizketa horren arrazoia lanean dago, ez errealitatean. Euskal kulturaren eguneratzean bi dira egin behar diren lanak. Besteek ikasi dutena guk ere ikasi, eta geure kasa pentsatzen hasi. Hutsetik hasi ezin gintezken ezkero, derrigorrezkoa dugu lehendabizi ikastea. Baina ikaste horretan bertan gertatzen da pentsatu beharra. Ezin ditzakegu beraz bi epe hauek bereizi. Ikaste mailan dela gure oraingo joera esan dezagun bakarrik. Hori ere kontuan hartu beharrekoa da. Gainetzekoan, ezin ahaztu politika, hemen aitatuko dena, zientzia badela. Hori ere ez da absoluto bat, baina errealitate horrek badu baztertuta ezin usteko pisua. Gure lana ezin izan horregatik gauzek nola izan behar duten esplikatzea, nola diren adieraztea baizik. Hori ere ez da absoluto bat. Ezin engainatu dezakegu geure burua, askotan gauzak nola diren esaten ari geralakoan uste ezean ere, nola nahi genituzkeen adierazten ari gara. Hala ere, nire desirkundeak baztertzen saiatu naiz, baina ez dut horregatik ahaztu, desirkunde horiek errealitate bihurtzetik oso urrun geldi daitezkeela. Era guztietara, asmoa desirkunde horiek menperatzea izan da. Che Guevara edo pentsamendua lapurtu dioten gizona. Jakinen argitaratua 1967an. Che Guevara hil dute. Topikoekin hitz egiteko, txeren gorputza eta espiritua hil dute. Bai, espiritua. Hori da hilabete hauetako gertakizunik bortitzenetakoa. Nor da gaur Che Guevaraz gaizki mintzatzen dena? Apenas inor. Oker bazebilen ere, justiziaren alde borrokan zebilela ez du inor kukatzen. Borrokalari erromantikoaren irudia egin dute eguneroko. Aldizkari, irrati eta telebistek. Batzuentzat, Argentinan jaio, Kuban industriako ministroa izan eta Bolivian hila delako, hispanismoaren pertsonifikazioa. Madrileko SP egunerokoak adibidez. Abenturero simpatiko bat. Kijote bat, pobreen aldekoa eta abar.
Besteentzat, arrunta harrigarria da imperialismoaren, kapitalismoaren eta burgesiaren etsairik handiena zen gizon honetaz, hoiesek kontrolatuta dauzkaten informazio medioetan horrelako laudorioak edo, bestela, simpatiak entzun eta ikustea. Azaletik ordea. Hori horrela gertatu izatea kasik derrigorrezkoa da. Badira egia eta ideia batzuk aurrez atakatu ezin daitezkeenak. Demokrazia, justizia, libertatea. Baztertu ezinak direlako, bitako bat, edo bete edo hustu. Badira zenbait, gutxienak baina aberatsenak, beteak geratzea komenietzailenak. Hoien artean aurkitzen dira informazio medioen jabe diren zenbait. Ideia horiei bere muinak kentzea besterik etzaie falta orduan. Hori da Che Guevararekin egin dutena. Che Guevara zen guztia ustu eta irudi erromantiko bat gaitzik egin ezin lezakeena zabaldu dute. Izan ere, Che marxista zen. Nazioartekotasunean sinesten zuen. Errevoluziogilea zen. Hirugarren munduan, armen bitartez egindako errevoluzioa zela egokiena uste zuen, klaseak badirela. Borrokan daudela, dirua kaltegarri dela, estatu sozialistek, Europakoek, egiten duten merkataritzan nazioarteko prezioak, kapitalak ezartzen dituena, onartzean sozialismoari traizioa egiten diotela. Estatu sozialista batek produkzioko ontasun guztiak kolektibizatu behar dituela. Sozialista den estatu batean, lanerako eta produkziorako dirusari pizgarriak ematea, ez dela gizon eta gizarte berri bat jasotzen saiatzea. Horiek ziren Txeren pentsamenduetatik eta egitateetatik batzuk. Horrelakorik ordea, ez dugu ezer asko irakurri eta entzun. Harritzekoa izango zen. Gizon hau, hil ondorenean bizizenean baino famatuaga bihurtu zen ezkero, erabat arriskugarria izango zen bera osorik, zen bezala, menperatuek eta sufrituek ezagutzea. Komeni zen beraz, mamia kentzea, eta azal politiarekin ametsetako beste bat sortzea. Zen bezalakoa hartu dezagun. Mito bihurtu dela eta dutela estudiatzea beste zerbait da. Hori bada estudiatu nahi duguna, aitortu dezagun. Ez gaitezen engainamendutan ibili. Politikaren atarian. Liburuaren beste pasarte batzuk irakurriko ditugu. Politikaren pentsalari handiak. Pentsalari handiak politikaren zientzian. Politika aztertzen hasterakoan, generalean, klasikoen edo historian agertu diren doktrina politikoen azterketan finkatzen da. Unibertsitateetan ere, politikaren irakuskantzaren hastapenetan teoria politikoen esplikazioa kausitzen da. Bi arrazoi modu aurreratzen dira doktrina politikoei leku nagusi bat emateko politologian. Zuzenki, autore klasikoen irakurketaren bitartez, politikaren problematikan sar daitekeela eta politikaren arrazoiketan ahitu daitekeela. Egia hori, arrazoi modu hori nahiko argia eta garbia da. Beste arrazoi modu batek klasikoen ezagurak gaurko politika arazoak ulertu ahal izateko bide egokiena direla dio. Horretan eztabaida garratza dago. Batzuentzat esan zitekeen guzia esana dago klasikoetan. Aristotelesek denak era batera edo bestera esan zituen. Beste batzu berriz, beste muturrera doaz. Horientzat klasikoek ez duten ezer fundamentuzkorik esan alferrikakoa da beraz klasikoak irakurtzea. Hori denbora alferrikatzea besterik ez litzateke. Bi mutur horien artean klasiko dena esan dute, ez dute ezertarako balio, etengabeko borroka garratza dago. Argi dago bi mutur horietan
ez dagoela erabateko egiarik. Horregatik, doktrina politikoen azterketa zertarako balio duen erabaki behar dugu. Lehen da bizikoz, kontura gaitezen ze posturatan planteatzen dugun eztabaida hori. Guretzat, irizpidea eta neurria politikaren zientziarena da. Zientzia denez, obserbazioan finkatu behar du. Ez du ibili behar honela edo bestela behar du izan errealitate politikoak esaten. Honela edo bestela da, baizik. Gorago agertu den bezala, politikaren zientzia ez da zientzia arautzailea. Arauak jartzen dituena, politikak nola izan behar duen dioena. Horretarako, zuzenbidea eta filosofia daude. Politikaren zientzia positiboa da, errealitatea agertu nahi du. Agintearekin zerikusia dutenek, hor daudenek nolakoak behar duten esan gabe eta balio judiziorik eman gabe. Hori guztia kontuan hartzen baldin badugu, hobeto ulertuko eta erabiliko dugu doktrina klasikoen azterketaren inguruan dagoen eztabaida. Izan ere, politikaren teorialari klasikoen artean bi aldeak aurkitzen dira. Haien liburuak aztertuz gero, berehala ikusten da bietatik dutela, arautzaile joeratik eta obserbaziotik. Liburu askotan, batez ere kezka arautzaileak aurkitzen dira. Halakoen artean daude, utopiak asmatzen dituztenak. Baina baita ere, zenbaitetan, bizimodu politikoaren errealitatea objektiboki aztertzen saiatzen dira. Generalean, bi joera horiek, politikak nola izan behar duen demostratzea eta nola den aztertzea, obra berean bateratuta aurkitzen dira. Gaurko politologo batzuek saiaketak egin dituzte idazle klasikoetan bi alde horiek bereizteko, baina ez dute ezer erdietsi. Ez da harritzekoa. Idazle handien doktrinek eta izkribuek badute hautsi ezin daitezkeen barne batasun bat. Batasun hori haustea are zailagoa da, idazle horiek behin ere garbi esan ez dutelako zer metodo klase erabili duten errealitate politikoaren azterketa egiteko. Metodoa ezaguna balitz, posible izango litzateke bereizketa hori egitea. Ez da ordea horrelakorik gertatzen. Klasikoen obraren alde arautzaileak berak ere izan dezake abantaila gaurko zientziarentzat. Izan ere, askotan alde arautzaile hori ez da esperientziaren sistematizazioa baizik. Gaur egun, esperientziaren sistematizazioak hipotesi izenaz ezagutzen dira. Hala ere, suposizio horretan kontu handiz ibili behar da. Izan ere, batzuetan, obra horietan, esperientziaren eta sistematizazioaren arteko lokarria eta erlazioa berehala ikusten da. Baina beste batzuetan ez da hain erresa, oso zaila dela ez esateagatik. Dena dela, orain arte esandakoarekin, garbi agertzen da klasikoen irakurketa ez dela alferrikakoa, ez da gutxiago ere. Ondo finkatutako irizpidekin irakurriz gero hori lana, asko irabazi dezake gaurko zientziak. Horrez gainera, zientzia honetan hasten direnentzat hastapen ona izan daiteke. Badute gainera, zeregin gehiago doktrina klasikoek politologiaren barruan. Ekarri dezaketen errealitateren azterketa edo sistematizazioa bera ere aparte utzita, ez dago gelditzerik doktrina horiek gertaera politikoetan izan duten ondorioa aztertu gabe. Liburu bat irakurtzean, ez dugu aztertu behar bakarrik horrek dioena errealitatearen azterketa den edo gero errealitatean gertatu den. Aztertu beharra dago, baita ere, liburu horretan esaten direnak zer ondorio izan duten istorioan. Bigarren azterketa lehendabizikoa bezain inportantea da. Eta puntu honetan, eztabaida latz batean sartzen gara.
Eztabaida latz hau bi muturren artean mugatzen da. Batzuentzat, ideiak gizartearen ondorio besterik ez dira. Halakoentzat, pentsalariak ez lirateke pentsamenduaren sortzaileak, bere garaiaren ahotsa baizik. Horren ondorioa da, historia ez dutela doktrinek mugitzen. Doktrinok sorrarazten dituzten gizarte baldintzek baizik. Beste batzuek, berriz, doktrinei askozaz ere garrantzi handiagoa ematen diete. Ez dute ukatzen gizarte baldintzen garrantzia, baina pentsamenduak baduela bere autonomia uste izanik, horrengan askozaz ere indar handiagoa egiten dute. Erabat mutur batean jartzen denik ez dago. Doktrina gizarte baldintzen ondorio direla diotenek ere, pentsamenduak mugimendua bizkortu edo leundu egin dezakela ez dute ukatzen. Pentsamenduari autonomia ematen diotenek ere, ez dute ukatzen autonomia hori gizarte baldintzek mugatzen dutenik. Ez dago ukatzerik beraz, pentsamenduak baduela zerikusirik historiaren mugikortasunean, baina ez dago ukatzerik zenbateraino mugatzen duten gizarte baldintzek. Politologiarentzat, aztergairik interesanteenetakoa, ideiek politikan izan duten eragina aztertzea izan da. Azterketa hori ordea oso zaila da. Hona hemen galdera batzuk zailtasun hori ikusteko. 1789ko erreboluzio frantsesak bete aldu Rousseauren doktrina. Gaur egungo mugimendu komunistan nork du arrazoi bere burua marxismoaren jarraitzaile leial eta zintzotzat dutenen artean. Enbarazu egiten ez dutenak, zeruko argian, 1900 eta 1969an argitaratutako artikulua. Aspaldian eskutu zamarrean zegoena, azkenean argi-argian azaldu da. Sobietarren eta txinatarren etsaiagoa, teoriatik eta marxismoaren interpretaziotik baino urrutirago doala. Txina, garo egunean, baztertua aurkitzen da. Kasik gizartearen laurdena izanik. Oso gutxi dira ezagutzen duten estatuak. Gertaera honek ez du batere laguntzen txinitarren abertzaletasuna biziagoa eta garatzagoa, izan beharrean egokiagoa eta girotuagoa izaten. Esan daiteke kasik ez duela beste mediorik, bere izena gordetzeko giro honetan. Bestaldetik, iragan mendean eta honetan ere bai, gainontzeko estatu boteretsuak. Txinaren ahultasunaz baliatu dira honi lurraldeak kentzeko eta kondizio txarretan akordioak firmarazteko. Nazio eta estatu aprobetxatzaile horien artean aurkitze ziren garai honetakrako errusiarrak. Horregatik, uste dut puntu honetan txinatarrek dutela arrazoi. Muga kontu honetan esan nahi dut, eta txinatarrek esan dut, eta ez Maok. Berdina esango litzateke gauza, Pekinen Mao agintari egon beharrean beste edozein sistema balitz Txinako gobernari. Besterik da, ezarritako gobernarea problema horretaz baliatzea populua beraganatzeko. Baina, ez aldute mete horren beste egiten edozein eratako gobernareek? Sobietarrek Txekoslovakia inbaditu zutenean izan ziren ausart gutxi batzuk, Moskuko enparantza gorrian inbazio horren kontra protesta egin zutenak. Horietatik denak, batez beste gainontzezkoak, presondegian edo deserriratuak aurkitzen dira. Zirkulazioari enbarazu egin omen zioten. Orain berriz, txinatarrekin tiroak izan dituztela eta milak errusiar dira. Bake-bakean Txinako enbaxadaren aurreran protesta egitera doazenak. Hauek nonbait espezialak izan behar dute. Milaka aldiz gehiago izan arren Moskuko karriketan ez diote zirkulazioari enbaxadurik egiten. Nonbait, non gelditzen da mintzaera sozialista hura? Ez alda ordua Sobietar batasuna potentzia bezala ikusteko,
Bada garaia, noski, horixe da bere jokabidea, hori egiteen neurria. Egite horiek sozialistek esan zutenaren kontra doazela, beti izango dira esegetak, testu sakratuak beharren neurrian interpretatuko dituztenak. Jakina da edozein libururi, edozein esani, nahi den guztia esanarazteko modua badagoela esperientziak irakasten duenez. Txekoslovakia, jakinen 1978an argitaratutako artikulua. Gutxitan ikusi izan da zinismo handiagorik, fariseismo nazkanteagorik, politika zitalagorik. Behin eta berriro, indarraren legea agintari, indarra nagusi. Sobietarrek eta bere monagiloek libertatearen usaina aditu ere ez dutela egin nahi demostratu digute. Argi dago, nazioartekotasuna esaten dutenean imperialismoa irakurri behar dela. Kontrarrevoluzioa diotenean benetako errevoluzioa sozialista. Kapitaldunen imperialismoa aitatzen dutenean sobietar imperialismoari itzala egiten diona, adierazi nahi dutela. Abertzaletasuna eta errebisionismoa, horra gure etsaia, zioen Moskuko irratiak, Txekoslovakiako gertaeraz komentatuz. Ezin zitekeen hobeto mintza, imperialista batentzat, gauzarik okerrena eta beldurgarriena horixe baita, mendekoak abertzale bihurtzea. Menderatzailearen abertzalekeria itsuaren aurka, menderatutakoen abertzaletasun jatorra esnatzea. Baina ez hori bakarrik, errebizionismoa ere beldurgarria da imperialistentzat. Menderatzailea denean egia zer den erabakitzen duena. Nola ez da bai izango arriskugarria harentzat menderatuek interpretazio hori zuzena ez izatea gerta daitekela pentsatzen hastea? Gertaera hauek nazioarteko politikarentzat atzerakada izugarria dira. Gerra hotzaren berpiztea baitira. Sobietarrak munduko kontserbadoren aliatu onenak eta seguruenak bihurtu dira. Orain, gauzak ez direla aldatu behar diotenek, arrazoi dutela esango dute eta hauek gauzak aldatu nahi dituzten guztiak komunistak direla izango dute eta sobietarrak. Badakizute nolakoak diren, esango dute irribarrez. Jakina, zapalduak izan diren txekiarrek. Nahi zutena ez zela kapitalismoaren bueltatzea, sozialismoa jator bat, sozialismo libre bat jasotzen baizik, sozialismo esatea ahaztu egingo zaie. Orain, edozein gobernuk nahikoa izango du, oposizioari komunista txartela eraztea, ura erabat desprestikatzeko, eta haren kontra estatu batuarren laguntza guztia izateko, Foster Dullesen garaietan bezala. Izan ere, gerra hotzak horixe esan nahi du batez ere immobilismoa mundua dagoen bezala ustea. Beraz, oraingoz gauzak dauden bezala gelditzea komeni zaienak. Kontserbadoreak dira abantaila handienak jasoko dituztenak. Gainontzekoak egoera honetan zapalduta daudenak izorra daitezela. Lehenago esan dugun bezala, sobietarrak eta bere monagiloak bihurtu dira aurretik ez baziren egia esateko erreakzionario eta kontserbadoreen laguntzailerik onenak.
Borrokari ahaztuak, zeruko argian 1969an argitaratua. Martin Luther King hil zutenean, mundu guzia erreboltatu zen heriotza honengatik. Mota eta iritzi guzietako jende klaseek egin zuten protesta bortzarik ezaren, apostolu honen hiltzeagatik. Gizadiak buruzagi bat galdu zuen. Estatu Batuetako beltzen aitzindari bat. Telebistaren bitartez milioika pertsona izan zen Martin Luther King hiletak ikusi zituena. Mila 1989ko otsailaren 3an, Tanzaniaren hiriburua den Dar es Salamen. Kolonialismoaren zerbitzuko hiltzaileek beste beltz eta kristau buruzagi bat hil zuten, Eduardo Mondlane. Apenas inor ohartu den heriotza honetaz. Ez da hain harritzekoa. Eduardo Mondlane kristaua aukera gogor bat egin beharren aurkitu zen. Zeren herriaren eskatasunarentzat bortxa beste biderik ez zegoela ikusi baitzuen. Bai desberdinak bi heriotzek atera dituzten soinuak eta ondorioak. Bata mundu guztian zabaldua eta errespetatua. Bestea erabat baztertua, apenas entzuna. Lerro batzuk ehunkarietan eta kito. Horrek mundu guztian, isilean, kasik anonimatuan, lanean ari diren militante ezkutu horiek gogorazten dizkit. Europako estatuek badituzte soldadu ezezagunari jasotako monumentu ederrak eta galantak. Munduaren esperantza eta salbazioa bere baitan daramaten militante ahaztu horietaz berriz, ez da nehor gogoratzen. Horiek ez dute izenik. Nola izango dute izena bera alde batera utzi izan behar baldin badute? Nor konturatzen da badirela saloietako elkarrizketatatik borroka egiteagatik, arabiar eta israeldar presondegiak betetzen dituzten palestinarrak, Europako kristau zibilizazioa defenditzen duten Hego Afrikako zurien esplotazioaren kontra borrokan hiltzen diren beltzak, egia esateagatik Siberiako eremuetan preso dauden idazle eta pentsalariak, Sudaneko sasi aurrelari arabiar imperialistatik beren herriaren beregaitasuna erdietsi nahirik borrokan armen bitartez dabiltzen beltzak, eta abar, kritikariek hitz serioak esaten dakiten gizon formal horiek 11 akats aurkitzen dute noski mugimendu horietan. Estrategiarik eza, bortxa, kategoriarik eza, umekeria eta nik baldakit zer. Nik hemen, Eduardo Mondlanen izena aipatzerakoan, militante ahaztu horiek guztiak loriatu nahi nituzke. Eta beldur naiz, egiten diegun utxuneagatik aspertuko ote diren eta beren baitan daramaten gizadiaren esperantza hori itzaliko ote den. Errevoluzio bat izan zen. 50 urte beteak dira, 1917an Errusian boltxebike zirenek errevoluzioa egin zutenez geroztik. Frantziako errevoluzioa geroztik ez da izango bat errevoluzio honen importantzia izatera iritsiko denek. 50 urte pasa dira. Ordura arte, sozialismoa asmo bat zen. Harrezkero, txarra, ona naiz erdizkakoa, errealitate bat da zenbait tokitan. Sozialismoaz mintzatzerakoan, posibilitate eta asmo hutsak ez ezik, errealitate horiek kontuan harturik egin behar da. Errevoluzioak, sovietarrak,
50 urte betetzen dituela eta Sovietarrek nazioarteko batzar nagusi bat egin nahi dute komunista diren partidu guztien artean. Izan ere, mundu guztiko partiduen artean elkartasuna eta batasuna oso urruti aurkitzen dira. Etsaigo biziegiek astintzen dute batasunik ezaren zua. Batzar hori ezin bilduak adierazten du ondoen komunismoaren batasunik eza. Izan ere, eta batez ere, Stalinen garaiez geroztik, Sovietarrek bere burua nazioarteko komunismoaren gidaritzak hartu dute. Partidua komunista bakoitzak askatasuna irabazi duen garaietan. Hori, pentsatu beharrezkoa da. Horrelako garaietan, nazioartekotasunaren eta naziotasunaren arteko dialektika ez da ahaztu behar. Eta hortxe dago koska. Nazioartekotasunak besterik gabe ez du sentidurik. Zer dirua baino nazioartekoagoa? Naziotasunak nazioartekotasuna menperatzen badu, sistema sozialista batean, sozialista izana jarraituko du, baino ez sozialista izanak. Berrogeita hamar urte pasa dira, aurrerapen izugarriak izan dira, baina baita ere estalinismoa. Zenbat gauzatarako libertaterik eza. Estatuaren indartze handiegia, Sovietarren despolinizatzea eta abar. Errusian errevoluzio bat izan eta Sovietar Errepublika Sozialisten batasuna SESB idatzi behar genuke euskaraz. Eta ez URSS. Hori errera delako sortu zen. Gauko Sovietarren batasunari begiraturik uste dut behin ere baino hobeto esan daitekela. Errevoluzio bat izan zen. Benetako errevoluzioa izan zelako eta errevoluzio hori ondo pasatu delako. Behar eta premia handien garaiak pasatu ondoren gizonearen liberazio osotik urruti izatea itzal eta gaitz oso handia da iraultze batentzat. Egia da liberazioa hazia dela eta ez dela kapitalistek usten duten bezalakoa. Baina liberazio hori leunegia oten den edo uste dugu. Batez ere bere burua iraultzaileen paperan eta eginkuzunean ikusten duenentzat. Horregatik, zenbaiten Sovietarrak defendazioan bizi direla dirudi. Politikaren atarian, liburuaren beste pasarte batzuk irakurriko ditugu. Platon eta Aristoteles. Platonen aidekoen artean, politika da eginkizunik jatorrena eta nagusia. Platon bera politikan sartuko da, baina politika konkretutik nekeak, sufrimenduak eta desengainuak besterik ez ditu aterako. Esate baterako, Agos Potomosko derrotatik ozta-ozta ies egingo du. Berezko joeragatik eta familiako giroagatik, aristokraten gobernuaren alde dago, onenen gobernu gogor baten alde dago. Baina izan zen garai hartan Atenasen, 30 tiranoen izeneko gobernua. Bertan, haren osaba Kamides eta haren lehengusu Kristiasek hartzen zuten parte. Gobernuark egin zituen gaiztakeriek eta gehiegikeriek Platon gobernu aristokratikoaren kontra jartzen dute. Atenaskoek gobernu hori irauli zutenean, beste muturrean zegoen gobernabide batera joan ziren, herriaren agintera, demokraziara. Gobernabide hura izan zen Sokratesi bere burua hilarazi ziona, eta Platon Sokratesen jarraitzailerik maitatuena zen.
Politikaren praxi horrek Platonen pentsamenduan garrantzi izugarria izango du. Politika praktikoarekin, bai herriarenarekin, bai aristokratenarekin, erabat desengainatuta geldituko da. Horregatik, politikaren praxia utzirik teoriara joko du. Platonen bizitzan eta obran une importantea da hau. Egia da, geroago bere pentsamendua Sirakusan betetzen saiatuko dela, baina saiakera horiek eta guzti filosofiara joko du. Ez du ia eguneroko politikagintzan sinismenik izango, nolabait esan alizateko estremista bihurtuko da. Edo dena, edo ezerrez esango du bere jokabidearekin. Dena erdietxi nahian dabilenean, gizonengan, herri guztian edo haien artean onenetan sinismena galdurik, behar bezalako gizarte osatu bat filosofo bihurtutako tirano baten bitartez erdietxi nahiko du. Goitik bera filosofoi eta pentsalari izango den tirano batek jaso dezakeen gizartea proposatuko du. Eta hori ezinezkoa dela ikusten baldin badu, ez du ezer jakin nahiko eguneroko borrokez. Bere asmoak ezin bete dituela ikusten duenean pentsamenduan ixten da. Horregatik, pentsamendua politikagintzari ihes egitea bezala agertzen delako, bere bizitzan, bere obra guztian, filosofia eta politika pentsamendua nahastuta egongo dira. Platonen lan guztietan politikaren kezkak nabari dira, zuzenki edo zeharka. Platonek berak dio, filosofia, politika egin nahi ez dutenen edo ezin egin dezaketen jakintsu handien eginkizuna dela. Gure eginkizunerako Platonen bi idazlan dira garrantzitsuenak. Bata, Kristo aurreko 375. urte inguruan finitu zuen. Errepublika izeneko idazlana. Bestetik, heriotzako orduan oraindik bukatu gabe zeukan legeak izenekoa. Lehendabizikoan, bere filosofia sistema gailurreraino ematen du. Baina baita ere, estatu ideal bat proposatzen du, erabat berria. Bigarrenean, Platon zaharrak Kreta islan kolonia bat antolatzeko aitzakiaz, utopia, amets hutsa eta eguneroko errealitaterako balio izan dezaketen lege multzo bat agertzen ditu. Platonek agertzen dituen zenbait ideiak ondorenean indar handia izan dute. Haren joera batzuk sarritan azalduko dira historiaren barruan. Erabateko etiketa bat jartzea zaila da. Izan ere, askotan demokraziaren kontra dagoela badirudi ere, ager daitezke bestearen zenbait esaera demokraziaren aldekoak ere. Zailtasun hori eta guzti, Platonen pentsamendu politikoa definitu beharko bagenu, totalitarioa dela esanez adierazi daiteke haren pentsamendu hori. Zertan finkatzen da totalitarismo hori? Esan dugunez, filosofo honek ezagutu zituen gobernabideek ez zuten ase haren osotasun nahia. Ez ziren gobernabide haiek borobilak, osatuak, Platonen gogorako. Batez ere gogorrenak demokraziaren kontra esan zituen. Berarentzat, demokrazia berritsuen erresuma zen. Sofistek, hots berritsuek, bere berriketarekin, populuaren desira baxuenak ere moralaren mailara jasotzen zituzten. Sofistek, demokrazian benetan agintzen zutenek, ez zuten bere solasa jendea argitzeko erabiltzen. Jendearen grina asetzeko arrazoiak bilatzen, jendearen desiraren atzetik ibiltzeko baizik. Berritsu horiek demagogoak dira. Ez dute populuari egi esateko ausardiarik. Populuaren grinei amen hitz politiekin esaten besterik ez dakite. Horregatik, badirudi sinpatia handiagoa agertzen duela balio gehien dutenen diktadura edo tiraniarentzat. Platonen iritzirako, demokrazia batean populua masa indartsua da,
eta bere legea ezartzen du kopuruagatik, ugaritasunagatik. Horretan finkatzen da, ugaritasunean, demokraziaren indarra. Ez ote litzateke logikoagoa izango dirudi pentsatzen duela filosofo honek, ugaritasunaren indar horren kontra balio handiena, indarrez, jakinduriaz edo izaeraz dutenen indarra eta arrazoiak kontra jartzea? Hori litzateke aristokrazia, honenen gobernua. Eta sofisten demokraziaren euslen moralismo faltsuaren lekuan badirudi nahiago duela aristokraten immoralismo eleganteagoa. Zer esanik ez dago antzeko pentsamenduak gaur bertan aurki daitezkeela oraingotasun izigarria gordetzen dutela. Baina naiz eta sinpatia handiagoa izan, bigarren gobernabide aristokratiko hori ere ez du gogoko. Izan ere, hau bestea bezala empirista da. Gertaeren neurrian, eskarmentuaren mailan, esperientziaren martxan finkatzen da. Eta bere ustean ezin daiteke horretan zientziarik eta benetako jakintzarik finkatu. Batez ere, demokraziaren alderantzian, politika zerbait mugiezinetan sustraituko nahi du. Demokrazia, neurri handi batean, erlatibismoan eta evoluzioan oinarritzen da. Horregatik, behar bada, demokraziari kontra egiteagatik kondenatzen du evoluzioa. Berarentzat, politikaren iturriak zerbait absolutoa izan behar du. Zerbait mugiezinetan, zerbait aldaezinetan bakarrik sustraitu daiteken politika zientzia gisa. Hori, ongia edo egia besterik izan daiteke izan. Eta funtsean, biak gauza bera dira. Platonek evoluzioaren eta erlatibismoaren kontra ez du atzera itzuli nahi. Ez du lehenengoa piztu nahi. Aldakorra eta mugikorra den errealitate politiko hori absolutuaren bitartez finkatu. Horregatik, gobernabide bat biribila, behar bezalakoa den edo ez jakiteko, justizia beste irizpiderik ezin daiteke erabili. Justizia, berarentzat, gizarte jorei aplikatutako egia edo ongia besterik ez da. Justizia hori hartzen baldin badugu irizpidetzat, orduan erabilgarritasunak, interesak edo akordioak ez dute lekurik. Ez da indarrak edo aberastasunak ere. Hartara, Platonek politika justiziatik ateratako zientzia gisa jasotzen du. Hori egitean, gertaeren azterketa alde batera utziz, politika zientzia arautzaile gisa jasotzen du. Joera hori etengabe berrituko da historian. Behin baino gehiagotan entzun izan da, demokrazia gobernabide guztien artean txarretik gutxien duena dela. Platon horren kontra jaikitzen da. Berak nahi duen gizartean ez dago lekurik gaitzarentzat, osasun gabekoentzat. Berak proposatzen duen gizartean ez da okerrik kabitzen. Filosofo honek eboluzioari kontra egiteko historia aztertzen du. Gero ikusiko dugunez, aurre iritziekin aztertzen baldin badu ere. Eta esan daiteke, berarekin jaiotzen dela historia sistematizatzeko lehen saiakera. Eboluzioa geldiarazi ahal izateko, estreina ezagutu egin behar da. Aurretik ere, gobernabideen aldaketek atentzioa eman zieten beste pentsalariei. Baina Platonek aldaketa horien lege orokor bat emango du. Harentzat, eboluzio hori ez da zentrorik gabeko gertaeren jarraipen bat, lege zehatzek zuzendutako eboluzioa baizik. Aristokraziatik, gobernabidetik osatuena eta biribilena. Gainbeheran, gero eta gobernabide okerragoak sortuko dira. Honako hauek, timokrazia, oligarkia, demokrazia eta tirania. Hasieran beraz, aristokrazia da. Gobernabide horretan onenek agintzen dute, baina aldaketak sortzen hasten dira.
gizarteko hirugarren mailakoak, langileak, aberasten direnean. Horiek, bere burua aberatsa aurkitzen dutenean, gehiago eskatzen dute. Horien anbizioa orduan, gudariek erreprimitu behar. Hori egindakoan, gudariek langileen aberastasunak elkarren artean partitzen dituzte. Eta printzipioz, babestu behar dituzten langileak menperatu eta zapaldu. Orduan, aristokrazia gaixoturik, timokrazia izeneko gobernabide bat sortzen da. Gobernabide horretan nahasmendua dago. Aristokrazian, aberastasunen maitasuna filosofia osasuntsuaren apurrekin nahastuta aurkitzen da. Gizon timokratikoaren eragileak ohorea eta anbizioa dira. Platonek timokraziaren adibidetzat Kreta eta Espartako gobernabideak jartzen ditu. Timokrazian, oraindik, agintarien artean ohore egarria aberastasunarena baino handiagoa da. Baina demokraziatik oligarkiara pauso bat besterik ez dago. Horregatik, denboraren poderioz, timokraziak oligarkia bilakatzen dira. Oligarkian, aberatsak agintzen du pobrearen partizipaziorik gabe. Gobernabide horretan, aberastasuna delako agintearen neurria izigarriko desordena sortzen da. Dena da nahasmendu bihurtzen da. Klase guztiak elkarren arteko borrokan sartzen dira. Behekoen, zapaldutakoen errebolta indartsu bihurtzen denean, oligarkia demokrazia bihurtzen da. Gobernabide honetan, populuak du agintea. Gobernabide honetan, libertate zalekeriaren gehiegikeriak gobernutik jakintsuak eta espezializatuak bota egiten ditu. Horrela, demokrazia batean, lege guztiak alferrikakoak izatera iristen dira. Populuaren grina altxatzen baita agintearen nagusi. Gauzak horrela, erreakzio gogor eta sustraikoa sortzen da tiraniaren gobernabidearen bitartez. Tirania bakarraren neurririk gabeko agintea da. Tiranoak aurrean frente egin diezaiokeen ezer ez duenez, tirania eroen gobernubidea da. Gizartearen, zoramenaren erresuma bihurtzen baita. Horrela esplikatzen du Platonek politikaren eboluzioa. Sistematizazio eta evoluzio era honen barruan sartu nahi izan zituen Platonek garai hartan ezagutzen ziren estatu guztiak. Baina hori egitean, garbi azaltzen da, berak egin nahi zuena ez zela errealitatea aztertu. Bere ideien funtzioan interpretatu baizik. Horregatik, berak esaten dituenen artean, egia parte bat bada, baina parte bat bakarrik. Arazo honetan guztian, Platon Protagorasekin borrokan dabilela esan daiteke. Protagorasek fedea zuen aurrerapenean, progresoan eta gainera erlatibismoa defendatzen zuen. Protagorasek, bere filosofiaren muina Heraklitori hartu dio, edo atomistei bestela. Pentsamentu hau darabil. Gauzak geldiunerik gabe dabiltza. Tinkodatzanik ez da izan. Bakar-bakarrik geure zentzumenen mugiarazten dituzten fenomenoak ezagutu ditzazkegu.
Uste horri jarraituz, guzen bagaren hainbat egia daude. Norbera duzu egia bakoitzaren neurri, irudipen guztia dituzu egiazko. Batek egiazkotza daukana, besteari ez daio hala irudituko. Gauza badira eta ez dira une berean, beti baita biltza aldatzen. Gauza bat aurkezten zaigunean, badakigu haren berri. Gauza hori nola aurkezten zaigun. Hor dago berriaren egia edo gezurra. Berea duzue esaera hau. Zer guztien neurria da gizona. Direnena, badirenez gero. Eta ez direnena, ez direnez gero. Hori bai estatzean, elkarrikotasuna erakutsi bidizigun. Esan dugu lehenago Platon empirismoaren kontra altxatzen dela, eta berarentzat empiristak direla bai demokrazia eta baita oligarkia ere. Baina bera, absolutu egarriaren ondorioz, batez ere demokraziak bere baitan dakarren progresoaren ganako fedeari eta erlatibotasun usteari egiten dio. Izan ere, demokrazia erlatibotasunaren erresuma dela esan daiteke. Demokrazia batean, benetakoan, egi bat ez da agintari. Ez dago egia letra laritzkorik. Egia guztiek baitute gabida. Hortik erlatibotasunera pauso bat besterik ez dago. Bestetik, demokrazia optimista dela esan daiteke. Gizonarengan sinisten baitu. Herriak bere burua goberna dezakela, uste baitu. Horregatik sinisten du aurrerapenean, progresuan. Platonek berriz, bere teoria politikoan pesimismoa eta optimismoa nahasten ditu. Platon aurrerapenari buruz, evoluzioari dagokionez pesimista da. Ikusi dugu nola, haren iritzian, gobernabide honetetik gainbeheran gobernabiderik okerrenera iristen den gizartea. Horregatik, Platonek ez du federik progresoan, evoluzioan ez du ezerronik aurkitzerik espero. Bestetik, erlatibotasunaren kontra optimismo idealista bat agertzen du. Aldaketaren ieskortasunaren kontra eta aurrerapenaren erlatibotasunaren kontra aldatu beharrik ez duen egia absolutuan sinesten du. Eta egia absolutu horretan finkatuko da Platonentzat benetako politikaren zientzia. Berak proposatzen duena ez da ez aurreratzea, ez lehengoa berpiztea. Unetik kanpo, denbora unetik eta lekunetik kanpo, dagoen egiaren kontraispilua izango den gizarte bat altxatzea baizik. Platon ordea ez da historiaren interpretazio batean gelditzen, bere politika ideala altxatzeko. Antropologiari ere dei egiten dio. Platonentzat gizona hiru alde ditu, arrazoiarena, pasio onurakorrarena eta grina basuena. Hiru alde horiek, ordea, ez dira neurri berdinan aurkitzen gizon guztietan, proportzio diferentetan baizik. Aipatutako gobernabidetan, azkeneko bi aldeetako bat da, nagusi arrazoiaren agindupean. Horregatik, gobernabide bakoitzari giza izaera berezi bat dagokio. Horregatik, baita ere, behar bezalako gizarte ideala eta behar bezalako gizon idealak egiteara sobera da. Puntu horretan, ordea, Platon bere garaiko pentsalarietatik ez da asko urruntzen. Bere mende guztiak berdintxu pentsatu baizuten. Gobernabide bakoitzari gizon izaera bat dagokiola. Eskuzikinak, anaitasunan 1978an argitaratua. Andaluziako lurralde beroetan soldadutzea egiten ari nintzalarik, halako baten Sartreren Eskuzikinak izeneko liburua irakurri neban. Benetan interesgarria liburu honetan irakurtzen den teatroa. Benetan interesgarria teatro honen gaia. Idazlea beti da beldur bere eskuak zikintzeko. Idazlearentzat, esku zikintzea zera da, txarto idaztea, edo formari buruz itxusi idaztea, edo gaiari buruz ekibokatuta idaztea. Idazleak eta gaur eguneko idazleak batez bere, ez dau eskua zikintzeko beldurrik euki behar. Hobeto esateko, bai, bildurra euki behar dau eskua zikintzeko. Baina ezin leizkio ezelan bere, bildur horren izenean idazteari itxi. Eta zoritxarrean,
hain zoritxarrean gainera, asko eta asko dira hori egiten dabenak. Gatzai da gaur egunean idaztea. Egia galanta da hori. Idazleak bere lanean 1000 trampa aurkitzen dituala nork ukatuko. Gatza dala idazteko era proposena eta egokiena aurkitzea, jakina. Eta zer? Horregaitik idazteari itzi egin behar deutzago? Segaitik? Gure burua aingerutzat daukagulako eta besteak, beste gaizto horrek, kondizio egokiak izten ez deuskuelako? Kontuz eta oso kontuz aitatu behar dira horrelako gauzak. Euskal idazleak gaur egunean izugarrizko respontsabilitatea dauka. Gure idatzietan jenteari, herriari lan egitea eskatzen baldin badutxagu, guk ere lanari itxi egingo alditxagu. Gure adizkide askok politikagintzan sartuta dagozanak, gizarte arazoetan lanean dabiltzanak sarritan jokatzen da beoker. Ez baita lehenagotik bide zuzena aurkitzen. Eta horregaitik baztertu egiten da beuren lana? Ez. Horren erakusbidea sakonagoa da guretzat, sintzeritate guztian egia aitortzen baldin badugu, euren eginkizuna gurea baino askotaz be gatzagoa dalako. Eta behar bada, askotaz be atsegin gitxiago dakarrelako. Ez gaitezan ba umea lez mukertu. Ez da erreza mintzamolde egokia aurkitzea. Irakurle asko zain dagoz, gure idatzietan guk esan gure izan dugune irakurtzeko. Egia da, baina hori ez daitela izan guretzat ez idazteko arrazoia. Eta eskapan moduan ez gaitazela ibili, funtsi bako arazoetaz eta gaietaz idazten. Libertateak batez be arriskua adirazoten dau. Jokabide ona ez hartzeko arriskua. Aukerarik ez badago, ez dago libertaterik. Aukerea egiterakoan barriz, desegoki egiteko arriskua daukagu. Idazleok orduan aukera bat egin behar dugu. Libertatea ahalmen utxean euki eta ez idatzi, eta orduan jakina eskua beti garbi eukiko doguz, edo libertatea jardunean euki. Eta orduan beti kondizio txarretan jardungo dugu, eta eskua zikintzeko arriskuan egongo gara. Politikariaren atarian, liburuaren beste pasarte batzuk irakurriko ditugu, Platon eta Aristoteles. Baina bada arrazoi bat, Platoni estreinak gizartearen arazoa soluzionarazten diona. Berdinak diren bi arrazoiaren artean gizarte idealarena eta gizon idealarena. Lehendabizi, gizartearenara erabaki beharrean aurkituko da. Jakina da, garai hartako estatuak hirian zirela. Horregatik, mintzatzen gara egun Greziako hiri estatuek. Hiri horietan, Platonek gizonak klase maila diferenteetan bakanduta zeudela ikusten zuen. Horregatik, bere hiri ideala 3 gizon motak osatuko dute. 3 klase maila horiek elkarren gandik erabat bere izita egongo dira. Baina elkarren ondoan bizirik, hiri guzia osatu eta biribilduko da. Lehendabiziko klase maila buruzagiek osatuko dute, eta halakoen bertute nagusia jakinduria izango da. Bigarrena, lehenengokoen laguntzaileek eta gudariek osatuko dute, eta halakoen bertute nagusia ausardia izango da. Hirugarren klase maila eskulangilek eta nekazariek jabe edo langile osatutakoa izango da. Halakoek zurtasunaren beharra dute beren grinak leuntzeko. Beste modu batera esateko, klase bakoitzak arimaren alde bat agertzen du, eta hiri guziak arima osoa. Ezin daiteke esan, beraz, gizabanako bakoitzak osotasuna betetzen duenik. Osotasunean, hiriaren osotasunean parte hartzen duela besterik ezin daiteke esan. Hortik, bi interpretazio atera daitezke, edo 3 klase horiek dituen
hiria bakarrik erdiesten ditun osotasuna eta egia. Edo lehendabiziko klase mailak gainontzekoen bertuteak eta almenak ere bere baitan dituela suposatzen baldin bada, erdiesten duen osotasuna hori. Hartara, lehendabiziko hipotesian teoria antiindividualista baten aurrean aurkituko ginateke. Bigarrenean, elitearen teoriaren aurrean. Bukatu dut. Laboratorioko sozialismoa. Sozialismo hitza eta sozialismo doktrina osatu bat ezagutzen ditugunez geroztik, hau da, 19. gizaldiaz geroztik, bi eratako sozialismoak bereiztu izan dira beti. Bata, sozialismo utopikoa, eta bestea, berria, zientifikoa. Zientifikoa behetik gora dabilela esan daiteke, eta utopikoa berriz goitik behera. Sozialismo zientifikoa errealidadean finkatzen da eta errealidadean finkatu eta sustraiturik ateratzen ditu bere doktrina eta egite guztietarako ideiak. Sozialismo honentzat historiak beak erakusten du historiaren sentiduaren barruan dagoen gizarte berri bat etorriko dela, edo ekarriko dela, eta ekartze hori gaurko gizarte justizia gabeko honetan menperatuta eta oinperatuta daudenek bakarrik egin lezaketela. Sozialismo utopikoak ere asko hitz egiten du justiziezaren gainean. Bere sortzaileak asko mintzatzen dira herriaren zorte txarraren gainean, baina lehendabizi egiten dutena, teorian gizarte ideal bat sortzea, buruan ordea eta errealidadean. Gero, ahalegintzen dira gizarte ideal hori errealidadera ekartzen, baina jakina ez dira behin ere horretara iristen. Gizarte gaietan behetik gora ibili beharra baitago, eta ez goitik behera utopikoak ibiltzen diren bezala. Sozialismo zientifikoak badu tradizio bat, badu eskola bat. Horregatik gaur egun zenbat liburu eta aldizkaritan ikasi eta estudiatu litezkeen gauza da. Horregatik, zenbait estudiante eta bere burua pentsalaritzat daduzkanak, liburu horietan sozialismoa zer den ikasi dutela, pentsatzen dutelako, utopikoen antzekoak izatera iristen dira. Zergatik, herriaren gandik aparte bizi direlako. Aski da, 19. gizaldiko soziologo eta ekonomilari handienari irakurtzea. Hori, herriaren gandik aparte sozialismoan pentsatzea, zenbaterainoko bekatu astuna den ikusteko. Pentsalariek ere badute beren zerikusi handia sozialismo jasotze horretan. Batez ere herritik eta proletargotik ateratakoak. Baita besteek ere, burgesiatik ateratakoek, desburgesatzen baldin badira. Ez itxuran, beren baitan baizik. Herriak sozialismorako borroka horretan aurreratu batzuek behar ditu. Aurreratu horiek izango dira bere posibilidadeen kontzientzia herriari emango diotenak. Baina horretarako jakina, kondizio bakarra, herriarekin bizitzea, herriaren pentsamendua finkatzea da. Baina alderdi hauetako zenbait pentsalari eta estudiantek beren arteko asko eztabaidatzen dutelako, liburu asko irakurri dituztelako eta guziez gaizki mintzo direlako, bere burua
sozialista jatortzat daduka. Eta hori sozialista utopikoa izatea baino okerragoa da. Nere adiskide malizioso batek esaten zuen bezala, badira gure hiriburuetan ministro izateko estudiatzen ari direnak. Gerorako prestatzen ari direnak bainan, jakina, nola sar gaur egun eginkizun txikietan eta utikarrietan. Baina zorionez, herriak badaki otsoa arkume tartetik bereizten. Hipotesi bat edo beste hartu, Platonek era berean bateratua eta hierarkizatua den gizartea proposatzen du. Derrigorrezko batasun eta hierarkia horretan dago problema guztia. Platonentzat, bere garaikoentzat bezala, problemarik handiena hirietan aberatzen eta pobreen artean aurkitzen zuten borroka zen. Horregatik, bere aleginak hirien barruan batasuna erdiestera zuzenduko dira. Berak erdietzi nahi duen hiri bateratu horregatik esan daiteke dela Platonen pentsamendu eta asmoa totalitarioa. Berarentzat eskandalurik handiena demokrazietan dago. Horietan individualismoa baita neurria, gizabanakoa bere etikaren jabe baita. Hor ezin daiteke aurkitu, pentsatzen du, ez batasunik, nahaspila baizik, ez absolutuaren izanik, erlatibotasuna baizik. Baina bestalde, usten du gizonak ez direla berdina jaiotzen. Batasun nahia eta dibertsitatearen errealitatea lotu ahal izateko, batasun funtzional bat sortzera behartzen da. Batasun funtzional horrekin batasuna gordetzen da, noski, baina errealitateak agertzen duen dibertsitatea ere gordetzen da. Klase maila bakoitzak batasun horretan funtzio diferentea betetzen duenez. Hartara, hierarkia sendotzen da. Klase bakoitzak bere zeregin zehatza du. Buruzagiak agintzeko jaioak dira. Horiek dira, gainera, mendekoen artean sortzen diren borroka eta eztabaidetan epaile. Horrela, Platonen pentsamendu politikoa eliten teoriarekin lotuta geldituko da historia guztirako. Gizarteak Platonentzat, geroko zenbaitentzat bezala, onenen mendean egon behar du. Onenak jakinduria dutenak dira, filosofoak. Behin eta berriro, 1000 aurpegi diferentekin sortuko da. Aristoteles, Platonen ikaslea izan zen luzaroan. Baina famatua da Aristotelesen esaera. Adiskide Platon, adiskidego egia. Aristoteles, Kristo aurretik, 384-tik 322 bizi izan zen. Hura ere Greziaren gainberan bizi izan zen. Platon baino belaun bat gazteagoa da. Etzen Atenasen jaioa. Mazedoniako erregearen sendagile izatera iritsi zen greziar baten semea zen. 387 arte etzen etorri Atenasera bizi izatera. Urte horretan, hasi zen ikasketak egiten Platonen akademian. Platon 357an hil zenean, Atenasetik irten eta akademiako ikaslagun batekin joan zen. Lagun hori, Atarnioko tiranoa zen. 2 urte pasatuko dituarekin, estatu konkretu bateko bizimodua ikasten. Handik Lesbosera joango da. 353-tik 340 Alejandro Handia izango denaren irakasle izango da. 335ean berriro Atenasea itzuliko da eta han Lizeo izeneko eskola sortuko du.
Badira diferentzia asko Aristotelesen eta Platonen artean. Aristoteles ez dela Platon bezain abstraktua esan daiteke. Beak eta jakintzak askozaz ere gehiago maite ditu. Politikaren jardunek Platon mindu egin zuten, eta ihes egiteko joera hartu zuen politikagintzaren aurrean. Aristotelesek ez du minik hartuko politikaren aldetik. Politikaz idatzi zituenetan, ez da bigarren intentziorik aurkitzen. Beste dozein zientziaz bezala jarduten du. Hori garbi ikusten da politikaz egin zituen bi idatzi nagusienetan, etikan eta erretorikan. Andoaindarra naiz. Gure herria, gure gizonetan eta gertaeretan, herri apala izan da historian zehar. Aita Larramendi eta Odenelek galdu zuen batailak enduz gero, ez da ezer handirik gelditu. Ez dago beraz, xoko herrizalekeriarentzat lekurik, zorionez. Zorionez herri humila, izen handirik gabekoa da gurea. Horregatik maite dut gehiago. Horrexegatik nago fier eta harro nire jaioterriaz. Ezagutzen baitut bertan lanean ari diren euskaltzale militante zar eta gazteak. Eta horregatik gordetzen dut Euskal Herriarengan esperantza. Eguneroko borroka isila, izen handirik gabekoa. Hori da Euskal Herriaren eustailea. Gizon eta gazte horien izenak ez dira geldituko. Seguru asko, Euskal Herriaren historiaren horrietan. Baina horik egingo dute posible. Inork baino gehiago, Euskal Herriak historia izaten segitzea. Borroka honek, Euskal gintzarenak, neke asko eskatzen du. Diruarena, denborarena. Nola ahaztuko ditugu Patxi, Iñaki, Jose Ramon, Juan Martin. Nire herrian, gainera, euskaltzale langileek, zarrak eta gazteak, elkarrekin egiten dute lana. Modu askotara pentsatu arren. Izan ere, demostratua dago, oinarrian, burokrazietatik urruti, buruzagietatik aparte. Batasuna lanak berak sortzen duela. Lanak sortzen du batasun zena, herriak. Euskalgintzan lan egiten duenak noski. Batasuna maite du ekintzan. Erasoaldian, batasun honek bakarrik salba gaitzake. Nork ez du entzun Aristotelesek esan zuela gizona animalia politikoa dela? Gizona gainontzeko animalia guztietatik polis batekoa, hiri batekoa delako bereizten da. Hiriko izateak ematen dio gizonari bere giza izaera. Hiria gizona kaletar egitearen fruitua da. Gizona bere evoluzioaren barruan bizimodo diferentetatik pasatu da. Etapa berre bakoitza aurrerapen bat eta aberastasun bat izan da gizonarentzat. Hasieran familia izan da, gero tribua etorri da, baserria gero, eta azkenik hiria. Gainera, haren ustean hiria konstituzioa da. Konstituzioa sortzen du estatua. Horregatik, estatu bateko konstituzioa aldatzen baldin bada, estatu bera aldatzen ez ote den galdetu behar dela dio. Aristotelesek politika hirian zentratzen du. Garai hartan hiria gainbehera hasia zen. Horregatik, Aristotelesek hiriaren defentsa egiten du. Batetik, estatua edo hiria giza izaeraren forma natural bezala defenditzen ditu filosofiaren mailan. Berezkoa da berarentzat gizona estatu batean bizitzea. Hala, Kristoren aurretiko 4. mendean, politika bizimodu naturalaren esaizela ziotenen kontra azaltzen da. Bestalde, Atenaskotik aparte beste gizarte mota batzuk ezagutu arren, hiri bezala antolatutako gizartearen balioan eta nagusitasunean egiten du indar.
Hala ere, Aristotelesek konstituzio diferenteen errealitatea ezagutzen du. Ohiturak dioenez, 158 konstituzio diferenteren bilduma egin zuen. Baita ere, barbaroen ohiturak eta usantzak aztertu zituen, baina batez ere bildutako konstituzio horiek aztertzen saiatu zen. Bere lanean, Platon baino empirikoago izan zela esan daiteke, baina hala ere, bere lanean bi aldi berezi daitezke. Batetik, gobernabide diferentek nola funtzionatzen duten aztertzen saiatzen da, baina bestetik, estatu idealak nolako izan behar duen aztertzen du. Bere aurrekoak bezala, Aristotelesek 3 konstituzio gisa ezagutzen ditu, segun zeinbat diren gobernariak. Gobernaria bakarra balin bada, gobernabide hori monarkia izenaz ezagutzen da. Gobernariak onenak balin badira, aristokrazia izenaz. Eta gobernariak herrikoak balin badira, timokrazia. Gobernabide hau zergadunen demokrazia dela esan daiteke. Zergak ordaintzen dituztenak bakarrik direlako goberna dezaketenak. Demokrazia mugatu bada. Gobernabide horietako bakoitzak badu bere modu okertua. Monarkiak tirania, aristokraziak oligarkia, timokraziak demokrazia. Konstituzio honetan gobernariek gobernatuen onerako agintzen dute. Hori da gobernabide zuzenen eta okerren arteko aldea. Aristoteles ordea ez da batere kontent gelditzen gobernabideen sistematizazio horrekin. Konturatzen baita, 3 horien artean nahasmendu ugari izan daitezkeela. Baita ere konturatzen da konstituzioa izenez modu batekoa eta izenez bestekoa izatea sarritan gertatzen dela. Horregaitik, gogo hobez ikusten ditu konstituzio nahastuak garbi-garbiak baino. Berarentzat, gobernabiderik onena oligarkiaktik hurbil legokien demokrazia edo alderantziz. Demokraziatik gertu legokien oligarkia izango litzateke. Bere pentsamendu politiko guztia horretara zuzentzen da. Berak nahi duen konstituzioa erdi mailakoen konstituzioa da. Hori, Atenastik atera zuen eskarmentuen finkatzen da. Aristotelesentzat aberatsak berekoikigiak dira. Eta behartsuak estatuarentzat arriskua. Bien artean dauden erdi mailakoak dira egiazki eta zuzen hiria goberna dezaketenak. Klase horrek ez du bere interesean bakarrik gobernatzen. Estatu osoarenean baizik. Horregaitik nahi du oligarkiaren eta demokraziaren abantailak bilduko dituen gobernabide bat. Postura horrek bere moralarekin zerikusi handia du. Bitartian dagoela bertutea uste baitu. Bere konstituzio politikoak aristokrazia eta demokrazia elkartu nahi ditu. Izan ere, Aristotelesek Platonen aderantzian gehiengoaren balioan sinisten du. Baina gehiengoaz uste ona izan arren gidaritza onenen eskuetan utzi behar dela uste du. Aristotelesek proposatzen duen gobernabide horretan, zerga handi xamar bat pagatzen dutenek bakarrik izango lukete parte hartzeko eskubidea. Modu horretan, erdi mailako jendearen gehiengoa izango litzateke agintari. Horretan, Platonengandik erabat apartatzen da, beste muturrera doa. Platonek absolutua nahi zuen. Aristoteles berriz, gobernabide diferenteen artean konponketak egiten saiatzen da. Platonek klase borroka
klase maila bakoitzari zeregin eta funtzio berezi bat emanez konpontzen zuen. Aristoteles askozaz ere apalagoa da. Gobernu onari behartsua aberatsarengatik babestea, aberatsa behartsuaren lapurretatik babestea besterik ez dio eskatzen. Eta erdi mailako klaseari alduen bezain ondo gobernatzea, guztien interesa errespetatuz. Era berean aztertzen ditu gobernu aldaketak, iraulketak eta erreboluzioak. Aldaketa horien zergaitiak 3 eratakoak izan daitezke. 1. Printzipio baten gailegikeria, berdintasunarena edo desberdintasunarena. Beste bat, klase mailen artean gerta daitezkeen aldaketak. Gizartearen oreka aldatuz horrela. Eta 3. Gobernuaren okerrak. Baina berarentzat aldaketa eta erreboluzio horiek ez dira senda ezinak. Bere senda erremedioak beti berdinera doaz. Konponketak egitera, oreka berri bat bilatzera. Aristotelesengatik ezin daiteke espetro estatu idealaren proposamendurik, baina bai estatu horren hurbilketa bat. Gobernabide zehatz bat proposatu beharrean, nahiago du hiri baten funtzionamendu ona ahaldunduko duen baldintzak aztertzea. Gainera, Platonen hiri zuzenaren ordez, berak hiri zoriontsua nahi du. Aztertzen dituen baldintzak neurriarenak direla esan daiteke. Hiriak tamainaz ez handia, ez txikia izan behar. Ez du lurralde gehiagirik izan behar. Hala, errezago defendituko da eta bertakoek elkar ezagutuko dute. Geografiari buruz itsasotik gertu izan behar du eta irteerak onak izan behar ditu. Baina ze lekutan ezarri behar den jakiteko, gobernabidea nolakoa den jakin behar da. Oligarkiak arresi eta defentsa onak behar ditu. Demokrazia zelaiarekin ondo dator. Baina ez ditu behin ere ahazten praktikaren baldintzak eta kondizionamenduak. Badirurik klimaren eta arrazaren kondizionamenduek politika arazoetan izan dezaketen zerikusiaz, ohartu zen lehena izan zela. Arrazaren banaketa egiten du. Iparrekoek askatasuna maite dute, baina ez dute bizkortasunik. Eguzkialdekoak bizkorrak dira, baina gaiztoak. Azkenik 2 mutur horien artean gerreziarrak daude. Horiek une berean askatasunaren maitaileak eta bizkorrak dira. Horiek formalezakete beraz gizarterik osatuena eta onena. Aristotelesen pentsaera politikoaz hau esan dezakegu. Ez duela berri handirik asmatzen. Greziako hiria gainditu azaltzen den momentuan, oraindik ere hiriaren aldaketa azaltzen da. Naiz eta erdi mailako klase ekintzaileren defenditzaile izan, hiri idealen eskualanik eta merkataritza lanetik libre dagoen herritarra jartzen du eredutzat. Berarentzat, benetako lan gizartiarra justiziarenak, armadak edo erlijioarenak dira. Teorian berriz ez du iritzi zehatzik. Gutxi gora bera edozein sistema metitzen du. Tirania gehiegikeria delako eta monarkia egoki ez delako baztertzen ditu bakarrik. Prokuradorek erabili duten gaia, besten artean, lurraren espekulazioak planteatzen duena izan da. Etxe bizitza da gure artean problemarik agerienetakoa eta garratzenetakoa. Ageriena beste ezeri erreferentziarik egin beharrik ez dagoelako. Garratzena berriz, gizonaren premietan janariarekin eta jantziarekin batera hirukote oinarrizkoena osatzen duelako. 11 esamez badira etxabizitzen azkarregi aberastu direnez, lurrekin, terrenoekin ustegabeko negozioak egin dituztenez. Imobiliariek, lurren jabeek eta etxegileek makina bat diru bereganatu dute gizonaren eskubideen nagusietako baten desprezioan. Eta hau ez da demagogia, agerian dagoen zerbait baizik.
Lurraren espekulazioari frenua jartzeko, ea komeni den edo ez lurren salmentarentzat fiskalizazioa. Horixe izan da, puntu honi dagokionez, prokuradoren eztabaiden muina. Gobernuak gortetan proposatu duen legeen bitartez, hobea izango da etxegintzarako lurren jabeak bere horietan etxeak egiten hastea espekulatzea baino. Posible ote da asmori betetzea? Era honetako lege baten bitartez, zuzendu aldaiteke etxe bizitzak planteatuta daukan problema izugarria. Italian, azkeneko hauteskundeen aurretik erdi ezkerreko gobernua osatu zenean, kristau-demokratek eta sozialistek bere programan lurraren espekulazioarekin bukatzeko neurriak jarriko zituztela agindu zuten. Frantzian, Deferrek ezkertiaren izenean lehendakari gai izateko saiaketak egin zituenean, beste horren beste egin zuen. Britainia Handian berriz, Wilsonek oraindik gobernuko etzenean programaren baitan lurraren municipalizazioa sartu zuen. Herrialde horietako esperientziak ez du itxaropenik gehiegirik ematen. Gauza behar bezala aztertu ezkero, kasik ezin daitekeela bestela izan ikusiko da. Izan ere, kapitalismo berriaren barruan, proposamen horiek erreforma errevoluzionario bat bihurtu daitezke. Eta hori ez da posible horretarako estrategia konkretu bat planteatzen ez bada, eta behar bezalako indarrarekin kontatzen ez bada. Hori bai, giroak horrela eskatzen duelako, programa bati, joera bati, ezkertiar itxura eta usaina emateko, komenigarria da horrelako zerbait esatea, gero beteko ez bada ere. Hori da gutxienean Britainia Handian eta Italian gertatutakoa. Bi horietan posible izan da, puntu honi dagokionez gutxienez, hitzen eta egitaten artean dagoen diferentzia neurtzea. Errealitatea. Zeruko argian, 1976 argitaratutako artikulua. Errealismoa politikarien artean modan dagoen hitza da. Politikari gehienek diote utopiak alde batera utzi behar ditugula eta errealitatean finkatu behar ditugula gure ideiak. Gobernuan aurkitzen direnek edo gobernua laster gertu batean iristeko asmoa dutenek behintzat. Errealismo hitzak ordea arrisku handia du eta sentidu batean bakarrik erabiltzen dute hori egitea komeni zaien politikariek. Azter ditzagun bi hitz hauek, errealismoa eta utopia, eta bere zentzu jator eta zehatzean aipa eta zabal ditzagun. Errealismo hitzarekin gure ideiak eta iritziak errealitatearen neurrian jarri behar direla adierazi nahi da. Utopia hitzarekin berriz, errealitatetik urrun dagoen zerbait, ametsa bezalako zerbait. Errealitatearen neurrian jartzeak ez du esan nahi ordea, errealitatearekin bat izatea, eta hor dago koxka. Errealismo hitza hitzetik hortzera erabiltzen dutenak, gehienetan kontserbadoreak izaten dira. Izen eta era berriekin azaldu arren. Jakina denez, politikan kontserbadoreak dira estrukturen aldaketa bat ere nahi ez dutenak. Aldaketa txiki batzuk lehengoak iraundezan bai, baina bestela ez. Hoientzat, errealista izatea, errealitatearekin bat izatea da. Errealitatea bera, beren aldekoa baldin bada behintzat. Horregatik izan behar da kontu errealismo hitza entzutean, ez da hori hitz horren benetako jatortasuna. Errealismoaren eta utopiaren artean, errealitatearen eta ametsaren artean, dialektika bat dago, tentsio bat, ezinegon bat. Estrukturei eutsi, kontserbatu nahi dituztenek errealismoan egingo dute gogor, estrukturak aldatu, eraberritu, berriro jaso nahi dituztenek berriz, ideietan, asmoetan egingo dute gogor. Esanak esan, errealismoa onartu behar dugu, baina arrazionalismo bezala.
Estrukturek berekin daramate gauzatzea, gauza egitea. Gizonaren menpekotik, gizonaren aldaketak errealitatean finkatuta, sustraituta izan behar du. Politikan, erabakiak eta joerak errealitateak eskaintzen dituen datuekin hartu behar dira, baina ez errealitate horiekin bat egiteko edo eta errealitate hori esplikatzeko, errealitate hori aldatzeko baizik. Hori kontuan hartzen ez baldin bada, ezkerkeria sor liteke, ametsutxean finkatutako ezkerkeria. Ideiak eta joerak errealitateko datuetan sustraitzen ez baldin badira, seguru asko berebiziko teoriak eta utopiak jasoko dira, baina hori besterik ez dira izango, utopiak. Eta ez da ahaztu behar ezkerkeria gehienetan ezinaren adierazlerik garbiena dela. Politikan ez errez lezakeenak berebiziko teoriak izango ditu. Nahiko zaila da arrazoi osoan jokatzea puntu garrantzitsu honi dagokionez. Errealistak izan behar dugu, baina klaudikaziorik gabe. Errealitateen aurrean buru makurtzerik gabe. Errealitatea transformatu, aldatu, eraberritu behar dugu, baina errealitatean, ez abstrazioan, ez amets batean. Politikak ez du zentzurik gobernuari ez baldin badagokio. Gobernura begira, gobernatzeko ez baldin bada. Horretan ere ordea, epe luzea, erdiko epea eta epe motza ondo diferentziatzen jakin behar da. Egia da politika agintzera iristeko bideak jartzea dela, baina egia da agintzera iristea besterik gabe ere ez dela politika jatorra, ez dela justiziaren aldeko politika. Garai batean, gizon talde batek, politikari talde batek, pentsa lezake, oraingoz gobernura edo agintera laster gertu batean iristeko saioak, baino interesanteagoa dela horretarako kondizioak prestatzea, antolatzea. Hori egitea ez da idealista eta utopista izatea. Izan liteken gauza realistena izatea baizik. Baina jakina, ez da harritzekoa izango gobernua besterik gabe berehala iritsi nahi dutenek edo gobernu bati eutsi nahi diotenek beste horiei errealistak ez direla esatea. Politika. Zeruko argian 1976an argitaratuta. Gaur egun, hitz hau izan daitekeen prestigiorik gutxienekoa da. Gizon gehienen pentsamenduan, politika hitza eta zikinkeria hitza berdinak dira, esan nahi berdina dute. Jendea despolitizatuta dagoela entzutea ere harritzekoa izaten. Gizarte baten aurrean, estruktura batzuen aurrean, bieratako posturak har daitezke. Onak direla esan eta ezarritako horiek defenditzea, edota gaizki jarriak eta eginak direla esanik, horiek bat-batean desegin nahi izatea. Bi postura hauen artean, beste mila aurkitzen da, bakoitzak bere matizazio diferentearekin. Gizarte bat ondo jasoa dagoela, gizarte horretako estrukturak ondo ezarriak daudela, gehienean gizartea eta estrukturak horrela izateak bakoitzaren interesak defenditzen dituenean esaten da. Zeinbat estatutan ordea, gehienetan esan daitekeela uste dut, estrukturek gutxi batzuen interesak defenditzen dituzte, eta horregatik gizarte horiek, estruktura horiek gutxi batzuentzat daude ondo ezarriak, eta ez bertako gehienentzat. Horregatik sor daiteke borroka. Politikaren eginkizun nagusia guztien ona egitea baldin bada, dudarik ez dago horrela jasotako gizartea eta horrela erabakitako estrukturak gaizki daudela eta berri batzuk jaso behar direla. Horretarako nolabaiteko borroka beharrezkoa da, eta borroka hori da politika. Baina gutxi horiei ez zaie komeni menperaturik daudenek borroka egitea, politika egitea. Hori eginez gero, gizarte berri bat jasoko luketelako.
gutxi horiek politika den guztia desprestigiatzen eta jendeari, menperatuei, politikarako gogo guztiak kentzen saiatzen dira. Horretarako nahiko bide badute Europako zenbait lekutan. Beste artikulu batean idatzi nuenez, egunerokoen eta aldizkarien askatasuna, neurri handi batean, gezurrezkoa da sistema kapitalista batean. Haiek, argitaratzeko beharrezkoa baita kapitalisten laguntza. Kapitalistak ordea gutxienak dira, eta ez haiek komeni gehienen interesak defenditzen dituzten idea berriak eta sistemak zabaltzea. Bakoitzak gizarteari buruz 1000 problema dugu. Problema horiek errealitatean daude, egunero gurekin daramatzagu. Problema horiei behar bezala aurpegi emanez gero, berehala iritsiko ginateke politikaren sorora. Baina dirudienek errealitateko bizitza garratz horren truke, ilusiozko bizimodu bat eskaintzen digute. Zinean, telebistan, aldizkarietan, propagandan erakusten digutin bizimodu berri bat. Gure problemetatik kanpo dagoen bizimodu bat. Eros ezazu halako sukaldea eta zoriontsu izango zara. Hau eta honelako esanak sinesterakoan, ihes egiten diogu gure eguneroko bizitza zailari, eta ilusiozko beste bizitza horretaragoaz gure pentsamenduz. Morfina bezalaze da hori. Politika da gizartea eta estrukturak behar bezala jasotzeko biderik egokiena. Eta gizartea gaizki baldin badago lehenengoa desegin behar da lehenik, berria jasotzeko. Baina hori ez zaie inola ere komeni kontserbadorei, dirudun gutxiei. Horrela dituzten bitarteko guziekin politika desprestigiatu egiten dute, eta politikarako beldurra sartzen saiatzen dira. Paradoxa dirudien arren, politika ez egitea ere politika egitea da. Izan ere, gizarte bat gaizki egina eta jasoa badago eta gauzak bide onera ekartzen saiatzen ez bagara, oraingoa ona dela aitortzen ari gara, eta oraingoak jarrai dezan laguntzen. Oraingoa esan nahi dut mundu guztiko gizarte askorentzat. Baina baita ere aitortu behar dugu politika ez dela konservadoren propaganda eta jokabidegatik bakarrik ondatu, desprestigiatu, ez. Izan da makina bat gizon eta emakume, politika profesio eta bizibide egin duena, eta politika zeharo desprestigiatu duena. Izan da zenbait ezkertiar, botikarioen demagogia hitzetik hortzera erabili duena, baina ezertxo ere egin ez duena. Uste dut gainera badela beste arrazoi psikologiko bat politikari beldur izateko zenbait gizonengan, desengainua. Askok eta askok uste izan dute politika eginez, bakoitzak eskatzen zuen politika eginez, problema guztiak konponduko zirela. Eta jakina, ez da horrelakorik behin ere gertatu. Izan ere, politika, sentidu batean, alienazioa, bestetaratzea izan daiteke. Politikak eta ez guk, gauzak oso-osoan konponduko dituela uste izatean, adierazten dugu gure ahalezina beste zerbaitetara, mito batera pasatzen dugula. Gainera, gehienek politikari eskatzen diote problema guztien erantzuna, eta hori bide okerra da. Politika egiterakoan, guk gerok aurkitu behar ditugu soluzioak. Euskal Jakobinismoa. Jakinen argitaratua 1969an. Nire adiskide Jose Luis Luzindia asko azarratzen da norbait entzuten baldin badu Bizkaitarren artean eta Gipuzkoarren artean, beste edozein Euskaldunen artean bezala diferentziak egiten. Eta arrazoi guztia duela uste dut.
Batasunaren orduan eta batasunik gabe ezin biziko gara. Partikularismoak ez dira bidezkoak. Nolabaiteko euskal jakobinismo baten beharrean aurkitzen gerala uste dut. Nazio bat sortzerakoan edo sendotzerakoan, iraultza bat jaiotzerakoan edo bere oinarria jartzerakoan, jakobinismotik pasatzea premiazkoa izaten da. Euskaldunok ere, Euskal Herri izan nahi badugu, lehendabizi euskaldun izan behar dugu, gero-gerokoak. Gure herriaren batasuna, bere gaintasuna, eta izatea, gainontzeko berezitasunen gainetik jartzen ez baditugu, ez dakit nola ahal izango dugun bizitzen jarraitu. Lehendabizi, iparrekoen eta egokoen, Gipuzkoar, Arabar, Nafar eta Abarren arteko diferentziak ikusi ondorenean, bakarrik, planteatzen balin badugu gure eginkizuna, gure herrigintza ez dugu sekula ura eskuratuko. Jakobinismoaren arriskuak eta batez ere, haren erabilera txarrak ez ditugu ahaztu behar. Dakigunez, erabilera hori zailena, zitalena, beste herriak menderatzeko bitarteko bihurtzen denean izaten da. Zenbait euskaldunek ondo dakite hori. Zenbaitetan, nazioartekotasunarekin bezala jakobinismoak imperialismoren bat edo beste estatzen du. Gure artean horrelako zerbaiten arriskua badela ere ez dago ukatzerik. Gure herriaren batasunaren izenean gerta daiteke norbaitek bestea menderatzea. Inola ere ez dugu ahaztu nahi hori euskal jakobinismoaz mintzatzen garenean. Hala ere, euskal jakobinismo bat, batez ere gure herriaren batasunean sinistea, euskaldun izatea, Gipuzkoar, Bizkaitar edo beste edozein probintzialismo baino lehenago izatea. Jakobinismo honekin batez ere joera bat azaldu naia. Badakit gainontzeko errealitateak ez dagoela baztertzerik. Lapurtarra edo arabarra izan ez dela norbait euskaldun. Baina gure herriaren une larri eta garratz honetan, euskeria dira horiek guztiak. Momentu honetan, bizi edo hil den une honetan, espirituz euskal zentralistak eta jakobinoak behar dugu izan. Iparrekoak, hegoaldekoak, mendebaldekoak eta eguzkialdekoak. Bakoitza bere giro eta zirkustantzietan, baina euskalduntasuna lehendabiziko lekuan jarriz. Gero, arriskua pasatutakoan, garrastasun hori menderatutakoan, eztabaida izango dugu elkarren artean. Jakobinismoa usatuko dugu. Baina gero, orain, hori egiten ez badugu, ez da geroko hori izango. Politikariaren atarian. Liburuaren beste pasarte batzuk irakurriko ditugu. Akinoko San Tomas. Liburuaren parte honen hasieran, pentsalariak bakarka aztertuko ditugula esan dugu. Ez dugula teoria politikoen historia bere etengabetasunean ikusiko. Historia horretan pentsalari handienek politikaz esan dutena ikusi baizik. Hartara politikarien problematikaz hobeto konturatzeko. Hala ere, pentsalariak bakarka eta historiak etenda ikusita ere, ezin bazter daiteke, erabat historiaren jarraipen hori eta pentsalariaren garaiko kondizionamendua. Aurreko kapituluan, Greziako pentsalari nagusiek esan dutena ikusi dugu. Pentsalari horiek gaurkotasunik badute, pentsatzen zituzten zenbait gauza birpentsatu beharrean gaudelako dute. Garai modernetako pentsamendu politikora iritsi aurretik, ezin ahantz ditzakegu erdi aroko pentsalariak. Garai horretan, Europa eratzen ari den garai horretan, politikaren sekularizazioa dago jokoan. Aita Santuak eta Alemaniako enperadoreak bien artean izango dituzten borrokak horixe izango dira
Horixe planteatuko dute politika sakratua ala sekularra izan behar du. Guk kapitulu honetarako beste askoren artean bi hautatu ditugu, San Tomas Akinokoa eta Gilen. Biek bi jarrera diferente ordezkatzen dituzte, bi doktrina diferenteren eusleak dira. Biek diotena, jakinez, politikaren problematikaren alde importanteeneko batean zer eztabaidatzen den ikusiko dugu. San Tomasen filosofiaren muina sintesi orokor bat egin nahian finkatzen da. Jaso nahi duen filosofia sistema horren giltza harmonian dago. San Tomasentzat izadia jainkoagandik gailurretik beraz, BB-ko izakiaganaino jaisten den hierarkia batek osatzen du. Hierarkia horretan, maila bakoitzak bere ongia du, eta maila bakoitzeko izakia bere ongia helduz iristen da osotasunera. Maila zenbat eta goragokoa izan, orduan eta osatuagoa. Goikoa beti behekoaren gain dago, eta hau haren mende. Horregatik ez da izaki baliogabekorik, edozein izatek baitu bere balioa, hots, bere eskubideak eta obligazioak, eta horiek betez guziaren osotasunean parte hartzen du. Laburpen horren muina helburuan dago. Izaki guztiak helburu baten menpe egotean. Estruktura horretan, gizakiak leku berezia du, ez baitu gorputza bakarrik, arima ere baduelako. Eta arima baduelako, esan daiteke jainkoaren kideko dela. Kreatutako izaki guztien artean, gorputza eta arima dituen bakarra da gizona. Gertaera horretan finkatzen dira giza instituzioak eta legeak. Tomismoak gizarteko eta politikako bizimodu ez duen iritzia izadiaren ikuspegi horretan oinarritzen da. Sistema horretan, goi helburuek behekoak menderatu eta gidatu behar dituzte. Goi helburuak dira gainontzekoak gidatu eta zuzendu behar dituztenak. Aristotelesen doktrinari jarraituz, San Tomasek gizartea zerbitzu truke gisa agertzen zuen. Truke hori guztien onera zuzendua egonik. Hala, klase bakoitzak bere funtzio eta zeregin aproposak betetzen ditu, guztien onerako lan eginik. Guztien ongian oinarritutako sistemak buruzagitza bat eskatzen du, arimak gorputza zuzentzen duen bezala. Horregatik, gobernua gizarte guztiaren ordezkaritza besterik ezin daiteke izan. Menpeko apalena bezala, gobernariari bere eskubidea guztien ongiaren zerbitzuan egotetik datorkio. Gobernariaren agintea, giza bizimoduaren onerako jainkoagandik datorkiona, bera buru duen gizartearen zerbitzuan jartzeko da. Helburu morala beraz, gobernuan esentziala da. Gobernuaren zeregina gizarteko klase guztien ekintza, zoriontasunera eta bertutera zuzentzea da. Hori baita gizartean kausitzen den gizonaren helburua. Jakina, helburu hori lurtarra da, eta beste baten mendean dago. Mundu honetako helburuak gainditzen dituen beste baten mendean. Baina helburu zerutiar horiek erdiestea gehiago da apaizen eginkizuna gobernariena baino. Baina tomismoan oso importantea da helburuen arteko jerarkia hori. Lurtarrak ere zerutiarren mende egotea. Gobernu politikoa justifikatzen duen helburu moral horrek, bestalde, agintea legeak mugatua egotea eskatzen du. Legeak mugatua eta zuzendua, aginteak legearen menpean bakarrik baitu balioa. Horregatik, dio gorrotoa tomismoak tiraniari. Herri orok, legaren babesean, aginte okerrari ezezko emateko eskubidea du. Baina errebolta eta irautzarako, bere ekintzen guztien onari kalte gutxiego ekarriko diotela segurtatu behar du. Deuseztatu nahi duen okerrak baino. Errebolta,
berarentzat bekatu astuna da, baina arrazoizko erresistentzia ez da errebolta berarentzat. Horretan Aristotelesi zuzen jarraituz, tirania erabat txartzat ematen du. Baita ere, benetako gobernua tirania ez dela legezkoa dela dio, baina ez dago hain garbi politikaren aldetik legezkotasun hori zertan finkatzen den. Behar bada, hain importantea den arazo hori bere garaian legeak zuen izen handiagatik baztertu zuen. Bere garaiko legea zerbait santu zen. Bere iritzian, legeak berezkoak zuen agintea, eta ez zuen giza jatorririk. Izan ere, giza legea eta jainkorena alden ertxien lotzen saiatu zen. Jarrera hontara, bi arrazoi gizak bultzaten zuten. Batetik, haren joera dena orekan jartzekoa, dena harmonizatzekoa zelako. Baina bestetik, legeak giza erlazioa konpondu baino zerbait gehiago egin behar duela uste zuelako. Berarentzat, giza legea izaki guziak gobernatzen dituen lege jainkozkoaren parte bat besterik ez da. Zerulurrak gobernatzen dituen jainkoaren legearen parte bat. Giza legea jainkoaren arrazoitik dator. Hortik datorkio bere indarra eta bere agintea. Horregatik, legearen kontra gobernatzen duen gobernari bat, etzen batez ere giza instituzioen eta giza izaeraren kontra lanean dabilen bat, jainkoaren mandamentua hausten duen bekatari bat baizik. Santo Tomasentzat, jainkoaren legea errebelazioa da. Lege hori gehiago da graziaren doaina, arrazoiaren bitartez erdietsitako zerbait baino. Baina ez du gehiegi zabaldu nahi arrazoiaren eta fedearen arteko diferentzia. Errebelazioak osatu egiten du arrazoia. Behin ere ez ere ez du. San Tomasen sistema arrazoian eta fedean finkatzen da. Batetik, arrazoiari dagokion legea da. Lege horri naturala deitzen dio. Bestetik, errebelazioaren bitartez erakusten zaigun legea dago. Lege hori jainkoarena da. Denak, kristau ez direnak ere, lotzen dira lege naturalera. Gizon guztiek beraz lege natural bera dute. Lege hori arrazoitik ateratzen delako. Hortik dator, gobernua eta morala kristautasunaren mendean ez egotea. Obeditu beharrak, beraz, ahuldu beharrean sendotu egiten du, gobernu bati obeditzeko ez baita begiratu behar kristaua den edo ez, baizik eta lege naturalaren konformidadean agintzen duen edo ez. Puntu horretan, San Tomasen jarrera oso moderatua da, eta badaiteke Aristotelesen kutsua izatea. Izan ziren bere garaian, erdiaroan, pentsalari estremista asko aita santuaren eskubideak defenditzen zituztenen artean, dena kristautasunaren mendean jarri nahi zutenak. Zuzenki gizonaren gobernurako egindako legea, gizalegea izenaz ezagutu zuen. Gizalege hori bitan banatu zuen, ius gentium eta ius civile, izenekoetan. Gizalege hori, gizakientzat aproposa eta berezia da izaki jakin batzuentzat egina delako. Horregatik, izaki horien mailan eta neurrian bete behar da. Baina gizalege hori ez da lege berri eta diferentea, lege orokorraren egokitzea baizik. Gizona gainontzeko izakietatik arrazoiaren bitartez bereizten denez, arrazoiak egokituko du lege orokor hori gizonaren beharretara. Horregatik, legeak gizon guztientzat du balioa eta indarra, eta gizabanako baten abantailarentzat. Legeak, beraz, aginte orokorra darama bere baitan, ez gizabanako baten nahia. Herri guztiak osatutakoa izan behar du, legegintzaren bidez edo ohitura eta usantzen bitartez. Azkenik, San Tomasen iritzian,
legearen promulgazioa derrigorrezkoa da legearen baliorako. Legea, horrela, guztien onerako zuzendutako adimenaren ordenamentua da, gizartearen buruzagitza duenak egindakoa eta agirian promulgatutakoa. Gizalegea lege naturalen ondorio da. Gizalegeak lege naturala agertu eta zehaztu besterik ez du egiten. Aginteak ez du arrazoizkoa den zerbaiti indarra eman besterik egiten. Bizitzak helburu bat besterik ez du, baina helburu horretarako bide asko. Horregatik, gobernuen legeak aldakorrak dira, baina beren oinarria betikoa. Garai hartan, politika eta eliz arazoetan eztabaida bat zebilen bero-beroen. Ea zeinek zuen nagusitasuna. Gizarte sekularrak ala aita santuak. San Tomasek bigarren gora jotzen du, baina funtsean oso jarrera moderatua hartzen du. Hori, seguru asko, Aristotelesen kutsuagatik. Batzuetan, Elizak gobernari bat ken lezakeela uste zuen. Apaizgoa enperadorearen gainetik zegoela uste zuen, baina ez zuen aginte sekularraren bere gaitasuna gutxitu nahi. Sekularisten eta papisten arteko borroka asko ere garbiago ikusten da Gilen Okangoarengan. Erdi Aroan, agintearen izaera divinoa edo gizatiarra eztabaidatuko da. Borroka horretan bi mutur izango dira. Batzuek dena sakratua izatea nahi dute, beste batzuek berriz aginte sekularraren autonomia defendituko dute. Aita santuaren guzienganako agintearen kontrakorik garbienetakoa eta zorrotzenetakoa Gilen Okangoa da. Frantzisko Tarrasen eta Aita Santuaren kontra pobrezia defenditu zuen. Horregatik, Juan 22. eskumikatu egin zuen. Gertaera hori oso importantea da Okamen obra entenditzeko. Haren problema, horregatik, gobernarien aurrean menpekoek izan behar zituzten eskubideak defenditzea zen. Aita santuaren agintea fede arazoetara mugatzea eta gutxiengo batek bortxari frente egiteko duen eskubidea. Berarentzat, Aita santuaren aginte lurtarra heresia da kristautasunarentzat, eta politikaren aldetik nahasmenduak, borrokak eta iskanbilak besterik ez ditu ekarri Europarentzat. Okamek eta bere adiskideek Juan 22. Heretikoa zela erabaki zuten. Horregatik, bere idatzien puntu nagusia, kristauek Aita santu heretiko baten aurrean duten askatasuna frogatzea izan zen. Problema Eliza Unibertsalaren eta Avignongo Elizaren artean planteatzen da. Okamen problematika hori ulertzeko, ez da bere filosofia ahaztu behar. San Tomas fedearen eta arrazoiaren batasuna egiten saiatu zen. Badu de Gaulek gauzak esateko eta egiteko modu gogor bat, denak azarrerazteko modukoa. Oraingo honetan ere, horixe bera egin du Europako nekazaritzari dagokionez. Edo nekazaritza konpondu, edo Frantzia atzera doa. Naiz eta puntu honetan arrazoirik handienak berak izan, jokatzeko moduarekin eta esateko moduarekin izan zitzaken adiskideak eta lagunak usatu egin ditu. Horregatik, Aita santuaren agintea fede arazoetara mugatzea eta gutxiengo batek bortxari frente egiteko duen eskubidea. Berarentzat,
Badirudi, azkenaldi honetan, Europaren batasuna atzeratzen eta moteltzen doala. Badirudi, Europaren batasun politikoa gero eta zailagoa ikusten dela. Hori dela eta, badira batzuk, hemen etzeok ezer egiterik esan eta alde egiten dutenak. Horretan igartzen da bat, benetako Europar zalea den ala ez. Betikora gatoz. Europa, demokrazia bezala, baliozko edozein gauza bezala, ez da behin egin eta kitxo diren horietakoa, ez. Egunero, behin eta berriro egin behar diren horietakoa da. Badira Europan nazioak, taldeak, jendeak, Europaren batasunarekin bere problema konponduko direla usten dutenak. Hoientzat, Europa benetako problemei ihes egiteko modu bat besterik ez da. Europa pentsamentu bada. Pentsamentua denez gero, lehenen geure burua Europarren onduan jarri behar dugu. Europa izpiritu bada. Geure burua izpiritu horretarako prest jartzen ikasi behar dugu. Baina ez dezaguste izan, Europar guztiak berdinak izan behar dugunik, denek berdin pentsatu behar dugunik. Arrazoi zuen Espainiar pentsalari batek, Ortegak, esan zuenean Eskandinaviatik hasi eta Gibraltarreraino gizon guztiak berdinak izatera iristen zirenean Europa hila zela. Batasunera jo behar dugu, baina gure nortasunaren osaera batera bezala bakarrik. Gainera, Europa gure egin behar bat bada eta ez alferrikako itxaropen bat. Itxaropen bat bezala hartzen baldin badugu, besteek egingo digute Europa, eta zer esan jakin gabe geldituko gara. Guk hemen lan egiten ez baldin badugu, alferrikakoa dugu itxaropena bestengan jartzea. Gainera, guk nahi behar dugun Europak ez du nolanahikoa izan behar. Ez du kapitalisten eta trusta handien Europa izan behar. Ez du ezertarako balio ez duten aintzinako estatu zaharren Europa izan behar. Herrien eta pertsonaren Europa izan behar du. Hori lortzen ez den bitartean, ez dugu bakean egoteko eskubiderik. Ez dugu lanik egin gabe egotiko eskubiderik. Hori guk egin beharrekoa da, ez bestek gure izenean. Hori da gure generazioaren, gure belaunaldiaren zeregina. Eta badakigu, zein zorrotza den historia, bere eginkizuna betetzen ez duten belaunaldientzat. Estrukturak. Bada Donostian jaun bat nitaz mintzatzen denean, estruktura jauna izenarekin ezagutarazten nauena. Nire artikuluetan, nonbait, maizegi azaltzen da hitz hori, eta obsesio izatera iritsi da nire baitan. Ez da hori nire iritzia, hori karikatura besterik ez dela uste dudalako. Eraguzietara, estruktura modan dagoen hitza da, eta gaur egun ez dugu aurkituko gizarteari, politikari edo ekonomiari egindako artikulurik hitz hori ez dakarrenik. Modan dagoen hitza eta ideia da, baina askotan arazoen muina ikusteko ez dugu ideia hori erabili beste erremediorik. Estruktura hitzaren bitartez, batasun edo elkargo baten nazioa, estatua, lantegia, ekonomia eta bar, instituzioak, elkarren arteko erlazioak, pertsonen eta gauzen arteko erlazioak nola antolatuak dauden adierazi nahi dugu. Eta momentu batzuetan ekonomiaren eta politikaren problemak ez dago pentsatzerik, estrukturen funtzioan baizik. Denok dakigu kapitalismo hutsa ez dela errealitatean gertatu. Erabateko konpetentzia
eta lantegietarako askatasun osoa ez da behin ere izan. Hala izan dira kapitalismoaren garai klasikoak. 1929ko krisiaren ondorean, estatuaren interbentzioa gero eta handiagoa izan da. Eta 1995ko guduaz geroztik, zenbait estatu kapitalistatan planifikazioaren printzipioak, planifikazio hau adierazlea besterik ez baldin bada eta ez derrigorrezkoa. Sartzen dira eta neokapitalismoari ematen zaio sortzea. Izan ere, bada, une bat, garai bat, kapitalismoaren barruan sozialismoa edo neokapitalismoa hautatu beharrekoa. Eta hori, aldaketa guztietan gertatzen denez, minik gabe ez da egiten. Kapitalismoa munduko herri nagusiak ez diren estatuetan, merkatuak zabaldu ez diren bitartean, protekzionismo handi batean bizi izan da, eta familiako lantegiak ekonomiarekiko maltusianismoa eta industria guztiaren zahartzea, edo beto esateko, estuegia bihurtu da lehengo estruktura horientzat. Proletariotza, errevoluzioa egiteko prest egon ez den lekuetan, neokapitalismoa moduko estrukturak sortzen saiatu dira agintariak. Lantegiak handitu eta berritu, pribatuen saiaketak nahikoak ez, edo ahulak ziren lekuan, estatuak berak jaso ditu lantegi berriak. Kreditua askozaz ere gehiago kontrolatu da, eta gaizki zihoazen zenbait lantegi nagusitan, estatuak gero eta parte handiago hartzen joan da. Hitz laburretan esateko, galerak sozializatu dira. Ondo doan lantegia, hots nahiko irabazi duten lantegiek, ez dute estatuaren laguntzarik eta interbentziorik eskatu galtzen hasi diren arte. Eta negozio bat, estatu guztirako garrantzi handia duena, gaizki joaten ez den bitartean, ez zaio laguntzarik eskatu estatuari. Neokapitalismoa sartzen duan eran, eta neokapitalismoa ez da itxurazko soluzio bat besterik. Badira zenbait merkatari bat batean borrokalari bihurtzen direnak estatuaren kontra. Bestetik, askotan, erregio aurreratuenak. Ordura arte nazio guztiaren probetsuan izan direnak. Ateratzen hasten dira bere buruzagitasunean, eta frustraziozko mugimenduak sortzen dira. Aipatutako errealitate horiek guztiak estrukturen arazoak dira. Estrukturak kontuan hartu gabe ezin daitezke behar bezala ulertu eta erabil. Egia da estruktura modan dagoen hitza dela eta sentimentu handirik gabe askotan barra erabiltzen dela. Baina nolatan mintzatu gaurko problemez nozio hori gabe? Pompidou Donibane Garazin. Pompidou, Frantziako lehen ministroa, azken astean Donibane Garazin izan da. Eta han hitz hauek esan ditu, Euskal Herriak erabatean bere jatortasuna gorde eta osoan frantsesa izan, hori da Frantziak egin nahi duena Europaren barruan. Hitz horiek irakurtzean, erromatarek zuten esaera hau etorri zait burura. Eskusazio non petita, akusazio manifesta. Eskatzen ez den aitzakia, azaltzen den akusazioa, baina oraingoz utz dezadan hori alde batera. Datorren urtean hauteskundeak dira eta UDR alderdi golistak ez du diputaturik Euskal Herrian. Baina dirudienez, gobernuak atera nahi ditu beste aldeko Euskal Herritik diputatu bat edo bi bere aldekoak. Eta sentitu horretan ikusi behar dugu Pompiduren ibilaldi hori eta entzun hitz horiek. Euskal Herriak bere jatortasunean iraun nahi duela dio Pompiduk. Eta ondo iduritzen zaio,
baina hitz horiek hauteskunde aurrean eginikako asmo demagogiko batzuk besterik ez dira. Ez baita nahikoa asmo onak azaltzea. Beharrezkoa da egia bihurtzea eta hori da Pompiduren kontraesanik handiena. Bestalde, Euskal Herria ez da prefektura bederik ere, Bas-Pirene izeneko departamentuan dago. Paue duelarik hiriburu, Baiona subprefektura besterik ez da. Zer gutxiago Euskal Herriak prefektura aparte bat izatea baino jatortasuna gordetzeko. Euskara hitz egiten duen eskualdeetan irakaskuntza euskaraz ematea, zer gutxiagorik Euskal Herriak irautea nahi baldin badu. Baina gobernuak horretarik ezerez. Urtero gazteek Euskal Herritik alde egin behar dute lan bila. Beste aldeko Euskal Herria Frantziaren ekonomiaren eta aberastasunaren ertzean bizi baita. Gobernuaren soluzioa, bere planifikazioan dioenez Ipar Euskal Herriaren indarrak turismotik etorri behar du. Ez da harritzekoa gobernuak hori uste izatea. Izan ere, Pompidou jaunarentzat Euskal Herriaren jatortasuna folklorikoa da, turistentzat azaltzen den folklore mistifikatua, edota Pierre Lotik azaltzen duen gizarte bukoliko hori. De Gaulek atzerrikaietan egiten duen zenbait gauzarekin ados naiz ni. Baina bere lehen ministroari entzutean, berak amesten duen Europako Frantzian Euskal Herriak duen leku eta sentidu berdina behar duelaukan, erabat erotu dela pentsatzen hasi naiz. Edo bestela, izan daiteken zinismorik handienean erori dela. Pariseko aginduak jarraiturik, Paueko prefetak elkarte golista Euskaldunen batasuna osatu du. Demokraziaren interpretazio interesantea. Pompiduk Euskal Herrira azaldu txipi bat egin du, kreditu batzuk agindu ditu, ondoren behar bada diputatu golista bat Euskalduna izanen da, baina gero gaztek lan bila atzerrira joaten segitu beharko dute. Euskara egunetik egunera galtzen joango da. Frantziako aberastasunaren konparazioan beste aldeko Euskal Herria egunetik egunera pobreago. Baina hori bai, folkloreak jarraituko du turisten usurako. Eta han gelditzen diren Euskaldunak libera txar baten truke beren izaera saltzera behartuak aurkituko dira. Hori da Pompiduk esan nahi zuena. Euskal Herriaren jatortasuna aipatzen zuenean. Ez dut uste ordea, hori esan nahi zuenik, Frantziaren jatortasuna Europaren barruan aipatzen zuenean. Badirudi, Pompiduren pentsamentua hau zela. Emadazu boza eta hitz politak esango dizkitzut, zuk ere baduzu tontoa izateko eskubidea. Konfesionalismoa. Zeruko argian 1976an argitaratua. Konfesionalismoaren problema lehendabizi politikagintzan zebilen zenbait kristaurengan planteatu izan da. Konfesionalismoaren arazo hau kristau politikarien artean sortu baldin bada ere, gaur egun ez da katolikoen artean bakarrik planteatzen. Sozialismoaren aukera egin dugun kristauok, konfesionalismoa ezin onartu badugu, aukera honek guztietarako du balioa. Gure ustea baldin bada, estatuaren eginkizuna ez dela jainkorik baden ala ez erabakitzea, ez da ere ezin onartuko dugu, estatuak jainkorik ez dela erabakitzea. Hori ere konfesionalismoa baita, aldrebes bada ere. Hori ez da estatuaren eginkizuna gure ustetan. Alderdi politikoen mailan beste horren beste.
sozialista izatea, materialista dialektikoa, marxista-leninista izatea baldin bada, erremediorik gabe, konfesionalismo batetik iesean gabiltzanok ezin onar dezakegu konfesionalismo berri hau. Guk sozialismo askotarikoa, pluralista nahi dugu. Egiteetan ados izatetik usteetan ere ados izan behar dugula, ezin onar dezakegun ondorioa da. Honekin ez dugu adierazi nahi sozialdemokrazia dela nahi dugun sozialismoa? Ez. Ulbricht eta Brezhnev ez baldin badira guretzat sozialismoaren adibide, ez da ere ez dira adibide Wilson, Guy Mollet edo Spaak. Baina honek nahiko arrisku badu. Gure artean bada zenbait marxistaren konfesionalismoaren aurka egotetik, antimarxismorik gogorrenean erortzen dena. Bai, aitortzen dute zenbait gauza on ekarri duela marxismoak. Baina hau, nork ukatzen du gaur egun, eskuindarre bere gere aitor dezakete eta. Izan ere, hauek silogismo baten mendean bizi dira, eta denok dakigu zer itxumen dakarren silogismoak. Honela pentsatzen dute gutxi gora bera. Benetako marxistak alderdi komunistakoak dira. Beraz, nola hauek kondenagarriak diren, marxista guztiak kondenagarriak dira. Eta pentsalari eta politikari jator den zenbaitek bere buruari izen hori jartzen baldin badio, ez da benetako marxista, sasi marxista edo erdi marxista baizik. Horretan, antimarxista hauek eta komunista ortodoxoak bat dira iritzietan. Gauzak honela planteatzearekin noski, pentsabidea asko errazten da. Era honetara, marxismoa 19. mendeko pentsamoldea da. Eskolastika bat da. Alderdi komunistatikat, zenbait marxista egiten ari den bere pentsamentuaren eraberritzea bazter daiteke, horiei izena ukatuz, naiz eta beren buruarentzat izen hori eskatu. Are gehiago, alderdien barrutik egiten diren pentsatzeko saiaketa berri oraindik urriegiak ere uka daitezke. Erraza da besteari dogmatikoaren txartela ezartzea, integrismoan askozaz ere atseginago bizi daiteke. Silogismoaren erreinuan ez dago nekerik, zuzentasuna, bide jakina alegia, baitu neurri, ez egia. Marxista ortodoxoei ahaztu egin zaiela bere kasa pentsatzea? Egia. Baina non dago orain ortodoxia? Moskun, Pekinen, Labanan edo Pankoven? Baina badira horrelakoak ez diren marxistak? Eta ortodoxen izenean hauek ezin kondenatuko ditugu. Eta bere buruari jartzen dioten izena ezin ukatuko diegu. Dogmakerian erortzeko arriskua dugun bezalaxe dugu guztiok, gutxi edo gehiago, anti izateko jokaera. Marxista itxiak, burges txikiak besterik ez ditu ikusiko, berarekin ados ez direnengan. Marxismoaren ganako fobia duenak berriz, hauek nonai ikusiko ditu. Eta horien artean, jatorrak direnei izena ukatu egingo die. Desgaraian bizi direla, bekatu guzien errudun direla esango du. Integrismoak uste ez diren aurpegiak hartzen ditu askotan. Ezkutugoan egoteak eta eleganteagoa izateak ez du leunago egiten. Politikaren atarian liburuaren beste pasarte batzuk irakurriko ditugu. Maquiavelo. Nork ez du Maquiaveloren izena entzun. Nork ez du, norbait bizkorra eta maltzurra dela adierazteko, Maquiaveloren izena erabili. Maquiavelok idatzi zuen Printzea izango da politika liburuetan entzunenetakoa. Beste zenbait pentsalarirekin gertatzen den bezala, ez dira errespetatu izan,
Makiavelok esandakoak. Aldatu eta gezurtatu egin dira neurri handi batean. Era guztietara, Makiavelok garai modernoaren hasieran pausu importantea ematen du pentsamendu politikoan. Estatua sekulartzen du. Estatuari bere gaintasuna ematen dio. Estatua gainontzeko errealitate edo sasi errealitateetatik askatzen du. Florentzian jaio zen 1469 eta 1527 arte bizi izan zen. Familia burgez aberats batekoa zen. Florentziako politikan eta administrazioan parte hartu zuen. Politikagintzaren zehaztasunak eta estatu baten administrazioaren errealitateak ederki ezagutzen zituen, beraz. Liburu bat baino gehiago du idatzia, baina gerorako gelditu dena, izenik handiena eman diona, Printzea izenekoa da. Medicis etxeko bati eskainia. Makiaveloren idazlanen iturriak bi oinarri ditu. Bere politikagintzak erakutsi ziona eta lehengo liburuen irakurketan aztertu zuena. Horregatik, Makiavelok esan zituenak behar bezala ulertu ahal izateko, bere garaian izan zituen kezkak kontuan hartu izan behar ditugu. Printzea ez da politikaren filosofia egiten duen liburu bat. Makiavelok ez du jakin nahi zein den gobernabiderik onena, zein legezko, zer den agintea edo estatua, baizik eta nola altxatu ordena Italian, nola jaso estauto iraunkor eta boteretsua. Ez dugu behin ere ahaztu behar pentsalari honek esandakoak, aztertzekoaren italiar abertzale zutzua zela eta ezin eraman zuela Italiaren anarkia eta zatiketa. Monarkia gogoko saio, baina ez du posible ikusten Italian. Frantziako eta Espainiako erreinuen inbidia du, naiz eta haien feudalismo kutsua gustokoa ez izan. Baina zatitua, Elizaren lurraldeak erdibitua, atzerriko gudariak bertan dituela, Italiak problema askozaz ere zailagoa duela uste du. Problema hori konpontzeko nahi du printze bat. Printzeak gizon abila eta boteretsua izan beharko du. Printzeak bi eratako ahala beharko du, boterea indarran aldetik eta habilidadea jakinduriaren aldetik. Ahal duen neurrian, instituzioak ez aldatzeko kontua izango du eta eraberean, populuaren gogoko ez diren neurriak bere menpeko laguntzailei arrazirako dizkie. Bere laguntzaileak kontu handienaz hautatuko ditu eta horiei bere agintariaren izpirik ere ez uzten saiatuko da. Bere aginte boteretsua bitarteko guziez zabaltzen saiatuko da. Heriotzaz derrigorrezkoa baldin bada. Hobe da beldurra sortzea, maitasuna eskuratzea baino. Baina printzeak bere izen ona zaindu behar du. Izan ere, berarentzat botererik handiena populua bere alde izatea da. Hala, Makiavelok herri iritziaren ahala ezagutzen du, baino badaki iritzi hori aldakorra dela eta manea daitekela eta engainatzea ere erreza dela.
Horregatik printzeak nahitaezkoa du hipokrizia. Makiabeloren politika habilidadearen eta bortxaren nahasketa bada. Berarentzat balio duen gauza bakarra ondorioa da, emaitza. Printzeak bizirik jarraitzea eta agintea gordetzea erdiesten badu, horretarako erabili dituen bide guztiak onak izango dira. Erregela bera erabiltzen du atzerrikoekin izan behar diren harremanak neurtzeko. Akordio batek printzearen interesekin egokitzen baldin bada bakarrik izango du balioa. Ez du okasiorik galdu behar bere agintea salbatzeko. Printzeak, handikiek eta populuak gobernatu behar dute hiria. Ia ez ditu aztertzen herritarren eskubideak, baina bain nahikoa Zesar kondenatzeko. Berak maite duen Erroma errepublikarra da. Makiabelorekin ere Aristotelesekin gertatutakoa berritzen da. Florentzia hiri estatua zen, baina estatu klase hori gainberan hasia zen Makiabeloren garaian. Baina ez dut hori kontuan izango, eta bere garaiko Italia lehen zuen errepublika modernoan pentsatu beharrean lehen gora itzuliko da, antzinako erromatarren errepublikara. Makiabelok estatua eta politika positiboki aztertu nahi dituela dio, baina alde horretatik haren azterketa mugatua da, antizesarista bezala azaltzen delako. Ez du aztertzen erromatarren inperioa, eta monarkiaz duen teoria ere italiarregia da. Hala ere, haren obrak badu batasun bat asmatutakoetan eta huts egindakoetan ere. Okerren artean, ekonomiaren errealitatea ahaztea dago. Gizarte arazoen muina ere batzuetan ahaztu egiten duela dirudi. Printzea edo gobernari errepublikarra izan, badirudi, politikagintza zuzentzen duena ez dela nahimenen, grinen eta adimen individualen jokoa besterik. Ikusmolde hori, filosofia fatalista batetik datorkio. Honela dio, gizonek zoriari lagundu liezaiokete, eta zoriaz balia daitezke, baina ezin daitezke haren kontra jarri. Ez du esaten gizona historian erabat almenik gabea denik, baina bere obra osoari pesimismo astuna dario. Zer da gobernu bat? Menpekoi usteko bitarteko bat besterik? Estatuaren ideia bere pentsamenduaren muina baldin bada ere, ez zuen estatuaren teoria bat osatu. Estatua datu bat da berarentzat. Ez du datu hori filosofiaren bitartez justifikatzen ibili nahi. Ezta ere, ez du hiritarrak estatuen gana duen menpekotasuna justifikatzeko beharrik. Estatuak, printzearenak edo errepublikarrak, gizabanakoa, ongia edo gaitza kontutan izan gabe bortxatzen du. Horregatik, politika arte positiboa da, kontsiderazio moralak baztertzen baititu. Astera, politikaren sekularizazioa azken fineraino heltzen dela esan daiteke. Apaitzen agintea mespretxatzen du, eta Aita Santuaren aginte lurtarra kondenatzen du. Aurreko zenbait pentsalarik egin zuten bezala. Baina ez da horretan gelditzen, askozaz ere urrutiago doa. Ez da estatu laikotu batean gelditzen. Erlijioa aginte politikoaren tresna bezala ikusten du. Erlijioa politikaren mendean egon behar duela dio. Ez iezaiozue behin ere erlijioari borrokarik egin. Ez da ere jainkoarekin zerikusia duen edozein gauzari, horiek guztiek ahala handia baituten mokoleen artean. Erlijioak, bere iritzean, estatu bate behar dituen indarrak ahuldu egiten ditu, eta jendea ekintzara baino areago apaltasunera eta etxipenera bultzatzen du. Estatuaren laudoriotik eta sekularizaziotik ondorio asko ateratzen du. Imperioaren eta unibertsalismo kristaua gogorarazi dezaken edozeren kontrako etsaigoa, jatorri feudala duen aristokraziaren ganako mesfidantza, estatuen arteko kontzepzio realista, estatuak izaeraz zabaltzeko eta edatzeko joera du. Ez dago nazioarteko zuzenbide edo moralik. Boterea da nagusi. Ez harritzekoa beraz, estatu baten antolamendu militararen garrantzia. Makiabelok italiar estatuen ahuldadeagatik sufritzen du. Ahuldade hori armada nazional bat ez izatean finkatzen dela uste du.
Soldadutza da herritarrak estatuari egin diezaioken zerbitzurik baliotsuena. Bere garaiko pentsalari eta idazle gehienek zinismoa salatu zioten. Geroztik ere, salaketa horrek jarraitu du. Baina Machiavellok praktikatzen zuena eta isilean pentsatzen zena agerian jarri besterik ez zuen egin. Bere obran, inportantzia handiena duena positibismoa da. Egun modan dagoen hitzaz esan da, politika desmitifikatu egin zuela esango genuke. Edozein metafisika eta edozein erlijiotatik askatu zuen politikaren zientzia. Politikari eman zion positibotasun hori pauso izigarria izan zen politikaren zientziaren eboluzioan. Politikaren atarian, Montesquieu. Montesquieu Bordeleko parlamentuko lehendakaria izan zen, 1689an jaioa, 1755 arte bizi izan zen, Bredeko jauna zen, liburu asko idatzi zituen. Ezagunena eta politikaren zientziarentzat importanteena legeen espirituaz izenburukoa da. Montesquieu bere liburu guztietan gizon zoriontsu bat bezala azaltzea gustatzen zaio. Zoriontsua, baketsua, apala, orekatua, jakinduria besterik ez duena bezala azaltzea gustatzen zaio. Baina, zorionez, noizean behin deskuidatu egiten da. Honela dio, esate baterako, nekazariak gogoko ditut. Ez baitira nahikoa bizkor oker pentsatzeko. Herri konkretu bateko lege jakin bat nola esplika daiteke? Galdera horri Montesquieuek legeen espirituaren bitartez erantzun nahi dio. Horretarako, metoda propos bat erabiltzen du. Estreina, dibertsitatea gustatzen zaiola esan behar. Adimenaren lehen eginkizuna berarentzat diferentzia hartzea da, liberal gehienak bezala. Montesquieu dibertsitateen maitalea da. Batasuna libertatearen etxaitza dauka. Dibertsitatearekin erlatibismoa maite du. Legeak errealitate diferentekin erlazionatzea gustatzen zaio. Ohiturekin, gobernabideekin, erlijioarekin, merkataritzarekin eta bar. Legeetan zerikusia izan dezaketen gauza guztiak aztertu nahi ditu. Legeen erlazioak aztertzen baldin baditu ere, gauza bakoitzak bere izaera duela uste du. Liburu horren lehen partearen lehen kapitulua honela hasten da. Les lois, dans la signification la plus étendue, sont les rapports nécessaires qui dérivent de la nature des choix et dans ces champs. Tous les êtres ont des lois. Legeak bere esangura zabalduenean gauzen izaeratik deribatzen diren beharrezko erlazioak dira. Eta zentzu horretan izaki guztiek dute bere legea. Erlazio horiek beharrezkoak dira, baina ez dira nahikoa. Legeek bere legeak dituzte, baina konplikatuak dira eta ez dira nahiko herri baten egoera esplikatzeko. Historia ez da itxua, arrazoiaren barruan dago, eta gizonek egin dezaketen zerbait da. Horregatik, Montesquieuk fatalismoa edo providentzialismoa ez du onartzen, ukatu egiten ditu. Baina ez da hortik empirismo itxu bat segitzen. Empirismo edo pragmatismo hutsarentzat badu muga bat, giza arrazoia. Legeak arrazoia gorputz eginda behar lukeela dio. Baina legea legegileek egiten dute, eta haiek askotan ez dute bere zeregina behar bezala betetzen. Legearen nagusitasuna goratzen du batetik, baina bestetik legegileen ahuldadea zohartzen da. Horregatik, gizonaren ahuldadeek bere lekua dute. Esandako guztiagatik, Montesquieu soziologiaren fundatzailetako badela esateak ez gaitu harrituko. Gobernuen teoria da bere teoriarik ezagutuena, aginteen banaketarekin batera. 3 gobernabide izan daitezke, errepublikarra, monarkikoa eta despotikoa. Gobernabide errepublikarrean, herri guztiak edo parte batek aginte osoa du. Horregatik, bi errepublika gisa diferente aurki ditzakegu, demokrata eta aristokratikoa.
Lehendabizikoan, herri guztiak du agintea. Gobernabide horretan, herritar bertutea da gobernuaren eragilea. Herritar bertuteak interes generala bakoitzaren interesaren gainetik jarri behar dela dio. Montesquiuk, errepublika eta demokrazia hitzen artean bereizketa garbirik ez du egiten. Errepublika demokratak hiri txikietan bakarrik izan dezake balioa. Populu guztia herrien parantzan bil daitekeen horietan. Lege zaharreko errepublika dela esan daiteke. Errepublika aristokratikoan agintea pertsona bakan batzuen eskuetan dago. Errepublika horietan premiazkoena klase desberdintasunean moderazioa izatea da. Zenbat eta gehiago izan aginterako eskubidea dutenak, orduan eta hobeagoa izango da gobernabide hau. Demokraziara hurbilduz gero, jatortu eta hobea izango da. Demokraziara hurbilduz gero, jatortu. Monarkiara hurbilduz gero, berriz txartu. Monarkia pertsona bakar baten agintea da, baina ezin daiteke despotismoarekin nahastu. Bada gobernabide honetan zerbait despotismotik bereizten eta diferentziatzen duena. Monarkian badira bitarteko aginteak. Monarkiak baditu, beraz, bitartekotasuna betetzen duten gobernabideak agintearen kanalak. Egia esateko Montesquiuk bere garaiko monarkian baino areago erdiareko monarkia feudalean pentsatzen du. Azkenik, gobernu despotikoa dago. Gobernabide hau Montesquiuk erabat kondenatzen duena. Despotismoa bakarrenaren agintea da, baina monarkiaren alderantziz, legerik eta bitarteko aginterik gabekoa. Agintari bakar horren kapritxoa da lege bakarra, horrela gobernatuko estatuan. Despotak beldurraren bitartez bakarrik agindu dezake. Gauzak ez dira hain sinpleak. Zeruko argian 1976an argitaratua. Zenbat aldiz entzun ditugun hitz horiek, eta egia da. Baina hitz horien izenean posturak hartzea, joera bat ala bestea hartzea galarazi nahi digute. Bestaldetik, esan daiteke, hori dela teknokraten arrazoirik handiena. Gizonen gorabehera guziak, gizonengandik kendu eta makinetara pasatzeko. Gauzak konplikatuak omen dira eta. Ez omen da hain erraza nor den ona eta nor den gaiztoa esatea. Ez omen gaude behar bezala ikasita eta. Letania luze bat jar dezaket. Eta horiek denak, postura bat ez dezadanar, ez dezagun har edozein auzitan. Bere burua libre nahi duenak arriskuzko bizitza bat aukeratzen du. Libertadea aukeratzea ahalmena da, eta aukera egiteak beti darama berekin okera aukeratzeko arriskua. Arrisku honi beldurrik ez diotenek bakarrik lezakete beren burua libre. Baina arrisku horren izenean, baten batzuek euskaltzaleen artean pentsatzeko, jokatzeko eskubideak kendu nahi digute. Badira gure artean, gizonak osortasunera iritsi direla uste dutenak, eta guri goitik behera begiratzen digutenak. Gure pentsamendu eta joeren gainean umekeriak esaten dutenak. Ortodoxia hilbedi. Zeruko argian 1978an argitaratua. Zorionean dira nonaiko eta nolanaiko ortodoxoak. Sovietarren agresio nazkantea ezagutu bezain laster esan diote buruari. Hau du gurea. Azken bolada honetan bere eginkizuna konplikatzen ari zitzaien ortodoxo guztiei. Badakizu. Komunisten aldetik ez ziren denak berdinak. Era diferenteetakoak ziren. Ordu arte zintzotasunean, ortodoxia bakarrean bizi zen komunistari mundua konplikatzen hasi zitzaion. Bere buruarekin eta ez besteak esanarekin pentsatzen hasi beharrean aurkitu zen. Orain, burua uste hauek mendebaldeko alderdi komunistei gutxitu beharrean ugaritu eta sendotu baldin bazaizki ere, Sobietar Batasuneko eta bere monagiloen erresumetako gobernari
eta aitzinariei gauzak erraztu egin zaizkie ideologiaren aldetik. Badirudi Ulbricht, Brezhnev eta gainontzekoek pentsatzen dutela. Bazen ordua galdutako ohitura honetara bultzatzeko. Galdutako garai jatorrak, Stalinenak alegia. Kontserbadoreak berriz zer esanik ez. Hauentzat, gaurkoz bere aliaturik onena Brezhnev da. Arnasa galtzen hasi samartuak zeudenean. Hara nola hurbildu zaien Sobietar Batasuna beren joera sendotzeko. Beren negar fariseoen azpian zenbateraino ez ote dira poztu. Gauzak ez dira insinpleak, gauzak hemendik hartutik. Ekletismo batera iritsi dira batzuk, eta postura hartzeko beldurra dutelako, libre izateko, ausartak ez direlako, esan digute. Zuen gauzak simplifikatzen dituzuen, ez dituzue gauzak behar bezala neurtzen, ez duzue gauzen komplikazioa ikusi nahi. Baina denok dakigu hitz horien atzetik zer dagoen, etxipena, resignazioa, beldurra, egiari, edertasunari, justiziari, ateari, beldurra. Segi dezatela jende horiek era horretarako kontsejuak, barka aholkoak esan behar nuen. Beren zintzotasutean, beren gaitasun horretan. Segi dezatela guri goitik bera begiratzen, gure umerekin barre egiten. Jakin dezatela ordea ez aigula axolgarik. Gu gizonengan sinesten baitugu, eta guretzak importanteena gizonaren alde borroka egitea da. Irabaztea edo ez ere oso importanteena da, baina borroka adinakoa ez. Bai baliteke aspaldi eta luzaro batean bukaerarik gabekoa izatea. Burua galderaz beteta dugu, eta galdera hori geuro bakarrik aurkitu beharko diogu erantzuna. Beste horiek ez baituzte ezer esaten. Laboratorioko sozialismoa, Zeruko Argian 1976an argitaratuta. Sozialismo hitza eta sozialismo doktrina osatu bat ezagutzen ditugunez geroztik, hau da, 19. gizaldiaz geroztik, bi eratako sozialismoak bereiztu izan dira beti. Bata, sozialismo utopikoa, eta bestea berria, zientifikoa. Zientifikoa beti gora dabilela esan daiteke, eta utopikoa berriz goitik bera. Sozialismo zientifikoa errealidadean finkatzen da, eta errealidadean finkatu eta sustraiturik ateratzen ditu bere doktrina eta egite guztietarako ideiak. Sozialismo honentzat, historiak berak erakusten du, historiaren sentiduaren barruan dagoen gizarte berri bat etorriko dela edo ekarriko dela, eta ekartze hori gaurko gizarte justiziagabeko honetan menperatuta eta oinperatuta daudenek bakarrik egin lezaketela. Sozialismo utopikoak ere asko hitz egiten du justizi ezaren gainean. Bere sortzaileak asko mintzatzen dira herriaren zorte txarraren gainean. Baina lehendabizi egiten dutena teorian gizarte ideal bat sortzea, buruan ordea eta ez errealidadean. Gero ahalegintzen dira gizarte ideal hori errealidadera ekartzen, baina jakina, ez dira behin ere horretara iristen. Gizarte gaietan beti gora ibili beharra baitago, eta ez goiti bera utopikoak ibiltzen diren bezala. Sozialismo zientifikoak badu tradizio bat, badu eskola bat. Horregatik, gaur egun, zenbat liburu eta aldizkaritan ikasi eta estudiatu litekeen gauza da. Horregatik, zenbait estudiante eta bere burua pentsalaritzat dauzkadanak liburu hoietan sozialismoa zer den ikasi dutela pentsatzen dutelako utopikoen antzekoak izatera iristen dira. Zergaitik? Herriarengandik aparte bizi direlako. Aski da 19. gizaldiko soziologo eta ekonomilari handienari irakurtzea. Hori, herriarengandik aparte, sozialismoan pentsatzea zenbaterainoko pekatu astuna den ikusteko. Pentsalariek ere badute beren zerikusia handia
sozialismo jasotze horretan, batez ere herritik eta proletargotik ateratakoak. Baita besteek ere burgesiatik ateratakoek desburgesatzen baldin badira. Ez itxuran, beren baitan baizik. Herriak sozialismorako borroka horretan aurreratu batzuek behar ditu. Aurreratu horiek izango dira bere posibilitateen kontzientzia herriari emango diotenak. Baina horretarako, jakina, kondizio bakarra, herriarekin bizitzea, herriaren pentsamendua finkatzea da. Baina alderdi hauetako zenbait pentsalari eta estudiantek bere artean asko eztabaidatzen dutelako, liburu asko irakurri dituztelako, eta guziez gaizki mintzo direlako, bere burua sozialista jatortzat dauka. Eta hori, sozialista utopikoa izatea baino okerragoa da. Nere adiskide malizioso batek esaten zuen bezala, badira gure hiriburuetan ministro izateko estudiatzen ari direnak. Gerorako prestatzen ari direnak baina, jakina nola sar gaur egun eginkizun txikietan eta utikarrietan. Baina zorionez, herriak badaki otsoa arkume tartetik bereizten. Politikaren atarian liburuan, Montesquieu buruz idatzitako testuaren beste pasarte batzuen irakurketarekin jarraituko dugu. Montesquiek egiten duen gobernabideen sistematizazio hau ez da batere konkretua. Ez du esate baterako bere garaiko Ingalaterrako monarkia kontuan hartzen, gainontzeko monarkiak ahazten dituen bezala. Montesquieurentzat instituzioek gobernamenduek baino inportantzia handiagoa dute, eta ohitxurek berriz instituzioek baino handiagoa. Bere teoria politikoaren muina kontrapisuaren teorian sustraitzen da. Bere ahalegin guztia aginteari mugak jartzea da. Despotismoa da erabat kondenatzen duen gobernabide bakarra. Legerik gabeko bakar baten agintea da inola ere onarrezin dezakeen gobernabidea. Hori gerta ez dadin, eta aginte guztiak nahi ez da ere despotismora abiatzen direla dirudienez, joera horri kontra egiteko kontrapisu batzuk aurkitu nahi ditu. Horretarako sortu zuen aginteen arteko banaketa, bitarteko agintarien beharra eta abar. Bide horien bitartez, despotismoari hautsi ezinezko mugak jarri dizkiola uste dut. Ikus ditzagun kontrapisu horiek. Montesquieuri izen handiena eman dion teoria eta erregela hiru aginten bereizketa eta separazioarena da. Gizarte batean, hiru aginte mota izango lirateke. Legegilea, exekutiboa eta judiziala. Edozein agintek, hiru funtzio horiek, hiru salo horiek izango lituzke. Legegileen zeregina, legeak prestatzea eta erabakitzea, exekutiboarena legeak betearaztea, judizialarena ondo beteak diren edo ez erabakitzea. Hiru funtzio horiek pertsona bakar baten eskuetan baldin badaude, despotismoa da agintari. Estatu batean legeak egiten dituena, legeak betearazten dituena, eta legeak behar bezala bete diren edo ez erabakitzen duena, pertsona bera baldin bada, gobernu hori despotikoa da. Tiraniaren aurrean aurkitzen gara. Behar bada, teoria hori Montesquieuren obran ez dago hain fermuki esana. Ez baitzuen separazio zehatza eskatzen. Montesquieuk nahi duena, batez ere, aginteen arteko oreka da.
Baina aginteena baino gehiago, klase sozialena esan beharko litzateke. Erregearen, aristokraziaren eta populuaren arteko oreka bilatu nahi baitu. Berak maite duen gobernabidea, hiru parte horiek ederki elkartuko dituena da. Elkartu bai, baina bakoitzak bere zeregin zehatzak gizartean gordez. Inork aginte gehiago ez eskuratzeko mintzatzen da hiru aginteen separazioaz. Horregatik mintzatzen da gizarteko talde eta antolamenduez ere. Bitartekoak, hots, agintari nagusiaren eta menpekoen artekoak. Zentzu horretan, parlamentuak eta handikiak gogor defenditzen ditu. Montesquieu Bordeleko parlamentuko lehendakaria zen. Parlamentarien eta handikien eskubide eta privilegioen aldezle gogorra da. Askotan, gainera, biak nahasten ditu, eta badirudi ez duela bereizketa handirik egiten. Montesquieu zalduna zen, eta zaldun fierra gainera. Berarentzat nobelezia da libertatearen bermenik onena. Honela dio, erregerik gabe ez dago nobleziarik, nobleziarik gabe ez dago erregerik, baina bai despota bat. Teoria politikoaren evoluzioan, Montesquieu sistema ingelesaren defenditzailerik beroena bezala izan da ezagutua. Ingalaterrako monarkia jarri izan balu bezala eredutzat. Haren obrak aurre iritzirik gabe irakurriz gero, ordea, garbi agertzen da Montesquieuren espiritua gehiago sustraitzen dela monarkia frantsesaren lege zaharrean. Izan ere, Montesquieuren obra guzia ekiboko batean indartuko da eta, egia esateko, egileak berak astinduko du ekiboko hori, gauzak erdizka esanez, bere desirak eta benetako gogoa ezkutatuz. Horregatik, ondorengo zenbaitek, liberal batzuek batez ere, naiz egia osoa ez izan, bere pentsamendua eredutzat hartu dute. Aginte absolutuaren beldurrez, baita ere, kontrapisu bat bezala, zentralismoaren kontra dago. Dezentralizazioa, despotismoari aurpegi emateko, derrigorrezko freno bezala ikusten du. Zentralismoa berarentzat libertatearen eta moderazioaren etsaia da. Montesquieu pentsaeran ohituren ere inportantzia handia dute. Legeek baino handiago, honela dio. Behin ere ez da egin behar legeen bitartez, ohituren bitartez, egin daitekenik. Izan ere, benetako erreforma ez da politikarena, adimentuarena eta moralarena baizik, ez dira bere iritzian lege gehiegi egin behar, moderazioa neurria. Da gizartea arazoetan, gainezkoetan bezala, bertute nagusia. Lege gilaren espirituak moderaziozkoa izan behar du. Politikaren ontasuna moralaren bezala, bi muturren artean aurkitzen da. Izatez eta hautamen politikoz aristokrata baldin bada ere, Montesquieuren morala burgesena izan daiteke eta horregatik burgesiak bere egingo du.
agur. Kennedyon, agur. Zeruko argian, 1963an argitaratua. Agur. Kennedyon, agur. Horri honen bitartez, hiri azken agurra ematera natorrek. Nik ez ditiat deklarazio handiak egingo. Ez diat trompeta joz hila izela eta negar egingo. Nik nire irakurle sorta laburrarekin negarrez agur beroa eman nahi diat. Gizon eta kristau bezala. Eta baita ere gazte bezala. Gazte bezala, gogoan zeukat ik lehendakaritza hartzerakoan esan ituen hitzak. Gaztedi berri batek hartu du bere eskuetan askatasuna eta libertatea defenditzeko agindua. Bai, gaztea hintzen, ez urte gutxi edukitzeagatik baizik eta ire gogoa gaztea zelako. Etzaidak behin ere astuko, bizi naizin bitartean urte hau. Urte honen barruan, bi gizon handi eta gazte, bakoitza bere gaian, hil zaretelako. Eta orain gogoan daukadana lehenengoz Joanes ona duk. Ura hauen gizona. Patxen Interriz entziklika irakurtzen ari nintzelarik, eskuak dardarka, ezin nioan pozari eutxi. Gaztea ura eta gaztea hi. Gazteak etorkizunean itxaropena edukitzeagatik. Bizitza eta mundu hau maitatzeagatik. Gizonaren ontasunean sinesteagatik. Ik egindako guztiekin nire iritzian ez nauk beti bat etorri. Hala ere, gazte bezala, mundu honetara esnatzen ari naizen bezala, ik egindakoak, ik esandakoak gogoan hartuko ditiat. Eskerrak gizonarengan sinistu dualako. Eskerrak egian sinistu dualako. Horregatik ez duk beldurrik izan etxaiekin elkarrizketak edukitzeko. Ez beste batzue bezala, egia zaukatela esan eta gero bestei hitz egiten uzten ez dietenak. Ez, egia daukanak etzio beldurrik bestearen esanari. Egia azkenean beti garaile ateratzen delako. Gizon bezala. Gaur egun badituk historiari laguntza eskatuz, jainkoaren probidentziak agindu omen ziek eta mundua eta nazioak gobernatu nahi dituztenak. Munduko herri indartsueneko agintari izanik, ez zuen horrelako jokabiderik nahi. Historiaz jantzita daudenak, egin behar historikoa daukatela uste dutenak, beti jendearen gandik, herriaren gandik aparte egoten dituk. Ordea, jendearen barruan egon nintzen, guraso bezala, agintari bezala, gizon bezala. Horregatik, ilaizenean, jendeak ire heriotza, bere sendiko batena bezala hartudik. Gizon nintzen gainera, gizonaren gan sinisten uelako, eta gaur egun gizonaren gana
sinistea sinismen zailenetakoa delako. Gizon nintzen eta ez zuen indarraren bitartez gobernatu nahi izan, baizik eta arrazoiaren bitartez. Eskerrik asko. Badakik, herri txiki batekoa nauk, eta beti ziet beldurra haundiei eta indartsuei. Indarra ugari izanik, beti arrazoiaren bitartez jokatu beharrean, indarraren bitartez jokatzeko tentazioa izaten diteketa. Horregatik, batzuetan ire esan eta eginen kontrakoa izan nauk, baina demokraziaren bizia duk denak bat ez pentsatzea. Eskerrak berriro, egian sinistu dualako. Egia ik pentsatutakoarekin eta ik egindakoekin bat zetorrela pentsatu uelako. Ez zuen beldurrik izan haiekin hitz egin eta konpontzeko. Horregatik zabaldu dituen mundu honetan bakea izeak. Ikasiko otedik gizadiak ikasi beharreko ikasgai hau. On Kennedy, agur On Kennedy. Mina isilean edukitzea hobea duk eta nire agurra bukatzera noak. I joan naiz. Gu hemen gelditzen gaituk borrokan egiagatik, arrazoiagatik. Ik erakutsitakoak zeharo alferrikakoa ez izatea bakarrik opa diat. Agur. Txekoslovakia. Jakinen, 1978an argitaratutako artikulua. Gutxitan ikusi izan da zinismo handiagorik, fariseismo nazkantegorik, politika zitalagorik. Behin eta berriro, indarraren legea agintari, indarra nagusi. Sobietarrek eta bere monagiloek libertatearen usaina aditu ere ez dutela egin nahi demostratu digute. Argi dago nazioartekotasuna esaten dutenean imperialismoa irakurri behar dela. Kontrarrevoluzioa diotenean benetako errevoluzio sozialista. Kapitaldunen imperialismoa aitatzen dutenean sobietar imperialismoa itzala egiten diona adierazi nahi dutela. Abertzaletasuna eta errebisionismoa horra hor gure txaiak, zioen Moskuko irratiak Txekoslovakiako gertaerak komentatuz. Ezin zitekeen hobeto mintza. Imperialista batentzat gauzarik okerrena eta beldurgarriena horixe baita. Menpekoak abertzale bihurtzea. Menderatzailearen abertzalkeria itsuaren aurka, menderatutakoen abertzaletasun jatorra esnatzea. Baina ez hori bakarrik. Errebisionismoa ere beldurgarria da imperialistentzat. Menderatzailea denean, egia zer den erabakitzen duena, nola ez da bai izango arriskugarria, harentzat menderatuek interpretazio hori zuzena ez izatea gerta daitekela pentsatzen hastea. Gertaera hauek nazioarteko politikarentzat atzerakada izuragarria dira. Gerra hautzaren berpiztea baitira. Sobietarrak munduko kontserbadoreen aliatu onenak eta seguruenak bihurtu dira. Orain gauzak ez direla aldatu behar diotenek
Arrazoi dutela esango dute eta. Hauek, gauzak aldatu nahi dituzten guztiak, komunistak direla esango dute. Eta sobietarrak badakizuten olakoak diren, esango dute irribarrez. Jakina, zapalduak izan diren txekiarrek nahi zutena ez zela kapitalismora bueltatzea. Sozialismo jator bat, sozialismo libre bat jasotzea baizik. Sozialismo esatea ahaztu egingo zaie. Orain, edozein gobernuk nahikoa izango du oposizioari komunista txartela eranstea ura erabat desprestigiatzeko eta haren kontra estatu batuarren laguntza guztia izateko. Foster Dullesen garaietan bezala. Izan ere, gerra hotzak horixe esan nahi du batez ere. Immobilismoa mundua dagoen bezala uztea. Beraz, oraingoz, gauzak dauden bezala gelditzea komeni zaienak, kontserbadoreak, dira abantaila handienak jasoko dituztenak. Gainontzekoak, egoera honetan zapalduta daudenak, izorra daitezela. Lehenago esan dugun bezala, sobietarrak eta bere monagilloak bihurtu dira, aurretik ere baziren egia esateko. Erreakzionario eta kontserbadoren laguntzailerik onenak. Borrokalari ahaztuak. Zeruko argian 1979an argitaratua. Martin Luther King hil zutenean, mundu guztia erreboltatu zen heriotza honengatik. Mota eta iritzi guztietako jende klaseek egin zuten protesta bortxarik ezaren apostolu honen hiltzeagatik. Gizadiak buruzagi bat galdu zuen. Estatu Batuetako beltzen aitzindari bat. Telebistaren bitartez, milioika pertsona izan zen Martin Luther Kingen hiletak ikusi zituena. 1979ko otsailaren 3an, Tanzaniaren hiriburua den Dar es Salamen, kolonialismoaren zerbitzuko hiltzaileek beste beltz eta kristau buruzagi bat hil zuten. Eduardo Mondlane. Apenas inor hartu den heriotza honetaz. Ez da hain harritzekoa. Eduardo Mondlane kristaua aukera gogor bat egin beharrean aurkitu zen. Zeren herriaren askatasunarentzat bortxa beste biderik ez zegoela ikusi baitzuen. Bai desberdinak bi heriotzek atera dituzten soinuak eta ondorioak. Bata mundu guztian zabaldua eta errespetatua. Bestea erabat baztertua, apenas entzuna. Lerro batzuk egunkarietan eta kito. Horrek mundu guztian, isilean, kasik anonimatuan, lanean ari diren militante ezkutu horiek gogorarazten dizkit. Europako estatuek badituzte soldadu ezezagunari jasotako monumentu ederrak eta galantak. Munduaren esperantza eta salbazioa bere baitan daramaten militante ahaztu horietaz berriz, ez da nehor gogoratzen. Horiek ez dute izenik. Nola izango dute izena bera alde batera utzi izan behar baldin badute? Nor konturatzen da badirela saloietako elkarrizketatik at, borroka egiteagatik, arabiar eta israeldar presondegiak betetzen dituzten palestinarrak, Europako kristau zibilizazioa defenditzen duten Hego Afrikako zurien esplotazioaren kontra borrokan hiltzen diren beltzak, egia esateagatik Siberiako eremuetan preso dauden idazle eta pentsalariak, Sudaneko sasi aurrelari arabiar imperialistatik beren herriaren bere gaintasuna erdietsi nahirik borrokan armen bitartez dabiltzan beltzak, eta abar, kritikariek, hitz serioak esaten dakiten gizon formal horiek,
11 akats aurkitzen dute noski mugimendu horietan. Estrategiarik eza, bortxa, kategoriarik eza, umekeria eta nik ba aldakitzer. Nik hemen Eduardo Mondlaneren izena aipatzerakoan militante ahaztu horiek guztiak loriatu nahi nituzke. Eta beldur naiz, egiten diegun utxuneagatik, aspertuko ote diren eta beren baitan daramaten gizadiaren esperantza hori itzaliko ote den. Andoa indarra naiz. Gure herria, gure gizonetan eta gertaeretan, herria apala izan da historian zehar. Aita Larramendi eta Odonelek galdu zuen bataila kenduz gero, ez da ezer handirik gelditu. Ez dago beraz, xoko herrizalekeriarentzat, ez dago lekurik. Zorionez. Zorionez, herri umila, izen handirik gabekoa da gurea. Horregatik maite dut gehiago, horrexegatik nago fier eta harro nire jaioterriaz. Ezagutzen baititut bertan lanean ari diren euskaltzale militante zahar eta gazteak. Eta horregatik gordetzen dut Euskal Herriarengan esperantza. Eguneroko borroka isila, izen handirik gabekoa. Hori da Euskal Herriaren eustailea. Gizon eta gazte horien izenak ez dira geldituko seguru asko Euskal Herriaren historiaren horrietan. Baina horiek egingo dute posible, inork baino gehiago, Euskal Herriak historia izaten segitzea. Borroka honek, euskalgintzarenak, neke asko eskatzen du. Diruarena, denborarena, nola ahaztuko ditugu Patxi, Iñaki, Jose Ramon, Juan Martin. Nire herrian, gainera, euskaltzale langileek, zaharrak eta gazteak elkarrekin egiten dute lana. Modu askotara pentsatu arren. Izan ere, demostratuta dago, oinarrian, burokrazietatik urruti, buruzagietatik aparte, batasuna lanak berak sortzen duela. Lanak sortzen du batasun zena. Herriak euskalgintzan lan egiten duenak noski, batasuna maite du ekintzan. Erasoaldian batasun honek bakarrik salba gaitzake. Erreboluzio bat izan zen. Zeruko Argian 1977an argitaratutako artikulua. 50 urte beteak dira 1917an Errusian boltxebik ez zirenek erreboluzioa egin zuten ez geroztik. Frantziako erreboluzioaz geroztik ez da izango bat erreboluzio honen inportantzia izatera iritsiko denik. 50 urte pasatu dira, ordura arte sozialismoa asmo bat zen. Harrezkero txarra, ona naiz erdizkakoa, errealitate bada zenbait tokitan. Sozialismoaz mintzatzerakoan posibilitate eta asmo hutsak ez ezik, errealitate horiek kontuan harturik egin behar da. Erreboluzioak sobietarrak 50 urte betetzen dituela eta sobietarrek nazioarteko batzar nagusi bat egin nahi dute komunista diren partidu guztien artean. Izan ere, mundu guztiko partiduen artean elkartasuna eta batasuna oso urruti aurkitzen dira. Etsaigo biziegiek astintzen dute batasunik ezaren sua. Batzar hori ezin bilduak adierazten du ondoen komunismoaren batasunik eza.
Izan ere, eta batez ere, Stalinen garaiez geroztik, Sobietarrek beren burua nazioarteko komunismoaren gidaritzat hartu dute. Partidu komunista bakoitzak askatasuna irabazi duen garaietan, hori pentsatu beharrezkoa da. Horrelako garaietan nazioartekotasunaren eta naziotasunaren arteko dialektika ez da ahaztu behar. Eta hortxe dago koska. Nazioartekotasunak besterik gabe ez du sentidurik. Zer dirua baino nazioartekoagoa? Naziotasunak nazioartekotasuna menperatzen badu, sistema sozialista batean, sozialista izenak jarraituko du, baina ez sozialista izanak. 50 urte pasatu dira, aurrerapen izugarriak izan dira, baina baita ere estalinismoa. Zenbat gauzatarako libertaterik eza, estatuaren indartze handiegia, Sobietarren despolitizatzea eta abar. Errusian erreboluzio bat izan eta Sobietar Errepublika Sozialisten batasuna sortu zen. Gaurko Sobietarren batasunari begiraturik uste dut, behin ere baino hobeto esan daitekeela, erreboluzio bat izan zen. Benetako erreboluzioa izan zelako eta erreboluzio hori ondo pasatu zelako. Behar eta premia handienen garaiak pasatu ondorenean, gizonaren liberazio osotik urruti izatea itzal eta gaitz oso handia da iraultzaile batentzat. Egia da, liberalizazioa hasia dela eta ez dela kapitalistek uste duten bezalakoa. Baina liberalizazio hori leunegia ote den edo uste dugu. Batez ere bere burua iraultzaileen paperean eta eginkizunen ikusten dutenentzat. Horregatik, zenbaitetan, Sobietarrek defensiban bizi direla dirudi. Che Guevara edo pentsamendua lapurtu dioten gizona, jakinen argitaratua 1967an. Che Guevara hil dute. Topikoekin hitz egiteko, Txeren gorputza eta espiritua hil dute. Bai, espiritua. Hori da, hilabete hauetako gertakizunik bortitzenetakoa. Nor da, gaur Che Guevaraz gaizki mintzatzen dena? Apenas inor. Oker bazebilen ere, justiziaren alde borrokan zebilela, ez du inor jukatzen. Borrokalari erromantikoaren irudia egin dute eguneroko, aldizkari, irrati eta telebistek. Batzuentzat, Argentinan jaio, Kuban industriako ministroa izan zen, eta Bolivian hila delako hispanismoaren personifikazioa Madrileko SP egunerokoak adibidez, abenturero simpatiko bat, Quijote bat, pobreen aldekoa eta bar. Besteentzat, arruntarrigarria da imperialismoaren, kapitalismoaren eta burgesiaren etxairik handiena zen gizon honetaz, horiexek kontrolatuta dauzkaten informazio medioetan horrelako laudorioak edo bestela sinpatiak entzun eta ikustea. Azaletik ordea. Hori horrela gertatu izatea, kasik derrigorrezkoa da. Badira egia eta ideia batzuk aurrez atakatu ezin daitezkeenak. Demokrazia, justizia, libertatea, baztertu ezinak direlako. Bitako bat, edo bete, edo gustu. Badira zenbait, gutxienak, baina aberatsenak, beteak geratzea komeni etzaienak. Horien artean aurkitzen dira, informazio medioen jabe diren zenbait. Ideia hoiei bere muina kentzea besterik etzaie falta orduan. Hori da, Che Guevararekin egin dutena. Che Guevara zen guztia ustu eta irudi erromantiko bat. Gaitzik egin ezin lezakeena zabaldu dute. Izan ere,
Che marxista zen, nazioartekotasunean sinesten zuen, errevoluziogilea zen, Hirugarren Munduan armen bitartez egindako errevoluzioa zela egokiena uste zuen, klaseak badirela, borrokan daudela, dirua kaltegarri dela. Estatu sozialistek, Europakoek egiten duten merkataritzan nazioarteko prezioak, kapitalak ezartzen dituenak dira, onartzean sozialismoari traizioa egiten diotela. Estatu sozialista batek produkzioko ondasun guztiak kolektibizatu behar dituela. Sozialista den estatu batean lanerako eta produkziorako dirusarri pizgarriak ematea, ez dela gizon eta gizarte berri bat jasotzen saiatzea. Hoiek ziren Txeren pentsamenduetatik eta egiteetatik batzuk. Horrelakorik ordea, ez dugu ezer asko irakurri eta entzun, harritzekoa izango zen. Gizon hau hil ondorenean, bizizenean baino famatuago bihurtu denezkero, erabat arriskugarria izango zen, bera osorik zen bezala menperatuek eta sufrituek ezagutzea. Komeni zen beraz, mamia kentzea, eta azal politiarekin ametsetako beste bat sortzea. Zen bezalakoa hartu dezagun, mito bihurtu dela eta dutela estudiatzea beste zerbaita. Hori bada estudiatu nahi duguna, aitortu dezagun, ez gaitezen engainamenduetan ibili. Che Guevara edo pentsamendua lapurtu dioten gizona, Jakinen argitaratua 1967. Politikaren ataria. Liburuaren beste pasarte batzuk irakurriko ditugu. Bosgarrena, Hobbes. Thomas Hobbes, 1588an jaioa, zalantzaren eta dogmatismoaren artean banatutako pentsalari belaun batekoa izan zen. Zenbait borrokaren ondorenean, lehengo usteek eta sinismenek zutik jarraitzen zutela ikusi zuten garai hartako pentsalariek. Horregatik, aurrekoengandik jaso zituzten jakintzetan, aldaketa erradikalak egin behar zituztelakoan zeuden. Pentsalari bakoitzak, aldaketa erradikal horietarako eredu diferente bat hautatuko du. Hobbesek geometria hautatuko du. Zergatik hautatu hori? Geometrian, proposamen sinpleetatik logika ondorio izigarriak atera daitezkeelako. Bere filosofia politiko askotan eta era askotara agertu zuen Hobbesek. Idatzi zituenean artean lekurik gaiena Leviatan izenekoa du. Mundu guztian liburu horregatik da ezaguna Hobbesen izena. Liburu hori 1651an argitaratu zen. Ingalaterrak ezagutu duen gerra zibil gogorrenetako baten ondorenean. Liburuaren argitaratze urteagatik zenbaitek uste izan dute Hobbesen filosofia politikoa gertaera gogor eta zaratatsu haien ondorio dela. Baina suposizio horrek ez du oinarri handirik. Hobbesek bere pentsamendu politikoaren arrazoi bide sendoenak gerra zibila hasi aurretik erabakita baitzeuzkan.
eta 1652 aurretik, Europa guztia gerraz baten menpean bizitzelarik. Ingalaterrak 150 urte irauten zuen barne bat bakea ezagutu zuelako. Hobbesen pentsamendua esplikatu ahal izateko, ez dago derrigorrean bere garaiko gertaeretara joan beharrik. Izan ere, Leviatan liburuak ez ditu bere garaiko errealitate politikoak aztertu nahi. Errealitatea bere funtsean baizik. Hobbesentzat edozein errealitate gorputz bat bezalakoa da. Txori bat, landare bat edo giza pentsamendu bat horrela esplika daitekela uste du. Jainkoa ere bai. Gizakiak komplikazioz betetako makinak balira bezala ikusten zituen, zentzuek ekartzen dutenen bitartez jokatzen duten tresnak bezala. Filosofoarentzat gizona grinek gidatzen dute. Grine horiek, pasio horiek, barne eragileak dira. Grine horiek badute morroi leial bat, adimena. Horretan bereizten da gizona gainontzeko animalietatik. Adimen horretatik sortzen dira hizkuntza, arrazoimena eta zientzia. Hobbesentzat giza bizimodua borroka da. Zaila zaio gizonari borroka horretatik ihes egitea. Baina gizonak nola biziko lirateke edozein zibilizazioetatik edo ezagutzen den gizartetik aparte. Hori, Hobbesentzat, bere garaikoentzat bezala, gizona bere egoera naturalean pentsatzea da. Egoera naturalaren teoria 17. mendeko pentsamendu politikoaren ezaugarririk seinalagarrienetakoa da. Batzuetan, gobernuak sortu aurretik, gizonek zeramaten bizimodua imaginatzeko erabiltzen zen egoera naturalaren ideia hori. Beste batzuetan, giza bizimoduaren kondizionamendua ulertzen laguntzen zuen fikzio bat besterik ez zen. Batez beste, harrera izigarria izan zuen jendearen artean ideia horrek. Europatik egindako ibilialdeetatik ekartzen zituzten berrien bitartez eta kolonizatzaileek ikasten zutenaz lagunduta. Giza egoera naturalaren mitoak, batez ere, edozein gobernuren ahalak gizonen arteko jatorrizko akordio batek mugatzen dituela zioten filosofoen artean izan zuen harrerarik onena. Baina hemen azaltzen da gure gizonaren jokabiderik harrigarriena. Liberalismoaren oinarri zen kontzeptua, absolutismoaren kontzeptu bihurtu zuen. Gaurko gazteria berria. Donostiarrek han hemen, irripa arregizuarren dioten milaka txartel zabaldu dituzte, hizkuntza askotan. Nik ere gazte bezala gauza berdina esaten dizuet. Gure aurrekoak gaztei buruz hitz egiten entzuten baldin badituzue, irripa arregizuarren. Herri honetan bertan azaltzen den gaiak zerbait esateko okasioa ematen dit. Asko hitz egiten eta idazten dute gutaz, gaurko gazteriaz.
Zein inpresio egiten didan gutaz gure aurrekoek hitz egin eta idazten dutenean? Irribarrea ezain daiteke erantzunik onena. Politikari dagokionez, beste gauza askori dagokionez bezala, gaurko gazte batzuentzat gure aurrekoak errukarriak dira. Insolentzia pixka batekin hau galdetzen dute. Baldakizue zein nahaspila eta zein saltsa utzi duzuen gure eskuetan? Non dira zuen hitz politak, zuen ideia paregabeak, zuen mundu konpontzeak? Beste batzuek gaurko munduaren konplikazioa ikusirik, ekonomiaren, politikaren, jakintzaren, gizartearen konplikazioa nabariturik, hau galdetzen dute. Zuek, zuen ideiekin nola sartuko zarete ba gaurko gorabeherak epaitu eta konpontzera? Sozialismoa, demokrazia, errepublika, monarkia, kapitalismoa, komunismoa, zer eta zertarako gaurko munduan. Horiek gaurko errealitatearen atzetik doaz, arrastaka, doaz edo joan nahi dute. Lehengo gizaldian berriz, aldrebes. Ideiak errealitatearen aurretik. Lehenago bai erraza, idealista erromantiko izatea. Gaur berriz, errealismo gogorrenak agintzen du eta gaztediak idealismoan baite baldin badu, zaharrek hori esaten dute behinik behin, zer egin? Galdera horientzat, kristautasuna erantzun bat izan daiteke. Baina hor dago Eliza, askotan eta askorentzat eragozpenik handiena benetako kristautasun batentzat. Arroa garela, aurrekoek egin dutena ez dugula aitortu nahi, baliteke. Konprentziorik ez dugula, baliteke. Baina ez ote lukete aurrekoek gehiago behar? Han hemen bildu ditudan iritziak idatzi ditut. Astakeria bat baino gehiago idatzi izatea, baliteke. Izan bedi nire gaztetasuna barkaziorako motibo. Era guztietara, hobe da pentsatzen dena esatea, ez esatea baino. Honela, esandakoak, baldin eta ezer balio ez badute, haizeak eramango ditu. Bestela, berriz, bat edo batek jasoko ditu. Egoera naturala, gobernurik gabekoa, hain egokia baldin bazitzaion gizonari, zergatik jarri zen gizartean, sozietatean bizitzen. Galdera hori, egoera naturalaren defendatzaileentzat galderarik zaiena da. Eta alderantziz, egoera natural hori garratza eta zorigoiztokoa baldin bazen gizonarentzat, nola pasatu zen bakean gizartean bizitzera. Hobbesek pentsatu zuen egoera naturala, pentsalari politiko guztientzat kezka garratza zela. Hobbesentzat, gizonak egoera horretan, pobrezia handienean, beldurrak eta segurtasunik ezak inguraturik bizi ziren. Ez zegoen batere gizarterik. Gizonaren bizimodua, bakartia, miserablea, motza, zikina eta latza zen. Ikusmolde pesimista horren bidez, eskubide naturalaren teorialariei eta gizonarengan gizartekotasuna, soziabilitatea berezkotzat duten pentsalariei kontra egin nahi die. Izan ere, Hobbesentzat gizonak ez du berez bere izaera propioaz gizartean bizitzeko joerarik. Politika ez da gizonarengan berezkoa. Gizona ez da animalia politikoa, Aristotelesek zioen bezala. Egoera natural horretatik ez da inolako gobernurik ateratzen. Ezin daiteke beraz esan gobernabide bat naturala denik edo ez, agintea norbaiti berez datorkionik edo ez. Baina gobernurik gabe gizonak desesperatuta aurkitzen dira. Zergatik? Ondasunak eskasak direlako. Eta horrela, bi gizonek gauza bera nahi baldin badute, biak batera erabili eta disfrutatu ezin dezaketen zerbait, etsai bihurtzen dira, eta elkar hiltzen edo elkar menderatzen saiatzen dira. Ondasun eskasiari buruz zenbait pentsalari Hobbesen iritzikoak lirateke, baina ez gizonen arteko etsaigoaz.
Horientzat, lurra estreina okupatzen duenak berea egiteko eskubidea du, eta baita ere, bere ondorengoei uztekoa. Gainontzekoek, lege naturalen errespetuan jabetasun hori onartu egin behar dute. Hori problemaren soluzio naturala litzateke, eta Hobbesek ez du horrelakorik ezertxo ere nahi. Euskararen batasuna dela eta, Baionako batzarra Euskararen etorkizunerako pauso garrantziduna. Badut nahiko lan lehenengo aldiz neure gisara ez ezik, neurri jakinak edukirik idatzi behar honetan. Baina neronek ere neurri hoiek onartu ditut eta naiz hasieran ondoegi ez bete ekiteko asmoa dut. Baionara iritsi nintzela larun bat eguerdi aldean, eta bilkurara sartu bezain laster, jarri zidaten txaketan txartel bat honela zioena. Euskal idazkaritza batzarkidea. Bigarren mai bat ikusi nuen berrilarientzat apropos jarrita zena. Neure buruari esan nion hori duk irelekua. Agurtu nuen nire aldamenekoa, Basque Eclair Baionako eguneroko berri emailea. Lehendakaritzan Lafita Apaiz jauna, euskaltzaina eta herria asterokoaren zuzendaria. Apaiz eta Fraide, ohitura duten bezala, ez ziren falta. Baina apaiz edo Fraide ez ginenak ugariago ginen. Gainera bagenituen gure artean Andre eta Andereñoak. Guztira, 35 edo 40 bat. Iritzi guztietako jendeak, baina espiritu batekoak. Goizean, batzordearen zeregina eta egiteko moduak agertu zizkiguten. Baita ere, etortzerik izan ez zutenek bidalitako simpatia kartak irakurri edo esan zizkiguten. Esate baterako, Michelena euskaltzain jaunarena. Gero, bazkal aurretik, hainune importantea gogoratzeko, luntz txiki bat eduki genuen bilkura leku berean. Luntxartan, Baionako alkate eta Frantziako parlamentuan diputatu den Grene jauna izan genuen gure artean, Baionako hiriaren ongietorria emateko. Bazkaldu bitartean, ez ziren lanak eta elkarrizketa mamitsuak bazterrean gelditu. Bazkariak eman zizkigun indarrekin ekin genion gogor lanari atxaldean. Ez noa hemen han erabaki eta eztabaidatu zirenak jartzera. Bakarrik, han azaltzen zen espiritua gogor seinalatzera. Argi azaldu zen Euskara osatu eta batuaren egarria zenbaterainokoa den. Iritziak ugari eta askotan zeharo desberdinak, baina denak prest bakoitzaren esaera, bakoitzaren euskalki alde batera uzteko eta egokiena onartzeko. Makina bat arrazoi mamitsu entzun genituen, Lafit, Aritxelar, Lartzabal, Aresti, Loidi, Aitaltuna eta beste zenbaiten ahotik. Naiz eta batek esan etzela hura demokrazia, hizkuntzakrazia baizik, demokrazia gogorrena zen agintarian. Idazkeraren gainean, honez samar jarri ginen konforme. Dela edo ez, hain gai beldurgarriak, ez zuen ekaitzi sortu. Baziren baiezko oso-osorik defenditzen zutenak, eta aldrebez, hala ere, hasierarako akordio batera heldu ginen. Deklinazioa ere etzen hain zaila izan. Aditzarekin hasi ginen, baina betarik ez eta iganderako utzi genuen. Baina eztabaidatzen hasi bezain laster konturatu ginen, hori izango zela gairi zailera. Arratsaldeko 7:00 Baionako herriko etxera joan ginen bertako herrigizonek harrera ofiziala ematen zigutelako. Harreraren, abegiaren hasieran, Baionako alkate ordearen hitzak entzun genituen. Esan zuen alegia, konturatzen zela batzordearen garrantziaz eta importantzia nagusiaz.
Pozten zela euskararen espiritua hain bizirik egoteaz eta oso-osorik sinisten zuela Euskal Herriaren etorkizunean. Alkate ordea hitz egiten ari zelarik, han ikusi genuen Sudoeste Bordeleko egunerokoaren berrein maile bat hitzalditxoa hitzez hitz jasotzen. Heldu zen igandea, berriren batzuk azaldu ziren. Lehenik, aditzaren gogora berak ibili genituen, bai gai zaila. Hala ere, gauza sinpleenetan ados izatera iritsi ginen, eta gutxienean lehenago 20 era diferente ibiltzen baziren, bi bakarrik libre bezala onartzera iritsi ginen. Gero, eskola eta irakaskuntza gaiez hitz egin zen, gai hauetaz mandatuak emanez eta datorren urterako xede bezala jarriz. Azkenik, Arrangoitzeko herriko etxean, harrera izan ondoren, Juan Samartini lauaxeta saria eman zitzaion, urteko Euskal Albistarik gorena izateagatik. Batzarrau egiazki, Euskararen egunik seinalatueneteko bat izango da. Han izandakoek eta han erabakitakoek kontra egitea zail izango den indar moral handia dute Euskal literaturaren barruan. Politikaren atarian liburuan, Hobbes buruz idatzitako testuaren beste pasarte batzuen irakurketarekin jarraituko dugu. Baina pentsalari horren iritzian, egoera naturalean eskasia ez balego ere, gizonek elkarrirtzen jardungo lukete. Nik ezin dezaket jakin beste gizon bat zer ari den pentsatzen. Eta neronen pentsamenduak gizonak gezurtiak direla esaten dit. Besteak niretzat mehatxu dira, eta ni beste horientzat ere mehatxua naiz. Gizonak adimendu ez izatea ez da kalterako. Adimenaren bitartez, arriskuak nabaritu ahal izateak egiten gaitu adimendunok elkarren etsai. Beste hitzetan esateko, bestearen asmoen duda baldin badugu, makilaz aurre hartu. Baina gainentzekoek, era berean, asmo bera izango dute. Izan ere, guztio berdinak garenez, naiz eta gaur raula izan, gero arriskutsu izan ninteke. Horrez gainera, bada zerbait gehiago gizonak elkarren etsai egiten dituena. Etengabe gizonen artean ohoreagatik eta dointasunagatik borroka sortzen dela eta hartara, elkarren arteko inbidia eta gorrotoa, azkenean gerra lertu arte. Behin eta berriro azpimarratzen du gizonen kezka eta ezinegona ez direla behin ere asetzen. Bizitza, zenbait aldetan, lasterketa baten antzekoa dela, lehendabizikoa izatea, aurrenekoa izateko gogo hutsez, beste helbururik eta saririk ez duena. Amairik eta deskantsurik gabeko lasterketa. Ez dago ongi gorenik, baina bai, bada gaitz goren bat. Gaitz hori lasterketa ustean dago, hots, hiltzean. Gaitz horren beldurrak bultzatzen du gizona gizarteratzera, zibilizatzera. Egoera naturala ez da, gerrarako joera munduan, aspaldiko aspaldi batean gertatu zen zerbait. Egunero, gure inguruan dagoen zerbait da. Ondo gobernatutako estatuen soluzio honekin zoriontsuegi bizi gara, eta ez gara konturatzen soluzio hori soluzio bat besterik ez dela. Izan ere, gero aldaketa astunen bat etor daiteke. Bi boteredunek aginte horregatik borroka egiten duten garai bat. Hobesentzat egoera naturalerako joera bake garai
luze baten ondoren gogortu egiten da. Barnean daramaten borrokarako sena atzenean aspertu egiten delako. Horrela sortzen dira gerra zibilak. Orduan konturatzen gara bakea une aldakor eta artifizial bat besterik ez dela. Gizarte zibila ez da Aristotelek uste zuen bezala, gure izaeraren ondorio, gure desiren oreka ahulean sustraiatzen den zerbait artifiziala baizik. Eta nola muntatzen da, nola antolatzen gizarte artifizial hori? Beldur eta ikaraguneetan baliteke gizonak bere arrokeria baztertzea eta pentsatuz bakearen balioa eta horretarako bideak aurkitzea. Jakite hori, aurkitze hori, Leviatan liburuaren 14 eta 15 kapituluetan agertzen diren 19 lege naturaletan laburtua dago. Lege naturalik oinarrizkoena, aukera duen bakoitzean gizonak bakea bilatu behar duela da. Baina hori posibilez denean, egoera naturalean gertatzen den bezala, orduan gizon bakoitza da gai bere burua babesteko. Bigarren lege naturalak bakea nola iritsi daitekeen agertzen du. Gizon bakoitzak bere burua babesteko duen eskubidea baztertuz eta bere buruari utziko lioken libertadea gainontzekoei ezagutuz. Soluzio hori argiena eta justuena litzatekeena dirudi, baina ezin ahaz daiteke eta jobesek ez du ahazten elkarren uste honean fidatzea ezinezkoa dela egoera naturalean. Gure filosofoak dioen bezala, armarik gabi akordioak ustelak dira, eta ez dute gizona babesteko ahalik. Egoera naturalean horregatik, bakoitzak bere burua defendatzeko duen eskubidea hirugarren bati pasatu behar dio. Hirugarren hori aginte bihurtzen da horrela, eta estatuaren nortasuna hirugarren hori pertsona bakarra edo asko izan bere gain hartzen du. Aurrerantzean, agintearen ekintza bakoitza, hartara menpeko bakoitzaren ekintza izango da. Horrek bere eskubidea agintea den hirugarren horri pasatu diolako. Hartara, agintearen mandamentuak betetzera behartuta daude. Horrela sortutako lokarriak baten batek hausten baldin baditu, zigortua izango da. Eta zigorretik ihes egiten badu, agintea ahuldu egingo da. Gizona egoera naturaletik, berezko egoeratik, gizartera eta zibilizaziora pasarazten duen transferentzia multzo horrek aldaketa izugarria ekarriko dio gizonari. Behin paso hori emanez gero, zibilizazioa, artea, zientzia, morala, legea, pakea, segurtasuna posible egiten da. Egia esateko, orain hasten da giza historia. Behin pauso hori erabakiz gero, berriro, egoera naturalaren azterketa baztertu eta sistematizaziora itzutzen da jobez, eta agintariaren azterketa egiten hasten da. Zer eskubide ditu menpekoak agintariaren aurrean? Bat ere ez. Agintariaren egite bakoitza, esan dugun transferentzia horregatik, nire egitea da. Eta horrela, agintaria kondenatu eta hiltzen banau ere neronek hilko dut. Nolabait neure burua. Afirmazio horrek kontraesanez betea baldin badiruri ere, lehenago esandakoak kontuan hartuta ez da batere harritzekoa. Bakoitzak bere burua babestu eta defenditzeko duen eskubidea eta hala, hirugarren bati, hots agintariari, transferentzia gisa pasatzerakoan, agintariaren egintza guztiak ahalduntzen ditu. Ondorio logiko horrek, irakurle gehienak jobesek depotismoa maite duela pentsatzera bultzatzen ditu. Uste hori sendotu egiten da jobesek
monarkiaren eta tiraniaren artean diferentziarik ez duela ikustean. Berarentzat, tirania monarkia gorrotagarria bat besterik ez da. Mendebaldeko tradizio liberalentzat, berriz, tiraniaren eta monarkiaren artekoa sustraikoa izan da, ez azalekoa, Jobbesentzat bezala. Ez ditu agintariaren ahalak moztu eta mugatu nahi. Berarentzat, agintearen ahalak moztea eta mugatzea gerra zibilaren hazia ereitea da. Aginte boteretsu, ahaldun, bateratu eta bakar batek bakarrik uxa dezake anarkia eta estatu bateko gizabanako guzien desiren benetako batasuna egin. Garbi dago, beraz, pentsalari honentzat benetako estatu batentzat derrigorrezko baldintza dela aginte boteretsu eta bildua. Bere tesia ez zaio hain izigarria iruditzen. Gizonek estatu hori jaso baldin badute, bake ziurra gozatzeko izan da. Bake hori gabe, gizonak egoera naturalera itzultzera dira berriro. Hori gertatzen zaie kriminalei eta traidorei, gizonaren egoera naturalera itzuli baitira eta agintaria etsaitzat baitaukate. Gauzak horrela, dio Jobbesek, agintariak gaizkilea zigortzeko eskubide osoa du, baina baita ere honek, era berean, zigorretik ihes egiten saiatzeko. Bistan denez, pentsalari horren ahoan, eskubide hitzak oso esangura diferentea du. Gizonek bakea babesteko bakarrik baztertzen dituzte beren eskubideak. Horregatik, badira baztertu ezin daitezkenak. Ez lukete esate baterako, ezer irabaziko, atakatuak direnean defenditzeko duten eskubidea baztertuko balute. Ezta ere, ezin dezakete bere buruaren kontra aitortu. Agintariak ezin ditzake horretara behartu. Horretaz aparte, ordea, hutsarekin konpondu ezin daitezken arazo oso gutxi dira. Bere esku dago ohoreak ematea. Herriko ohiturek eta usantzek berak nahi duen bitartean bakarrik izango dute balioa. Bere mende daude jabegoak eta erentziak. Agintarien aloie guztiak lehenago esandakoaren esenplu batzuk besterik ez dira. Jobbesek ez duela naturan bertan inolako soluzio politikorik ikusi nahi. Ez dago berarentzat berezko soluziorik. Horregatik, gizone gizarte osatuz gero, gauza eta arazo guztiak agintariaren mendean daude. Unibertsitateetan ze liburu irakatsi daitezkeen, zer liburu diren argitara daitezkeenak, esate baterako, agintariaren erabakiaren mendean daude. Jobbesek ez zegoen gustura Oxforden eta Cambridgeen irakasten zenarekin. Unibertsitate horietan irakasten zirenek klasikoek batez ere gizarteari kalte egiten ziotela uste zuen. Hutsune hori betetzeko bere liburua proposatu zuen. Ez ziren, ordea, iritzi horretakoak bertako irakasleak. Oxfordeko unibertsitateak populuaren aurrean erre zuen Lebietan liburua. 1666an, parlamentuak Londresko sute handiaren arrazoien artean Jobbesen liburua aipatzen du. Teoria politikoaren historiaren barruan, pentsalari hau absolutismoaren defendatzailerik gogorrenetakotzat daukate. Egoera naturalean, zibilizazio aurretik gizonak basatiak dira, baina bakea babesteko gizon bakoitzak hirugarren bati hots aginteari bere eskubideen transferentzia egiten dionez gero, agintea absolutua da. Gezurra baldin badirudi ere,
bere garaiko kontserbadoreak etsai zituen. Izan ere, ez baitzen berbera kontserbadoreentzat eta Hobbesentzat agintearen iturria. Kontserbadoreentzat erregearen agintea erabatera edo bestera Jainkoagandik zetorren. Gure pentsalariarentzat berriz ez zen horrela. Ikusi dugu ondo nola esplikatzen duen agintearen hots zibilizazioaren jaiotza gizonen artean. Esan dugun guztiagatik, erraz ikus daiteke Hobbesek ez duela giro onik izan politikaren pentsalarien artean. Ez da harritzekoa. Dena dela, gaur egun badira Hobbesen pentsamendua birbaliatzen hasi direnak, baina hori beste arazo bat da. Politikaren atarian, liburuaren beste pasarte batzuk irakurriko ditugu. Rousseau. Rousseauren 2 liburu famatuenak 1762an argitaratu ziren. Batak Emilio izena zeraman, novela filosofikoa zen. Liburu horren asmoa gizonaren eziera modu berri bat proposatzea zen. Benetako gizon naturala erdiesteko, gizarteak usteldu gabea eta berjabertasunari esker edozein bizi modutara egokitzeko ahaldundua. Beste liburuak gizarte hitzarmena zuen izena. Liburu hau askozaz ere laburragoa zen, eta gizon librei dagokien estatu mota aztertzen zuen bertan. Bigarren liburu horren lehen esaldian agertzen du 2 libururen arteko lokarria. Gizonak diren bezala eta legeak izan daitezkeen bezala hartuz, arazo zibilen mailak administrazio erregela ziur eta legezkorik baden edo ez aztertu nahi dut. Beste hitzetan esateko, Emilio liburuan legeak eta gizartea ziren bezala hartu zituen, eta ezieraren bitartez gizonak nola alda zitezkeen frogatzen saiatu zen. Bigarrenean, gizonak diren bezala hartu nahi ditu, eta estatua nola moldaberritu daitekeen. Baina liburu horretan esaten dena ez da horregatik utopia bat, hobeto esateko. Gobernuak nola moldatu behar lituzkeen gobernu onak izateko, baina zer da gobernu ona? Gobernu ona zer zen erabakitzea zen 1762ko teoria politikoaren muina. Aurreko 2 mendetako pentsalariek, Machiavellok eta Hobbesek, besteak beste, ontzat eman zuten gizarteetan azken agintari nagusi bat izatea, legeen eta erabakien iturri baliatzailea zena. Agintearen gailentasuna erabakita zegoen. Gailentasun hori zen estatuaren ezaugarririk seinalagarriena. Beste pentsalari batzuk, ordea, John Locke eta Montesquieu tartean, beldur ziren estatuaren gailentasunaz gehiegi mintzatzen zelako eta horregatik gizabanakoaren eskubideak gutxituta geldi zitezkeelako. Hala nola elkartu ez ekiten 2 planteamolde zeuden aurrez aurre. Batetik agintaritzaren gaientasun osoan indar egiten zutenak zeuden. Bestetik gizabanakoaren gaientasun osoan indar egiten zutenak zeuden. Gizabanakoaren gaientasuna eta eskubideak fermuki babestu nahi zituztenak. Inork ez zituen oraindik 2 planteamolde horiek elkartu, baina biak batera ere ezin zitezkeen bizi. Praktikak berak bien gaitzak agertzen zituen. Monarkiak tiraniara zuen joera eta libertateak anarkiara. Korapile hori askatzen saiatu zen Rousseau. Horretarako, gizabanakoen nahimenen elkartzea proposatu zuen, gizarte hitzarmen bat. Horrela sortutako elkargoak gorputz moral eta kolektiboa osatzen du, gizartea. Gizarte horrek nahimen orokorra du, eta herri baten gailentasuna zertan finkatzen den galdetzen bada, Rousseaurentzat erantzuna argi dago, nahimen orokorrean. Horregatik da importantea nahimen orokor hori zer den erabakitzea. Ez da gizarte hitzarmena egiten duten guztien nahimenen batuketa. Guztiak iritzi berdinekoak izan da ere. Ez da ere, ez da gehiengoa, oso handia izan da ere. Benetako nahimen orokorra guztien onera zuzendutakoa eta borondate honeko herritar guztiek erabakitakoa da. Beste hitzetan esateko, ideia mora bata da. Gerra giro batean, herri batean sortzen den kontzientzia gisakoa. Inportantzia handia ematen dio Rousseauk ideia horri. Horretarako bereizketa sendoa egiten du.
Batetik guztien nahimena ezartzen du eta bestetik nahimen orokorra. Lehendabizikoa gizabanako guztien erabakien batuketa da. Bigarrena goraxeago agertu da zer esan nahi duen. Gizartea gizabanakoek ura elkargo bezala sortzeko akordio bat egin dutelako sortu da. Gizarte hitzarmen horren bitartez, gutako bakoitzak bere pertsona eta ahalmen guztiak elkarrekiko egiten ditu nahimen orokorraren zuzendaritzapean. Horregatik, guztiok kolektiboki elkargo horretako kide bakoitza guztiaren parte ezin bakandu gisa hartzen dugu. Hala, akordiogile bakoitzaren nortasunaren lekuan nortasun berri bat sortzen da, gizartea. Akordiaren bitartez sortutako antolamendu berri horrek hasiera batean hiri izena eraman zuen. Gero, errepublika. Gizartekoek estatua deitzen diote pasiboa denean, gailentasunduna aktiboa denean, eta botereduna antzeko beste antolamendu batzuekin konparatzen denean. Horregatik du hainbesteko inportantzia nahimen orokor horrek. Horren mendean baitaude akordiogile guztiak. Izan ere, akordiogilea denez, herritar bakoitzak gai da ongi orokorra zein den nabarmetzeko. Baina ongi orokorra konpreni dezaken modu berdinean, ezin daiteke espero gainontzekoen ongi eta interes partikularra konprenitzea. Sozialismoa modan dago saiakera. Jakinen argitaratua 1967an. Estreina, lan hau idaztea pentsakizun bat besterik ez denean, marxismoa modan dago izenburuarekin argitaratzeko asmoa nuen. Lana finkatzean ordea, egokiago iruditu zitzaian marxismo hitzaren ordez sozialismo hitza jartzea. Esan nahi zabalagoa baitu sozialismoak marxismoak baino. Marxistaren guztia sozialista, kontrakoa ordea ez da beharrezkoa. Hala ere, gaurkoz, sozialismoa ezin daiteke ditu bere osotasunean. Historiaren barruan gertatu denez esan nahi dut. Marxismoari erreferentziarik egin gabe. Horregatik, izenburuan sozialismoaren izena jarri baldin badut ere, gehienetan marxismoaz mintzatuko naiz. Euskal Belaun berri konforma gaitza. 1910 urte inguruan azaltzen da euskal arazoetara belaun berri bat. Urte hori ezkeroztik, behar bada pixka bat lehentxeagotik, euskal adimena eta euskal sentipena berritu egiten da. Bere baitan zartada bat sentitzen du eta orduz geroztik gertaera hori belaun berri baten esnatzea. Kontuan hartu gabe ez dago aztertzerik, ez euskal kultura, ez euskal politika, ez da ere euskaldunen artean dabiltzan ideologiak. Hori da azken 10 urteetako gertaerarik bortitzena. Gure historia gertuenaren azalpenik ikusgarriena. Honekin ez dut juizio bat egin nahi, frogatua dagoen gertaera bat aitatu baizik. Belaun hori errebeldea, konformagaitza eta erradikala izango da. Bere jatorria ikusirik ezin zitekeen bestela izan. Euskal arazoak lo giroan zeuden, iraute hutsean. Betiko topikoak ziren oinarri eta bide. Behar bada ezin zitekeen besterik egin. Egoera hori etzen kasik euskaltzaleen errua. Behar bada, haiek ez zuten hainbeste eta hain azkarretxi behar eta besteen gandiko salbazioaren zain gelditu. Baina nor gara gu hori aztertzeko eta neurtzeko? Ez ditzagun beraz, lehengo belaunaren gain juizioak egin. Euskal arazoen giro horretan sortu zen belaun berriaren euskal kontzientziatzea. Esnatze eta kontzientziatze garratza. Euskal gauzen egoera nolakoa zen ikusirik, gazteen erreakzioa bestelakoa ezin zitekelako izan. Behar bada, segurantza oso hobeto, denek, zaharrek eta gazteek, zuten garraztasunaren kontzientzia, baina gazteengan beti erreakzioa gogorra izaten dela diote. Horrelako uneetan eta horrelako gertaeretan gertatu ohi den guztia ere gertatu da euskal belaun gaztearen kasuan. Belaun hau errebeldea eta konformagaitza dela esan dugu. Horretan aurkitzen da euskal belaun gazte honen lehendabiziko etapa, maila batean izan duen zera, topikoak desegin beharra, euskaldungoaz kontzientziatutakoan esnatze garratz batekin aurkitzen dela esan dugu.
eskolastizismoa esatean, hau adierazi nahi dut. Errepikapena besterik ez dela. Gauzak, arazoak, problemak birpentsatu beharrean berresan. Betiko topikoetan sinisten jarraitu. Bestalde, esnatze garratzak pentsamenduari dagokionez beste ondoren bat dakar. Esnatze garratza izan zela esan dugu, heriotza gero eta gertuago konturatzen denaren esnatzea baita. Garrastasunak belaun honetako gaztea borrokalari egiten du, asmoetan beñipin. Orduan, galdera bat eta gertakizun bat azaltzen zaizkio. Galdera hau da, zergatik ez da borrokalaria euskaltzaletasuna? Eta euskal gazteak erantzun hau emango du, burgesa eta kontserbadorea delako. Gertakizuna berriz, hau da, gaurko gure gizartean borrokalarienak langileak dira, edo hobeto esateko, langilerik gabe ez dago borroka egiterik. Batez ere, industrializatutako gizartea den Euskal Herrian ez dago ezer egiterik zer sozialik gabe. Galdera edo erantzun horretatik eta konstatazio horretatik jaioko dira urte hauetako euskal belaunden gaztearen pentsamenduaren bi ezaugarri handienak. Erradikaltasuna eta sozialismoa. Euskal pentsamendua burgestua eta eskolastikotua zegoela esango dugu, topikoetan finkatuta. Hori ez, onartutakoan, topikoak desegitea historiaren iturrietara joatea, euskal historia eta euskal arazoak hasieratik eta hutsetik estudiatu eta pentsatu beharra azalduko da. Horretan egongo da erradikalizatea, hutsetik berriro iturrietara joate horretan, euskal historia berriro pentsatze horretan. Esaten ari naizena ezin garbiago dago gazten euskal literaturan. Bestetik, erradikaltasunaz gainera, euskal belaun gaztearen ezaugarri sozialismoa dela esan dugu. Baina euskaltzale gazteriaren sozialistatze hori ez da epe eta une batean egin. Ez da ere neurri eta era berdinan gertatu. Horregatik, lan honen barruan gauza bortitza delako hau, dibizio, banaketa eta abstrakzio batzuk egin beharrean aurkituko gara. Aldez aurretik diogu, gauzak ez direla erabat horrela. Gehienetan izugarri nahastuta aurkitzen direla. Baina estudia egiteko baina bakandu egin behar ditugula. Sozialismoak euskaltzaletasunean. Euskaltzaletasunaren eta sozialismoaren artean, hasieratik adiskidetasuna egon beharrean borroka izia zegoen, etsaiagoa ez zegoenean. Biak euskaltzaletasuna eta sozialismoa pertsona berean aurkitzea zaila zela esan nahi dut, eta ez euskaltzaleek adiskide sozialistak eta alrebes ez entzutenik. Eta biak bat egiteko hasierako saiaketak ez dira jatorriak izan. Esplikatuko naiz. Nire ustean, lehenengo aitatu dugun erradikaltasun horrek eman du bere fruitua. Euskal arazoaren eta problemaren soluzioak euskal gizon osoaren soluzioa izan behar dutela konturatzean. Baina, eta ezin zitekeen bestela izan, taktikak aurrera hartu dio doktrinari. Hori adierazi nahi nuen euskal zaletasunaren eta sozialismoaren elkartzea hasiera batean jatorra ez dela izan esatean. Erradikaltasunak eta borroka egin beharrak azkar ikusarazi zuen langileek eta arlo soziala ezin zitezkela baztertu. Eta horretan zegoen jatortasunik eza, indarra beste zerbaitetarako aprobetxatu nahi izatea langiletasuna proletariazioa beste xede batzuetara subordinatzean. Beraz, ez zegoen batasunik problemaren bi datuen artean.
euskaltzaletasuna eta sozialismoa. Hasiera batean eta geroxago elkarrenganako menpekotasuna baizik gaur eguneko euskal pentsamenduetan zerbait problema eta zenbait kontraesan horretan daude. Euskaltzaleen artean, Euskal Belaun-Gaztearen artean esan nahi dut, sozialismoa plantatu zenean, lehendabizi sozialismo esentzialista bat bezala plantatu zen. Gauza bat beste ezer baino lehenago esan behar dena. Makina bat aldiz, esan da aurreko lerroetan Euskal Belaun-Gaztea borrokalaria dela. Horregatik, sozialismoa dela eta azalduko diren gorabehera guztietan, ez da behin ere azalduko sozialdemokraziaren tentazioa. Gehienetan, tentazio hori joera teknokrata zutenek eta Europaren eskapismoan sinisten zutenek izan dute. Gainontzeko guztietan, jarrera erradikalak dituzten guztiak bezala, euskaltzale gazteak beti ezkerretik ibili dira. Sozialismoan hartu nahi izaterakoan, ezin zitekeen sozialismo demokrazian erori. Geroago horretaz ere mintzatuko gara. Baina bat ere esan behar dugu. Euskaltzaletasunetik sozialismoan sartu den euskal gazteria belaun bezala ez dela komunismo ortodoxora joan. Bakan batzuek hori egin baldin badut ere. Beraz, lehenengoari jarraituz, lehendabizi sozialismo hitza eta nahi sartu zirenean, sozialismo esentzialista bezala izan zela esan dut. Sozialismoa euskaltzalearen historia aurrea zela esan daiteke, oraindik benetako sozialismoarekin enfrentatu gabekoa. Hasiera batean, gutxi gora bera, honela planteatzen ziren gauzak. Sozialismoa euskal izaera dagokion zerbait da. Euskal historioak dio, euskalduren benetako izaera sozialista dela. Horregatik da esentzialista joera hori. Euskal arimaren, euskal historiaren esentzia batean sinesten duelako. Euskaldunek berez, honelako edo bestelako balira bezala. Hori aurrera eta atzera egitea da aldi berean. Aurrera egitea, lehenago euskaltzalek uste zutena euskaldunek berez demokrata izara zuelako zela. Eta orain berriz sozialista dela. Eta bigarrena sinistea lehendabizikoaren ordez aurrerapena da. Atzera egitea berriz, denbora pasatu ala oraindik jarrera esentzialistetan jarraitzagatik. Euskal izaera berez demokrata edo sozialista dela uste duten guztiek, hau uste dute gutxi gora bera. Euskal Herriaren gaitzak ez dira euskaldunen errua, bestek egin dute txarra Euskal Herriko gizartea. Beraz, euskaldunak berak bakarrik utziz gero onak dira eta bere gizarteko gaitz guztiak bat-batean konponduko lirateke. Ez dago esan beharrik eta guri hurbilegi dagoen euskal historiak hori adierazten digu zenbateraino dauden itsasita joera fasistak horrelako jarrera batean. Izan ere, horrelako sozialistek ez dute batere zehazten zer sozialismotaz mintzaten ari diren. Justizia, kolektiboaren agintea eta horrelako zerbait, baina askoz gehiago ez. Era guztietara, etapa hori bada denbora apur bat gainditua, superatua izan zela. Oraindik, ordea, bere apurrak erabat zabalduak dabiltza gure giroan. Eta batez ere joera esentzialista hori gure pentsamenduan sakonegi itxatxita dago, hain da usagaitza. Moralismoa. Zeruko argian 1999 urtean argitaratua. Duela 50 urte beraz. Txekoslovakiako egoera berriro gogortu eginda. Protestarako beste biderik ez gelditzen nonbait eta gazte batzuek bere burua hil egin nahi izan dute. Eta hil ere bai. Europatik idatzi den zenbait dolumin, faltsu, gezurti eta fariseoren artean kasik ez dakit zer esan. Erraza nuke errazegia noski benetan izan da ere,
Jan Palaken heriotza dela eta horri bat zikintzea. Hau egitea ordea, desarrazoirik handienetakoa litzateke. Jan Palaken heriotzak eta beste zenbaitek munduan zehar egiten dituzten gauza ausart eta harrigarriek problema garratz bat planteatzen digute. Politikagintzan bere burua zientifikotzat dutenek gisa horretarako ekintzak moralismotzat dauzkate, eta horregatik kondenatu egiten dituzte eta mespretxatu ere bai. Politikagintzan zientifikoa izan behar da, ez dut ukatzen. Lehendabizi estudiatu egin behar omen da, formazioa zabaldu. Hori dena egia da, baina zerbait egiten denean, ekintza horiek kontzientzia trankiltzeko sofisma bat besterik ez dira, abenturismoa, derrotismo burgesa, moralismoa eta abar dira. Eta paradoxa baldin badirudi ere, zenbat eta gutxiago egin, orduan eta zientifikoago. Laborategi hutsean gelditzen dira eta ez da harritzekoa. Jakina, Lenin eta Marx jarriko dituzte adibidetzat. Gutxienean ez dute bera gutxiesten. Nik bat ere dudarik ez dut aukera egiteko Jan Palak abenturista burges tipi eta abarden horren eta Husak Eslovakiako alderdi komunistaren sekretario zital errealista eta abardenaren artean. Hori bai, Eguzkialdeko Alemaniaren buruzagi komunistentzat, ortodexia hertsia, gertaera horien guztien errua eta horregatik Jan Palaken heriotza ere bai, txekiar gazteria marxismo-leninismoan ondo eziaz delako da. Badakizue, ez du sistemak errurik, ez da ere stalinismoak. Errua, dotrina ongi ez ikasiarena da. Hori, Elizaren problema guztiak, dotrina ondo ez ikasia izatetik baletoz bezala. Txekoslovakiarentzat, beste zenbait herrirentzat bezala, gau ilun bat aurrez aurre. Sufrimendua etengabe, baina ez da alferrik izanen noski, zerbaitetarako izanen da, beti ere gogoan ditut abesleariaren, kantariaren hitzaiek. Gauak goiz alba duela ondoko. Bueno, el padre Manuel de Larramendi. Aspectos de la vida e historia de Andoain liburuaren pasarte bat. El padre Manuel de Garagorri y Larramendi es el andoaindarra más conocido dentro de las letras vascas. Es el padre Larramendi, figura clave de la literatura de la lengua vasca, personaje imprescindible para comprender el siglo XVIII guipuzcoano y que intervino activamente en la vida del municipio andoaindarra. Se puede decir que con el padre Larramendi comienza la literatura en lengua vasca al sur del río Bidasoa. Su trabajo tendrá consecuencias felices para las letras vascas. Ejercerá una influencia decisiva en los escritores inmediatamente posteriores. Conocerá cierto ostracismo por parte de la crítica literaria a partir de la segunda mitad del siglo XIX. Pero actualmente asistimos a un verdadero renacimiento de los estudios larramendianos, no solamente en cuanto se refiere a la lengua y literatura vascas, sino también a la vida política y social de los vascos del siglo XVIII. El padre Manuel de Garagorri Larramendi nació en Andoain el año 1690, en el caserío Garagorri. Se sospecha que dejó de usar el apellido paterno al casarse su padre en segundas nupcias. A los 17 años, en 1707, fue admitido a estudiar en la Compañía de Jesús en Bilbao. Según el padre Arana, era de genio vivo y alegre, por lo que le debió de costar no poco ajustarse a la vida religiosa.
Terminada la carrera con estudios brillantes, fue destinado al Colegio de Valladolid como profesor de Filosofía y Teología y poco después al de Salamanca. En esta última ciudad se granjeó fama universal de elocuente, docto y prudente. De carácter inquieto y curioso e insaciable, tenía gran inclinación a enterarse de las nuevas literarias y en Salamanca no le faltaban medios para saciar su inquietud. Una de las características del padre Larramendi a lo largo de toda su vida y de las obras que publicó es su habilidad de polemista. Puso su gran ingeniosidad y agudeza a la defensa del vascuence contra quienes lo consideraban como una lengua silvestre y salvaje. Pero también debió escribir varias obras polémicas contra jansenistas, kesnelianos y febronianos. La compañía no se atrevió a publicarlos. Hacia 1730, la viuda de Carlos II, doña María Ana de Neuburg, pidió a la compañía un confesor que la dirigiera y consolara en sus últimos años. Los superiores pensaron en el padre Larramendi. Según el padre Fita, a fines de 1733, el padre Larramendi renunció a su cargo de confesor real y se retiró a Loyola, donde pasó el resto de su vida. Respecto al perfil físico y psicológico del padre Larramendi, dice el padre Fita: de estatura alta, de bella fisonomía, de complexión de hierro. En sus ojos, como en su frente, brillaba augusta la llama del genio. Hace medio siglo vivían en los caseríos de Azpeitia y Azcoitia venerables ancianos que recordaban perfectamente las facciones de Aita Manuel, a quien más de una vez habían suministrado voces casi perdidas para enriquecer el diccionario trilingüe. La obra más famosa e importante del padre Larramendi se llama El imposible vencido y es, en realidad, la primera gramática de la lengua vasca. Este hecho justifica su título, un tanto arrogante. El padre Larramendi puede estar orgulloso de su obra. Tiene conciencia de ser el primer descubridor de la admirable gramática de esta lengua. Confiesa que el trabajo ha sido ímprobo y obra de muchos años. No ha tenido guías ni predecesores. Ha tenido que abrirse el camino, pues casi todo estaba por hacer. Dice el padre Villasante: la gramática del padre Larramendi es francamente buena, incluso muy buena. No deja de sorprender que la primera gramática vasca saliera tan perfecta y completa, en lo que cabe. En ella se revela el autor profundo conocedor del euskera. Ni se limita su estudio y conocimiento al dialecto guipuzcoano, que era el suyo propio, sino que estudia también brevemente las peculiaridades del vizcaíno y labortano. Esta gramática se publicó en Salamanca el año 1729. La otra obra que dio gran fama al padre Larramendi en su tiempo fue el Diccionario Trilingüe del castellano, vascuence y latín. Fue publicado en 2 tomos en San Sebastián el año 1745. Esta obra causó verdadera sensación en su tiempo, pero posteriormente ha sido relegada al lugar de una obra curiosa. Es fácil de comprender este hecho. Puede darse por descontado que una de las causas que impulsaron al padre Larramendi a la redacción de este diccionario trilingüe fue una necesidad polemista. Ante sus contradictores castellanos que acusaban al vascuence de dialecto rústico, el padre Larramendi tenía una ventaja enorme, la de saber perfectamente el vascuence.
Cuando el padre Larramendi dice en su diccionario que determinada palabra castellana o latina procede etimológicamente del vascuence y lo demuestra, sus contrarios no tienen argumentos ante semejante burla del padre Larramendi. Para comprender el impacto del padre Larramendi en las letras vascas, terminaremos con estas palabras del padre Villasante. Y así se perfila y fragua definitivamente la vocación del padre Larramendi: descubrir esta lengua vasca al mundo, descubrirla a los extraños y redescubrirla a los mismos naturales que están bien lejos de tener conciencia del tesoro que poseen. Esta fue su vocación y su grandeza, lo que da valor y razón de ejemplaridad a su figura histórica, que indudablemente fue grande por encima de sus defectos, que también fueron grandes. Sozialismoa modan dago. Liburuaren beste pasarte batzuk irakurriko ditugu. Marxismoaren sarrera euskaltzaletasunean. Jakina, gertu-gertuko gertaerez mintzatzen ari naiz, eta zaila egiten zait gauzak behar bezala aztertzea, perspektiba falta zaidalako. Aldaketa handiak eta azkarrak izan baitire euskal pentsamenduaren barruan azkeneko 5 urteetan. Ohar hau egitea beharrezkoa iruditu zait, orain lan honen muinean sartzen garelako, eta berriro ere gertaerak eta pentsamenduak aztertu ahal izateko abstrakzioak egin beharrean aurkitu naizelako. Marxismoa luzaro batean guretzat tabu izan da. Madarikazio guztiak zituen bere gain, ezagutu gabe kondenatua, gaitzaren pertsonifikazioa, kalamitate guztien iturria, materialismoaren guraso zikina. Ez da beraz, harritzekoa gazteria borrokalari eta errebelde batek horrelako gauza arrotz batez kuriositate handia izatea. Bestetik, berriz, topikoekin borrokan dabiltzanak edozertarako irekiak daude eta zirkustantzia horietan benetako marxista batekin aurkitzeak berebiziko ondorenak uzten ditu. Eta hori da, Euskal Belaun gazteriarekin gertatutakoa. Neronek ere aitortu behar dut, nire bizitzako une bortitzenetako batzuk pozez eta beldurrez betetakoak. Marx eta marxistak irakurtzen hasi nintzenekoak direla. Uste nuen marxismoa erabat baztertu behar zen zerbait zela. Ez zuen baliorik eta bat-batean zenbat gezur esan zizkidaten konturatu nintzen. Eta marxistak zenbat eta gehiago irakurri eta orduan eta zabalagoa egiten zitzaidan mundua, gizona eta historia. Ase ezinean konforma gaitz ustean zegoen gazteriarentzat, bazirudien euskal pentsamenduaren eta euskal arazo guztien soluzioa emango zuen iturria aurkitu zela. Beraz, gazteria honi gertatutako gauzarik bortitzena eta bortitzenetakoa marxismoa aurkitzea izan da. Demokrazia zer, zeruko argian 1979an argitaratua. Demokrazia aho beterik esaten den hitza da. Nor dago demokraziaren kontra, baina aspaldiko honetan zerbaiten sospetxan nabil. Kontserbadoreak demokrazia ordezkatzailearen alde gogor jokatzen hasi direla. Alderdi gehienetan. Orduan, bitatik bat pentsatu behar dut. Edo demokrazia horrek konbentzitu ditu kontserbadoreak, edo eta demokrazia hori kontserbadoren interesen dago. Inork ezin ukatuko du gai honen inportantzia handia. Hirugarren munduan ez ezik, mendebaldeko estatu aurreratuetan ere problemarik garrantzitsuenetakoa da. Ni ez noa gaur horri erantzuna ematera, baina bi testigantza aztertu nahi nituzke. Bakarrik.
Biak dira edadez zaharrak, baina espiritua gazte gorde dute. Biak izan dira liberalak eta esan ohi den bezala mendebaldeko zibilizazioan sinetsi dutenak. Bata Juan Bosch da, Dominikar Errepublikako lehendakari izana. Horri honetan bertan azaltzen denez, argi asko dago ez duela gehiago sinesten delako demokrazia ordezkatzaile horretan. Ez dagoela horretan Amerikaren salbazioa. Delako demokrazia horren kontra borroka egingo duela. Horrek, Juan Bosch erreboluzioaren alde gero eta beroago egoteak, esan nahi du herriaren kontra daudenek demokraziari dei egiten diotela beren alde izan daitekenean bakarrik. Trujillok ez zion behin ere dei egin demokrazia horri, baina bai Balaguerrek, Estatu Batuarren babespean noski. Izan ere, aurrez aurretik sustrai berri batzuk jartzen ez badira, demokrazia ordezkatzaile hori gezurra izango da. Ordezkatu beharrean, ordezkarazi egingo du. Eta horretarako, demokrazia aurrerapena handia da askotan, baina beste zerbaitetan funtzioan du sentidua. Nazioa herriarena ez den bitartean, ezin esan ahal izango da, hauteskundeen bitartez, herriek bere benetako ordezkariak hautatzen dituztenik. Eta honekin, Miguel Arreaxengana heltzen naiz. Hau, militarrak Brasilen jabe egin aurretik, Brasileko estatu bateko gobernaria zen. Geroztik, deserrian bizi da. Honen deklarazioak ere horri honetan bertan aurkitzen dira. Miguel Arraezen deklarazioetatik inportantzia handiena dutenak hauek dira. Imperialismoaren kontrako eta libertatearen aldeko borroka ez direla bi borroka, bat bakarra baizik. Ezin daitezkeela izan lehendabizi bat eta gero bestea. Imperialismoa, Estatu Batuarrena, berek zuzenki egina, naiz monagiloen bitartez egina noski, dela libertatearen kontrako eragozpenik handiena. Demokrata eta Estatu Batuarraren aldekoa izaten izugarrizko kontraesana dela. Estatu Batuarrena diodanean bertako sistemaren esan nahi dut, ez Estatu Batuar guziena. Orain dela aste batzuk, aldizkari honetan bertan argitaratu zuten editorial bat izen honekin. Usako demokrazia eredu. Nik editorial hartan agertzen zen iritzia errespetatzen dut, baina inola ere ez nago ezertan ados bertan esaten zirenekin. Editorial hartan ikusten dira guk hemen aztertu edo aipatu ditugun bi gaiak. Batetik, demokrazia formalaren mugarik gabeko laudorioa, demokrazia orok izan behar dituen aurre jartze guztiak ahazturik. Bestetik berriz, munduko estatu imperialista handienetakoa eredutzat jartzea erabat arriskugarria iruditzen zait. Hori egitean, imperialismo horren menpean sufritzen ari diren herri edo populu guztiak baztertzen baitira. Mamirik gabeko azala uskeria bat da. Demokraziarekin ere horixe bera gerta daiteke, eta zenbaitetan horixe bera gertatzen da. Horregatik, demokraziaz hitz egiten digutenean, ez dugu zein demokrazia mota den bakarrik galdetu behar. Baita ere, jakin behar dugu zein kondiziotan eta noren abantailan izango den. Sozialismoa modan dago. Liburuaren beste pasarte batzuk irakurriko ditugu. Marxismoaren aurkitze hori munduko historiaren eta politikaren une berezi batean gertatu da. Kontestu horretan, Euskal Belaun gaztearen, gazteria horren zati baten behin, marxistatzea ez aztertzeagatik analisi erru asko izan dituzten zenbait kritikarik.
Gehienean, Gaztedia euskaltzalean marxismoaren sarrera 5 urtetik honantzakoa da. Garai horretan, nazioarteko politika eta sozialismoa zertan zeuden ikusi behar dugu, zeinbait joerari buruz ideia garbiak eta argiak izateko. Stalinismoa aspaldian desegina zegoen, ofizialki gutxienean, alderdi komunista ortodoxoetan. Kubako gertakizunen ondorenean, Kennedyk eta Khrushchevek koexistentzia pasifika delako politikari eman zioten sortzea. Hala, gudu hotzari bukaera emanez. Ordura arte, bat zen nazioarteko komunismoa erdibitu eta zatitu eginda. Batetik sobietarzaleak, moderatuak, eta bestetik maozaleak, erradikalak. Gertaera horrek, alderdi komunista bakotsari, libertate eta askatasun handiagoa emango dio, bakotsak bere lekuan egokiena zaion joera izateko. Horrez gainera, ideologiaren barruan ere askatasuna handiagoa sortuko da komunisten baitan. Togliatiren testamentua famatu bihurtuko da. Khrushchev Sobietar Batasunaren agintaritzatik botatzen dutenean, alderdi komunistek ez dute lehenago bezala amen esango. Esplikazioak eskatuko dituzte. Kastrismoarekin marxismo era berri bat sortuko da. Lehengo ortodoxiatik kanpoan dagoena. Katolikoekin harreman ideologikoak hasiko dira. Urruti gelditzen dira estalinismoa, Budapest, Poznan eta halako gertaerak. Eta ez dezagun Vietnam utzi. Izaten dira garai guztietan gertaera eta arazo batzuk gizonak eta gizarteak erdibitzen dituztenak. Honen edo horren alde egin gabe gelditu ezin daitekenak. Gizaldiaren hasieran Dreyfus arazoa Frantzian, Algeriako gudua eta horrela alderdi eta une guztietan. Oraingo urte hauetako erdibitzailea Vietnamgo gudua da. Denek diote gudu hau gaizki dagoela eta zikina dela, baina ez dituzte denek ondoren berdinak ateratzen. Banaketa Estatu Batuarrak kondenatzerakoan edo ez sortzen da. Estatu Batuarrak erasotzaileak diren edo ez erabakitzerakoan. Zergatik aitatu gauza hauek guztiok? Euskal Belaun gaztearen zati batean, estatu sozialistengana jaio den sinpatia eta harrera ona entenditzeko. Asko dira gure esan eta iritzien kontra Budapesteko gertaerak, Stalinen garaiak eta abar gogorarazten dizkigutenak. Estatu Batuarren joerak eta estatu kapitalisten egiteak kritikatzen ditugunean. Ez ditugu horiek hazten. Horiek ordea atzokoak dira, ez gaurkoak. Divergerek artikulu famatu batean zion bezala, gaur egunean tirariaren hiriburuen izenak ez dira Budapest, Mosku eta bar, Santo Domingo, Saigon eta bar baizik. Eta ez uste gaurko zeinbait estatu sozialista eredutzat hartzen dugunik. Gure ustean, estatu horiek ez baitute benetako sozialismoa jaso oraindik. Hala ere, estatus sozialista horiek gertuago daude gure asmoetatik
estatu kapitalistak baino. Marxismoarekiko jarrerak. Nazioarteko eta Euskal Herriko bertako kontestua ikusirik, azter dezagun aurkitze izugarri horren aurrean zer jarrera hartu dituen Euskal Belaun gazteak. Horretarako sailkapen batzuk egingo ditut. Horrekin ez dut adierazi nahi ordea jarrera hauetako bakoitza huts-hutsean aurkitzen denik, bakar-bakarrik, joera eta tendentzia bortitz eta indartsuenak seinalatu baizik. Lehendabiziko jarrera batean, marxologoak jarriko ditugu. Jarrera honetan, Marxi buruz oso adituak izanik, beren pentsamenduan sistema ideologiko itxia osatu dutenak sartzen ditut. Marxengan hasi eta bukatzen direnak, Marxengan eta Leninengan. Halakoen karakteristika importanteena, beren pentsamendua, sistema osoa, logikoa eta koherentzia handikoa izatea da. Ez dakigu zer diren, marxistak edo marxologoak, Marxen adituak edo Marxek idatzitakoak birpentsatu dituztenak. Nik lehendabizikoa uste. Marxista eskolastikoak esatearekin adierazi liteke ondoena esan nahi dudana. Galdera guztiei, gertaera guztientzat badute Marxen eta Leninen liburuetan zita eta erantzun bat. Bere biziko segurantzia dute bere pentsamenduan eta Marxek eta Leninek gai guztientzat eman zutelakoan daude. Nire ustean, marxismoa pentsatu beharrean, marxismoa ikasi egin dute. Marx aurkitzearekin harriturik, bere baitan gelditu eta finkatu dira betirako. Psikologiaren terminologian fijatu egin dira, itsatsi, finkatu. Ez dute ia bere kontura pentsatu behar. Ez gehiago pentsatzeak dakarren arriskua hartu beharrik. Jarrera horrek ordea, ezin lezake fruiturik eman. Dagoeneko, aurretik dena baitakite. Badaiteke jarrera horren deskripzioa karikatura izatea, baina ez da horrela. Eguneroko errealitate bada gure artean. Badira horrelakoak. Eta batez ere, beren segurantza izugarriagatik ematen dute atentzioa. Eta badira segurantza bila, ibili eta halakoetan finkatzen direnak ere. Hoiekin elkarrizketa zaila eta nekosoa da. Eta ez dut uste, sistema itxi batean bizi direnez gero, Euskal Herriaren problemak soluzionatzeko benetako ahalmenik dutenik. Bigarrengoz, marxistak bigarren epean direnak jarriko ditugu. Hauek, lehendabizi, euskal esentzialistak dira, euskal izaeraren esentzian sinisten dute. Horregatik lehendabizi euskal esentzia hori jartzen dute oinarri eta sustrai. Eta horretan finkaturik, hasten dira gero marxista bezala pentsatzen. Marxismoa, halakoentzat, erantzitako zerbait da, erantzkin bat. Hoien marxismoa beste ideia eta sentipen batzuek kondizionatuta dago. Serioski mintzatzen dira marxista bezala, baina beren benetako motivazioa, sustraia eta fundamentua beste zerbaitetan, euskal izaeraren ideia batean dago. Bi sustrai horiekin, euskaltasuna eta marxismoa, bat egingo balute, ez legoke zerresanik, baino ez da horrela gertatzen. Bata bestearen ondoan dago, bata bestearen gainean, baina biek ez dute batasuna osatzen. Bakoitzak bere izate eta izaera berezia du. Egia esateko ordea, eta nire ustean, bi errealitate horietatik lehendabizikoa, euskaltasuna, gelditzen da garaile, bigarrena bere menpekotzat harturik. Eta
Eta honela, iristen gara marxismoarekiko hirugarren jarrera batera. Jarrera hau lehengoaren berdina dela esan daiteke. Lehengoa bera, baina beste modu batera planteatua, beste modu batera esana. Hauek sasi marxistak dira. Esan dugunez, Euskal Belaun gaztea bere erradikaltasun eta errebeldia horretan laster iritsi zen euskaltzaletasunak aurrelari eta progresista izan behar zuelako ondorioa. Orduan, badira bere buruari galdegin diotenak, zer aurrerakoiago marxismoa baino? Beraz, pentsatzen dute halakoek. Euskaltzale on eta zintzo bezala aurrerakoei eta progresista izan behar dugunez gero, marxistak izan gaitezen. Hori baino aurrerakoiago eta ezkertiarrago izaterik ez baitago. Eta marxismoen artean ezkertiarrena onartzeko eta jarritzeko joera dute halakoek. Joera horretako batzuk maoistak, txinazaleak egingo dira, baina ez uste benetako marxistak izatera iritsiko direnik inoiz. Ez sobiertzale eta ez txinazale. Eta hori arrazoi sakon bategatik, marxismoa justifikazioa bezala hartu nahi dutelako. Hitzetik hortzera ibiliko dituzte, Marx, Lenin eta Maoren esanak. Ez gara horregatik harrituko beren asmoetara eta ideetara egokiegi datozen esana auketuko dituztela ikustean. Hori pentsalari handien ideiak, bere osotasunean hartu beharrean, sakabanatuak eta bakanduak hartzen dire guztieta gertatzen da. Katoliko eta kristauen arten evangelioarekin eta aita santuen entziklikekin zer gertatzen den pentsatu besterik ez dugu. Erabak diferente eta kontrako dire ideiak ateratzen dituzte bertatik. Marxekin ere beste horren beste gertatzen da. Haren esanak sakabanatuak eta bakanduak hartuz gero, komeni zaigun guztia esanaraz liezaiokegu. Hori ez da halakoek egiten dutena. Ez dira inola ere marxistak, ortodoxoak edo errevisionistak. Beste zerbait dira. Euskaltzale esentzialista amorratuak, hitz batean esateko. Bere esan ezkertiar, erabat ezkertiarrak, itxura besterik ez dira. Azaleko zerbait besterik ez. Gehiago dirudite Marx aitatzen duten ujaristak beste ezer baino. Laugarren jarreran, marxismoarekiko irekiak diran jarriko ditugu, nire iretzian jatorrenak. Hauek Marx birpintzatu egiten dute gure zirkunstantzia konkretuetan. Ez dute bat-batean eta besterik gabe Marxek esandakoan hartzen lehendabizi pentsatu egiten dute eta gero beharrik baldin badago pentsatutako hori zabaldu eta osatu. Ez dira bat ere dogmatikoak, itxiak, edo zertara irekiak daude, dinamikoak dira. Horrekin, halakoek esan daiteken gehiena esana dagoela uste dut. Gehiena ez bada ere, bortitzena bintzat, bortitzena bai behintzat. Katolikoak eta lanaren une honetara iritsita. Neronek jokoan sartu beharra dut, eta gai hauetan sartzea gazte katoliko euskaldun batentzat izan daitekeen gauzarik zailenetakoa da. Izan ere, oraindik euskal katolikoa, laikoak eta gara haurtzaturik atera. Beldur diot gai honi. Egia esateko,
Nire esterako artikuluetan ez dut behin ere aitatzen entziklikeken esanik. Jainkonkoaren izanik eta Elizaren iritzirik. Gutxienean saiatzen naiz hori gerta ez dadin. Asko mintzatzen da gure artean triunfalismoaz kondenatuz jakina, baina gure kondizionamendu soziologikoak generalean kondenatzen duguena egunero bizitzera bultzatzen gaitu. Batetik edozein jarrera hartu eta jokatzeko edozein gauza egiteko, kulturan edo politikoan. Katoliko hitza esatziz gero. Txartel hori hartuz gero, segurantza handiagoarekin eta erraztasun handiagoarekin jokatzen da gure gaurko gizartean. Horregatik, askotan ikusi dugunez, edozen gauzatan, norbera katoliko zintzoa dela demostratu nahi izaten da zerbait egiten hasteko. Hori batetik, eta bestetik, gure artean badirudi batzuetan lasterka dagoela ea norden katolikoena demostratzeko. Denek darabiltzate aita santuen esanak. Elizaren dotrina bakoitzak berea defenditzeko eta indartzeko. Hitzetik hortzera erabili eta ezer gutxi bete. Gainera, honekin, horrela hitzetik hortzera esan horiek erabiliz, pentsatu beharrik ez dago, dena esana baitago. Obedientea izatea nahikoa da, egiaren bila dabilenak duen tentsiorik ez da gehiago azaltzen delako horietan. Beren makurtasuna eta obedientzia alferkeria eta ezjakintasuna da. Ez dute pentsatu beharrik, ez dute arriskatu nahi, seguruan, geldian daude. Ez da harritzekoa izango zirkustantzia horietan laikoak ahula saltzea beste zenbait politikari eta kulturadunen artean. Eta hori, katolikoen eta baita ere euskaltzaleen artean, geto espiritua zabaldua eta indartua dagoela aitatu gabe. Horretaz, geroago mintzatuko baikara. Besterik gabe eta ezer gehiago esan baino lehenago hau esan dezagun. Gaur egunean, Euskal Laiko Gazteak laikotasun violento eta gogor baten beharra duela. Bere autonomia defenditu behar duela. Bere fedearen ostentaziorik egin gabe eguneroko borrokan parte osoa hartu behar duela. Dudarik ez dago, kulturadun gizon bat ezin daitekela egon Marx eta Marxen doktrina ezagutu gabe. Euskal Katolikoen artean ordea oso gutxi dira horretan daudenak. Gehienek Marx eta marxismoa besteen ahotik ezagutzen dituzte. Iturria joan gabe, bere benetako problematika estudiatu gabe, bere azterketan sakondu gabe. Ezin daiteke esan, katoliko batek materialismo dialektikoa hartu lezakenik. Espiritualismo faltsu batetik materialismoa gutxitan hartu ezin baldin bada ere, transcendentzian sinisten dugunok ezin dezakegu onartu materialismoak bere baitan duen inmanentzia hutsa, bertakotasun soila. Batzuetan, marxismoa kristautasunaren kontzientzia txarra dela dirudi. Zenbat aldiz ikusiote ditugu kristau aurreratuak, marxismoarekin obsesionatuta daudenak. Marxistak baino aurreratuagoak nola izan asmatu nahian. Haiek nola gainditu, superatu, haien ordezko aurreratu bat nola aurkitu. Horregatik, etzaizkit atsegin, Teilhard de Chardin eta neurre estuagoan Munier. Badiduri, Teilhard de Chardinekin batzuek hau diotela. Ikusten duzue? Guk ere badugu pentsalari moderno bat, zientifikoa eta Marx bera baino aurreratuagoa. Jakintzari buruz eskertia erragoa.
Egon gintezke tranquil, guk ere badugu zuek marxistok bezain pentsalari sakon eta azkarra. Ez dugu zuen beharrik progresistak izateko. Egia esateko hori dena egia izan daiteke, baina ez dut uste egiaren maitale den batentzat abiadura ona denik. Apaltasun gehiago behar dela uste dut maltzurkeria eta okerbide gehiegi azaltzen dituela marxismoaren ordezkoaren bila ibiltze horrek. Ez dut esan nahi marxismoa onartu behar denik, baina bai marxistengana konplexurik gabe eta apaltasunez joan behar dela. José María González Ruizek dioen bezala. Recientemente, en un diálogo con algunos amigos marxistas a la sombra acogedora de la Roma del Concilio, intentaba definir y rechazar la postura antimarxista de muchos católicos. Por antimarxismo entiendo la postura de aquellos que afirman que en la ideología marxista y en los que la profesan no existe la menor partícula de valores positivos, o que, si existen, hay que inventar otra ideología y reclutar otras huestes que incorporen a su programa y a su acción esos mínimos valores apresados por los marxistas. En el primer caso se trata de una posición claramente maniquea, totalmente opuesta al optimismo creacional del cristianismo. En el segundo caso se trata del problema de la inflación de la gracia. Uste dut, gure alarde guztiak aparte utzita, ez dugula oraindik geto espiritu hori apaldu. Arriskua, arrisku hutsagatik ez dela maitatu behar argi dagoen gauza da. Katolikoak bere fedearentzat, jokabideetan segurantzak behar dituela ere argi dago. Baina argi dago era berean, fede hori une bakoitzean eraberritu behar dela, gauzatu behar dela. Horregatik, askotan bide jakinetatik atera nahi dugunok, ezinegon ugari batean bizi nahi dugunok, arrotz xamar gertatzen gara katolikoen artean, eta ez zaigu hori hain erraz barkatzen. Baina sozialismoaz asko mintzatzen denez gero, eta katoliko eta euskaltzaleen artean ere bai, ezin utziko dugu aztertu gabe. Sozialismoa zer da? Sozialismoa topikoa bihurtu da kristautasuna bezala. Izen horrek barruan era guztietako abiadurak sartzen dira. Gainera, sozialismoaren erak hainbeste direnez, bakoitzak berari komeni zaion hart lezake. Hortik, eskuin muturreko jendeak ere askotan bere buruari sozialista izena jartzea. Gainera, sozialdemokrata nazioartekoaren programak komunki sozialista izana ezagutzen direnek, ez dut uste inori buru hauste haundirik sortuko dionik. Gizonen duintasuna, gizarteko justizia, klasen berdintasuna, bakea eta bar, nork ez ditu onartzen. Hitzez, oraindik sentidu bat baldin badute, eta orokortasunetik ihes egin nahi badugu, sozialismo hitzari eta ideari zehaztasun handiagoa eman behar diegu.
ex katedra, ezin dezaket esan, hau da benetako sozialismoa eta gainontzeko guztiak ez dira egiazkoak. Faltsuak baizik. Baina hori posible ez bada ere, puntu batzuk jarri daitezkela uste dut batek sozialismoaren abiadura duela onartzeko. Gutxienean, puntu horiek onartzen ez badira eta horien barruan jokatzen ez bada, sozialismoa sentitu gabeko hitz bihurtzen da, demagogiarako erabiltzen den zerbait, eskuindar politika baterako soineko ezkertiar. Eta luzatu gabe, mamira jo dezagun, puntu bakoitza banaka aztertu dezagun. Klaseak badira. Metafisika alde batera utzita, kondizionamendu soziologikoan erabili ditzagun gure pentsakizunak. Azen nolako poza hartuko luketen batzuek, klaseak desegin direla sinestarazi al balezate. Ez da klaseak klaseagatik maite izateagatik, baizik eta sozialismoa dela eta eztabaidaren muina horretan dagoelako. Soziologiari buruz gure gaurko gizarteetan klase banaketa, dibisioa, badela ikusten da. Klasen arteko banaketa hori orain 100 urte bezalakoa ez dela esan beharrik ez dago. Borroka politikoan denek gainditu nahi dute errealitate hau, teorian gutxienez. Baina batzuek, errealitatea horrelakoa dela aitortuz, behar diren ondorenak ateratzen dituzte. Besteek ordea, eta hauek gehienetan gutxienen interesak defenditzen dituzte, klaseak mendebaldeko herri aurreratuetan ezerestu direla sinistarazi nahi digute. Izan ere, klaseak ez balira, gizartea ez legoke aldatu beharrik. Lehengoan jarraitzekotan legoke, eta hala, bakoitzak bere lekua gorde behar du. Gauzak besterik dira ordea, klaseek gizarte kapitalista edo neokapitalista guztietan zutik jarraitzen dute. Eta klaseen arteko diferentzia ez dago batzuek asko irabaztean eta besteek oso gutxi. Batzuek, gutxienek, produkzioaren ondasunak bere menpean dituztelako, eta besteak, gehienak, hortik urruti gertatzen direlako. Politikan ezin daiteke jokatu kondizionamendu soziologiko hori ahaztuta. Gainera, errealitate hori ez da berez aldatuko. Gutxiago, produkzio ondasunak menperatuta dauzkatenak. Sozialista den batek hemendik hasi behar du. Gaurko gure gizartean klaseak badira. Klaseen arteko diferentzia produkzio ondasunei dagokionez egiten da. Eta situazio hori ez da berez konponduko, gutxiago goikoek. Klaseak borrokan daude. Baliteke borroka hitza odol usaina adieraztea zenbaitetan. Baina borroka esatean ez da gorrotoa eta odola adierazi nahi. Askotan horrela izaten da, baina ez da hori berezkoa. Kapitalistek edo neokapitalistek langileari bere lanaren zati bat estutzeagatik osatzen dute bere izaera. Beren izaera biziaraztekotan hori egin beharrean aurkitzen dira. Langileak berriz, benetan beren giza izaera osatzeko ordena edo desordena desegin beharrean aurkitzen dira. Amore eman behar lukeenak, kapitalistak, ematen ez duenez gero, auzia ez da borondate hutsez konpontzen eta borroka sortzen da. Langileei beren eskubideak ez zaizkie emango, ezagutuko, hartu egin beharko dituzte. Eta hartzen utziko ez zainenez gero, borroka hori derrigorrezkoa den edo ez, historiaren motorra den edo ez, beste eztabaida bada. Gaurko ekintza politiko konkretuan, sozialista batek errealitate hori ezin dezake ahaztu. Klaseak borrokan daudela, eta langileek
ezin dezaketela gizarte berria jaso borroka hori egin gabe. Gizarte berriak langileengandik etorri behar du. Gizarte kapitalistetan inor gutxi dira gizarte berri bat jaso behar dela ukatzen dutenak, baina nor du interesa hori gerta dadin? Langileek bakarrik. Besteek zertarako aldatu behar dute gizartea? Klase batasuna derrigorrezkoa da. Behar bada beste era batera esan behar litzateke puntu hau. Planteamendu politikoak egiterakoan, sozialista batek ezin dezake jokatu klasearen batasunetik kanpo. Klasearen batasunari buruz, mistizismo faltsua izan da pentsatzea besterik gabe etorriko zela. Matematikariek darabilten esanarekin ordea, sozialismorako klasearen batasuna, langileen klasearena noski, beharrezkoa da, baina ez da nahikoa. Desestalinizazio ondorenean sortu da herri bakoitzak sozialismorako bere bide egokia aurkitu behar duela esatea. Eta ondoren jatorra da hori. Geroztik ikusi dugu gainera, sozialista izeneko estatuak elkarrekin haserre ibiliak direla Europan. Edo, hobeto esateko, estatu sozialista bakoitzak bere politikan nazioaren interesak nazioarteko langile klasearenak baino gorago jarri dituela. Hori, sobietarren eta txinatarren arteko eztabaidak aitatu gabe. Herri bakoitzak sozialismorako bere kide egokia izatea derrigorrezkoa da, baina naziotasuna, klasearen batasunetik kanpo pentsatzea, joera sozialista batean inola ere onartu ezin daitekena da. Horrekin ez da esan nahi errealitate batzuek, egin behar batzuek, besteek baino garrantzia handiagorik ez dutenik. Horiek denak politika arazoetan klasearen batasunetik kanpo aztertzea eta erabiltzea bere biziko arriskua da. Politika sozialista batean, nazioa eta gainontzekoak ezin daitezke lehendabizi jar. Eta gero, hori defenditzeko, sozialismoari dei egiteak ez du sentidurik. Klasearen batasunaren barruan egin behar dira planteamendu horiek. Produkzio ondasunek herriaren jabetza. Benetan sistema kapitalista ezereztu nahi baldin bada, produkzio ondasunen jabetza eraberritu behar dela dudarik ez dago. Adierazle, planifikazioaren lekuan derrigorrezko berri bat jarri behar dela eta irabaziak ekonomia sistemaren motorra izaten ezin lezakela jarraitu dudarik ez. Hori egia bihurtu dadin, produkzio ondasunen jabetza herriaren gana, hots, langile klasearen gana bihurtu behar duela sozialista sistema batean ukatzerik ez. Horren modalitateak ordea, erabat diferenteak izan daitezke, kogestioa edo estatuaren jabetza eta abar. Kapitalismotik sozialismora pasatzea bakean egin daiteken edo ez, parlamentuaren bidez edo bestela eta abar, taktikari dagozkion eginkizunak dira. Ez dira orain eztabaidatzekoak. Nire ustean bukaeran, lantxo honen bukaeran jakina, iritsi gara gainaren muienera. Puntu bakoitzat eta aitatu ez diren beste bostik batzut azkerketa sakona behar lukete. Bakarrik sozialismo hitza barra dabilentze gero, jendea zertaz mintzatzen den konturatu dadin puntu importante batzuk aitatu ditut. Katoliko batentzat batez ere interesgarria dira eta mila ezin egon, tentsio eta deseigorkitasunen ikurri. Kapitalaren eta lanaren hartzeko desberdintasuna konpontzerakoan mistizismora
josten delako. Boronde ona derrigorrezkoa da, baina soziologariaren legeak eta kondizionamendua ezin daiteke baztertu, ez da gutxiago ere. Eta ara honondik beste-besterako nahiko gai usten dudan. Errealitatea. Zeruko argian, 1976an argitaratutako artikulua. Errealismoa politikarien artean modan dagoen hitza da. Politikari gehienek diote, utopiak alde batera utzi behar ditugula, eta errealitatean finkatu behar ditugula gure ideiak. Gobernuan aurkitzen direnek edo gobernua laizter gertu batean iristeko asmoa dutenek behintzat. Errealismo hitzak ordea, arrisku handia du, eta sentidu batean bakarrik erabiltzen dute hori egitea komeni zaien politikariek. Azter ditzagun bada, bi hitz hauek, errealismoa eta utopia, eta bere zentzu jator eta zehatzean aipa eta zabalditzagun. Errealismo hitzarekin gure ideiak eta iritziak errealitatearen neurrian jarri behar direla adierazi nahi da. Utopia hitzarekin berriz, errealitatetik urrun dagoen zerbait, ametsa bezalako zerbait. Errealitatearen neurrian jartzeak ez du esan nahi ordean, errealitatearekin bat izatea, eta hor dago koska. Errealismo hitza, hitzetik hortzera erabiltzen dutenak, gehienetan kontserbadoreak izaten dira, izen eta era berriekin azalduarren. Jakina denez, politikan kontserbadoreak dira estrukturen aldaketa batere nahi ez dutenak. Aldaketa txiki batzuk lehengoak iraun dezan bai, bestela ez. Horientzat, errealista izatea, errealitatearekin bat izatea da. Errealitatea beren aldekoa baldin bada behintzat. Horregatik, izan behar da kontu errealismo hitza entzutean, ez da hori hitz horren benetako jatortasuna. Errealismoaren eta utopiaren artean, errealitatearen eta ametsaren artean, dialektika bat dago, tentsio bat, ezinegon bat. Estrukturei eutsi, kontserbatu nahi dituztenek errealismoan egingo dute gogor. Estrukturak aldatu, eraberritu, berriro jaso nahi dituztenek berriz, ideietan, asmoetan egingo dute gogor. Esanak esan, errealismoa onartu behar dugu, baina arrazionalismo bezala. Estrukturek berekin daramate gauzatzea, gauza egitea. Gizonaren menpekotik, gizonaren aldaketak errealitatean finkatuta, sustraitua izan behar du. Politikan, erabakiak eta joerak errealitateak eskaintzen dituen datuekin hartu behar dira, baina ez errealitate horrekin bat egiteko edo errealitate hori esplikatzeko, errealitate hori aldatzeko baizik. Hori kontuan hartzen ez baldin bada, ezerkeria sor liteke, amets hutsean finkatutako ezerkeria. Ideiak eta joerak errealitateko datuetan sustraitzen ez baldin badira, seguru asko berebiziko teoriak eta utopiak jasoko dira, baina hori besterik ez dira izango, utopiak. Eta ez da ahaztu behar, ezerkeria gehienetan ezinaren adierazlerik garbiena dela. Politikan ezerrez lezakeenak berebiziko teoriak izango ditu. Nahiko zaila da arrazoi osoan jokatzea puntu garrantzitsu honi dagokionez. Errealistak izan behar dugu, baina klaudikaziorik gabe, errealitateen aurrean buru makurtzerik gabe. Errealitatea transformatu, aldatu, eraberritu behar dugu, baina errealitatean ez abstrakzioan, ez amets batetan. Politikak ez du zentzurik gobernuari ez baldin badagokio. Gobernuari begira, gobernatzeko ez baldin bada. Horretan ere ordea, epe luzea, erdiko epea
eta epe motza ondo diferentziatzen jakin behar da. Egia da politika agintzera iristeko bideak jartzen dela, baina egia da agintzera iristea besterik gabe ere ez dela politika jatorra, ez dela justiziaren aldeko politika. Garai batean, gizon talde batek, politikari talde batek, pentsa lezake oraingoz gobernura edo agintera laster gertu batean iristeko saioak baino interesantegoak dela horretarako kondizioak prestatzea, antolatzea. Hori egitea ez da idealista eta utopista izatea, izan litekeen errealisten izatea baizik. Baina jakina, ez da harritzekoa izango gobernua besterik gabe berehala iritsi nahi dutenek, edota gobernu bati eutsi nahi diotenek beste horiei errealistak ez direla esatea. Gure jokabidea gaur, adiskideok, barka hainbesteko atzerapena, gerotik gerora, lanaren beharrez noski, gaur arte heldu naiz. Hitz labur eta motz hauek nolabait konponduko ote dute delako atzerapen hori. Planteatzen duzuenari behar bezala erantzuna ahal izateko. Derrigorrezkoa litzateke liburu bat idaztea. Kasik nahiago nuke horretaz luze hitz egitea, idazten hastea baino. Hala ere, zerbait idatzi, beste erremediorik ez dudala dirudi. Gauza, prostitutasunaren aldetik ikusi nahi baldin bada, uste dut nahiko arrazoi baldera, hemen magarela zenbait egozkor eta burugor euskaraz egiten jarraitu nahi ditugunak. Zuek guztientzat baldin bazarete, hauentzat ere izan behar duzue. Eta hauek ez dizuete kasurik egingo erdaraz baldin bazatozte. Beste gauza bat pentsatu behar duzue. Gainera, burugogor hauek ez direla lehengo baserritar eskakinak bezala. Gehienak burugoror izatea ikasketak egin ondoren heldu dira. Hauekin hitz egin ahal izateko ez da nahikoa izango nola hala euskera jakitea. Derrigorrezkoa izango da gai zalenez euskaraz mintzatzen jakitea. Egozkor hauek zenbak diren? Eztabaida daitezkeena da, baina ezinuka daiteke badirela eta orain bertan desente direla. Baina praktikotasunaren arazoak usain txarra dute, zinismoa ere bariduri. Gauzak praktikotasunaren aldetik bakarrik plantatzea. Hori gauzak gordin-gordin planteatzeagatik egin dut. Esan ere, beste zerbait esan behar da. Puntu honetan ez da inor neutral. Gehienetan, zuen artean, zenbaitek euskararen alde lan egitea politika kontu bezala ikusten du. Euskararen alde lan egitea bezain politikoa da, euskararen alde lan ez egitea. Orduan, egin behar dena da fariseismoak alde batera utzi eta gauzak egiazki esatea. Euskararen alde lan egiten ez duen euskaldunak edo Euskal Herrian bizi nahi duenak. Zergatik egin nahi ez duen esan behar du. Izan ere, euskaldunok bizitzen jarraitu ahal izateko giroa behar dugu. Giro hori tanta askorekin egiten da. Tanta batek bere burua giro horretatik ateratzea. Besterik gabe,
giro horretan bizi behar dutenen kontra jartzea da. Ez dago neutraltasunik. Neutraltasuna nork bere burua engainatzeko gezur bat besteri ez da. Presaka naiz eta berehala bukatu beharko dut. Hala ere, bukatu aurretik beste zerbait ezain nahi nizuke. Gaur egun asko dira kontsumuko zibilizazioaren ondorio txarrez mintzatzen direnak. Euskara da sistema horretan ez integratzeko garantiarik onena. Dakizuenez, gaur munduan marginalak, ertzean, baztertuak daudenak dira gizadiaren esperantza beren baitan daramatenak. Beltzak, hirugarren mundua, estudianteak, gu ere euskarak mintzatzen garenok, bizi garen gizartean erabat marginalak gara. Hori da gure indarra, gure izate hutsa delako, gizarte horren ukazioa baita, eta baita ere zergatik ez esan gure ahuldadea. Bueno, nahi duzuen arte, ertzetan laguntzerik baldin badut, esan besterik ez duzue, agindu zuen zerbitzari den honi. Europaren jaio ezina, zeruko argian 1977an argitaratua. Erresuma Batuak aspaldi samarrean eskatu zuen merkatu komunarekin elkarrizketak izatea. Denbora aurrea eta eskaera honek ez du bereganatzen behar bezalako erantzunik. Merkatu komuneko 6 estatuen atzerri gaietako ministroak Bruselen bilduak dira eta geroago berriro biltzekotan giltu dira. Oraingo honetak Macmillan gobernuan zelarik egin zuen lehendabiziko aldiz eskaera hori Erresuma Batuak. Orduan, ordea, Frantziaren ezezko gordin eta lehorrak hankaz gora bota zituen Britainiaren asmoak. Orain ere, Frantziak ezezko eman du, baina ez da izan hain biribila. Gainera, merkatu komuneko beste 5 estatuek ez dute Frantziari arlo honetan gerla egiteko gogo handirik. Elkarrizketa zail hauek direla eta Europaz dabiltzan ideia, iritzi eta eztabaida guztiak eguneratu direla esan daiteke. Europa, Alemania, Frantzia, Italia, Herbehereak, Luxemburgo eta Belgika osatzen dutena gerla hotzaren fruitua izan zen. Komunismoari muga sendo batzuk jartzeagatik kristau demokratek eta sozialdemokratek jasotakoa. Neokapitalismoa sendotzen joan zen neurrian sendotu zen. Ekonomiaren aldetik merkatu komuna. Ekonomiaren eta politikaren artean desegokitasun bat sortu da denboraren poderioz. Merkatu komunaren sendotasuna ukatzerik ez dago ekonomiaren aldetik. Merkatu komunaren etsaiak diren partidu komunistak. Hori ezin itzulizko errealitate bat dela ikusirik, bere politika joerak zuzentzen hasiak dira. Ekonomiaren aldetik errealitate hori nahitaezkoa bada, politikarenetik kontuz erabili beharrekoa da. Izan ere, esterkiak, soinekoaz jazten diren batzuek diote, errealismoaren izenean errealitate hori onartuz kokatu behar dela. Eta bi gauza diferente dira. Bata, zerbait errealitate dela aitortzea, eta bestea, errealitate hori onartuz, hori aldatu nahi gabe, bere baitan jokatzea. Zenbat kontraesan Europagileen artean. Erresuma Batua Europaren baitan hartzea nahi dutenak nazioz,
gaindiko Europaren defendatzaile beroenak dira. Sarrera horretarako 11 eragozpen jartzen ari den De Gaulek. Nazioz gaindikotasun horrentzat mesfidantza handiena duelako, nazioz gaindikotasun horren kontrato segurantzarik handiena izango luke. Erresuma Batua, zeien Europaren barruan balego. Europagileen artean dabiltzan eztabaidetan ere atlantismoaren gorabehera barruraino sartua dago. Europako ekonomia estatu batuarren kapitalak honen aberri bat baduela esaterik baldin badago, gero eta menderatuago dauka. Amerikako estatu batuekin elkartuta jarraitzeak menderatze hori gero eta sendoago egitea esan nahi du. Gertaera honi aurka nola egin pentsatzen hasi diren sozialistak oso gutxi dira, eta oraindik indar handirik gabekoak. Zer egin Alemaniaren batasunik ezarekin, zertan utzi Europaren segurtasuna, eta horrelako beste 11 galdera azaltzen dira Europaz serioski jarduetan. Ez da bada harritzekoa Europaren jaiotza hain zaila izatea. Europa ondasun bat da, baina segun nola egiten den besterik gabe ez da ondasuna. Gizartiar batentzat baldin bada bakarrik du sentidua. Nikola ondo. Katolikoak eta marxista Zeruko Argian 1967an argitaratua. Elkarrizketarago erabat irekia den Jose Maria González Ruiz, Espainiako teologo honetakoa, mitoaz mintzo delarik. Esaten duenak emango dit okazio artikulu honi hasiera emateko. Nuestra búsqueda tiene que ser continua. Nuestra fe no nos dispensa de la constante acción penelopea de desmitización y remitización dialéctica. Todo intento de evadir esta tensión dialéctica, o a la derecha, instalándose en el mito, o a la izquierda, suprimiéndolo de una vez para siempre, es un grave pecado de aburguesamiento contra la dimensión itinerante y evolutiva de una fe y una esperanza que se dirigen hacia un eschaton en la misma frontera de la historia. Gure gizarte konkretuak bere baitan dakarren kondizionamenduan konpromituta bizi nahi duen katoliko euskaldunak. Badaki zenbaterainokoa den bere fedearen tentsioa, ezinegona, desegokitasuna, behin eta berriro hasi beharra. Kondizionamendu horren barruan mundu guzian bezala errealitate bortitzenekoa marxismoa da. Bere pentsamentua, bere ekite politikoak, bere dibizioa eta eztabaidak katoliko batzuek zehatzago izateko marxistekin dituzten elkarrizketak ez ditugu guk katolikoak eskaldunok gaur abstraktu urrutiko bezala begiratu behar. Guri ere dagozkigunak bezala baizik. Lehengo eta aurreko urteetan bezala, aurten ere katoliko batzuk eta marxista pentsalerik batzuk Txekoslovakian bildu dira. Marianske Lezneko elkarrizketa honen berri ematera goaz. Lehenbiziko aldiz elkarrizketa hauek ofizialki sozialista eta marxista den estatu batean izan dira. Orain arte, honelako elkarrizketak mendebaldean bakarrik gertatu izan dira. Txekoslovakian elizak baditu bere problemak, eta handia gainera estatuarekin. Horregatik da hain bortitza gertaera hau. Katolikoen aldetik, beste izen ezagunen artean, Aita Kongar eta Aita Miano, fedegabeen idazkaritzako idazkariak izan dira. Komunisten aldetik, mendebaldeko eta eguzkialdekoak.
Garaudi, Frantziako alderdi komunistako buruzagietakoa, eta Grupo Italiakoan beste horren beste dena dira ezagunenetakoak. Roger Garaudik zioen bezala, elkarrizketak 3 eratakoak izan daitezke. Lehendabizi, Kromañoneko elkarrizketa. Honelakoan, bakoitzak bere ideala, besteak berea gauzatu duen moduarekin konparatzen du. Elkarrizketa honek manikeismora garamatza eta borroka elkor batera. Bestearengan ze aldatzen den ikusten ez dugulako uzten. Bigarren elkarrizketa arima honena da. Horrela, alde batetik eta bestetik, ideala besterik ez da ikusten, eta abstrakzio hutsetan bizitzen jarraitzen da. Hirugarren eta benetako elkarrizketa batean ordea, eszeptizismo eta ilusori gabeko batean, pluralismoa onartu behar da, egia baztertu gabe, baina egiaren kontzepzio dogmatiko bat onartu gabe. Bakoitzak, bestearen gandik ze ikasia baduela uste izan behar du. Horrela, bestea den bezala ikusten ikas dezakegu eta gure burua ere bai. Hiru izan dira elkarrizketa honetan nagusi izan diren gaiak. Batetik, irudi bat deseginda gelditu da. Kristauak transzendentziaz eta marxistak immanentziaz mintzatzen direlako ustea. Bestetik, elkarrizketa sozialistak agintari dauden estatu batean gertatzen zenez gero eta bertan katolikoak direla eta beren problemak bazirenez gero, ezin utzi aipatu gabe askatasun erlijiosoa eguzkialdeko estatuetan. Eta azkenik, katolikoen eta komunisten arteko kolaborazio praktikorako teoriaren aldetik zer kondizionamendu behar ziren estudiatu zen. Azkeneko 3 gai hauek izan ziren, batez ere, elkarrizketa hauetan erabili zirenak. Baina luzegiak direnez gero, artikulu honetan bakarrik aipatzeko hurrengo batean luze xamar aipatuko ditugu. Euskaltzaleen jainkoa hel behar dugu saiakeraren irakurketarekin jarraituko dugu. Rousseau, erromantikoak eta jainkoa. Euskaltzaleak ez dira izan esan ohi den bezain baserritar eta aldeanoak. Sinplekeria handiena litzateke hori defendatzea. Julio Caro Barojak esan dioen bezala, ordea, 19. mendean erreboluzio gixako zerbait gertatu zen Euskal Herrian. 19. gizaldian erreboluzio urbano gixako zerbait gertatzen da. Bizimodua erabat aldatuko duena. Gure egunetan neurri izugarriak hartzen doan erreboluzioa. Izan ere, 2 edo 3 hiri handi ez izateak teknikaren aldetik egiten diren lanak lehundu eta gutxitu zituen. Pentsamenduaren aldetik herriaren garapenaren eskas samarra izan zen beti. Euskalduna maila handienetara iritsi zen garaietan ere, 18. mendean batez ere praktikoa izan zen, utilitarioa, saiakera teoriarako eta ikerketarako joera gutxikoa, baserritar zalduna, kasurik onenean kanpoan egiten zenaren ezagutzailea, eta horrek bere ondorenak izan zituen produzitzen zuen industrian. Atzeratu xamarra beti, naiz eta Espainiaren testuinguruan edo beste edozeinetan berebizikoa eta estrainoa. 19. mendean industrializatzen da Euskal Herria, sentidu moderno batean. Hirietako zibilizazioa ere orduan sortzen zaigu. Atzerritar langileen etorrera ere orduan hasitakoa da. Foruak galtzeak, Espainiaren batasunaren sartzea, karlisten gerrateak, beltzak, errepublikazaleak, sozialistak, karlistak, integristak, abertzaleak, eta denetan nahastua jainkoa hitza. Jainkoaren uste bat. Jainko horri deitzen diot nik euskaltzalen jainkoa. Hori da hiltzen doana, eta hil behar duguna. Hemeretzigarren mendeaz geroztik, Euskal Herriko guztiak ez dira euskalduntzat hartu izan. Euskaldun ontzat gutxienez.
Euskaldun izaera baserritartasunean bildua zela zirudien karlisten lehendabiziko gerratean. Indartzen zihoazen euskal hiriak, Bilbo eta Donostia, eta euskal burgesak beltzak ziren, librekanbistak ziren. Izan ere, garai haietan politikan liberalak zirenak ekonomian librekanbistak ziren. Bilbotar eta Donostiar euskaldun burgesak ere librekanbistak ziren. Librekanbioa bere merkataritzaren eraginez Espainiaren barruan ikusten bazuten ere. Foruzaleak politikan eta ekonomian autarkizaleak zirela esan genezake. Aislazionistak. Mende horretan, burgesiak Donostia eta Bilboko merkatari eta kapitalista liberalek goraka zijoan indarra osatzen zuten. Horiek ziren aurrera zaleak. Besteak, nekazaritzan finkatuak, lurraren jabeak edo lurra lantzen zutenak, desegiten zijoan nekazari zibilizazioaren eusleak. Bigarrengoek zioten, lehendabizikoak ez zirela euskaldunak, eta euskaldun gaiztoak zirela. Euskal Herriari traizioa egiten ziotela atzerriko ideien morrontzan. Gainera, Jainkoaren etxaiak omen ziren libertatearen ideia txoro eta arriskutsuak ekarri zituztenak. Euskaldun izatea, fededun izatea omen zen. Izan ere, foruak, Ebroko aduanak, liberalismoak eta abar zirela eta Jainkoa euskal arazoetan nahastua azaltzea ez da batere harritzekoa. Gutxiago, eztabaida horietan batzuek bere bandera eta lema egitea. Jainko hori ez da, ordea, Bibliako jainkoa izango. Jainko espezial bat baizik. Hemeretzigarren mendeko situazioa eta ideiak ez dira bat batean sortutakoak. Argien mendean, Madrileko erregeen absolutismoa eta zentralismoa indartzen zioazen neurrian hasi zen euskaldunetan bere kondizioaren berezitasunaz kontzientziatzea. Esnatze horrek eboluzio luzea izango du. Aspaldidanik errealitate bat izango da, ezkutua badarik ere. 18. mendeaz geroztik hasiko da ordea sendotzen. Eta defentsibaren seilua eramango du bere baitan. Merkataritzaren eta ekonomiaren azteak, hoien maneiatzaileak diren euskal merkatari burgesak, Euskal Herriaz gaindi zabaltzera eta begiratzera bultzatuko ditu. Eta Madrilera begiratzen hasiko dira. Foruak ekonomiarentzat zituen zenbait puntu kaltegarriak izango dira, Euskal Herriko ekonomiarentzat. 19. gizaldian, situazioaren eusleen eta aurrerazaleen artean, karlista eta liberalen artean, gerla piztuko denean euskal burgesak bigarrengoarekin izango dira. Espainian, errevoluzio liberalaren bitartez sortzera zioan estatu berrian ikusten zuten biderik egokiena Euskal Herriaren merkataritzarentzat. Karlisten gerrak irabaziarren, Espainian apenas gertatu zen errevoluzio burges eta liberalik. Euskal liberalak ere euskal arazoez arduratzen ziren. Baina haiek egin nahi zuten errevoluzio frustratua izan arren, izan ziren kontserbadoreak Espainian zentralismoak erreakzioari ekarri ziezaiokeen bentajaz konturatu zirenak. Frantziako kopia izan zen hemen egindako zentralizazioa eta ura bezala, goitik berako gobernu bati indar guztiak emateko. Agintea esku batean eta leku batean bilduta izatea komeni zitzaien. Bestela, posible baitzen erresistentzia herrikoiak sortzea. Beste aginteetan noski. Horrelako giroan hasi zen jaiotzen ezagutzen dugun Euskal Herri modernoa, industrializatua eta modernoa. Oraintsu arte, ordea, Euskal Herria
Hau euskal izaeraren kontrakoaz hartzen zuten zenbait euskaldunek eta euskaltzaile guztiek. Zergatik, esan dugun nola, euskaldunen nolabaiteko autarkia hori arrisku handiagoan jartzen zioan neurrian, euskaldunengan bere kondizio eta izaeraren berezitasunaz kontzientziatzea indartzen joan zen. Hortik, ideologia berezi bat sortuko da. Rousseauk zioen gizona berez ona dela, eta gizarteak bihurtzen duela gaizto. Teoria horren ondorenean zabaldu zen Europako herrialdeetan basati onaren irudia. Ondo ezagutu gabeko herriak, Europako herri zibilizatuenetatik aparte bizi ziren herri edo herrialdeak bihurtu ziren basati onaren esenplurik onenak. Julio Caro Barojak esaten duen bezala, 19. mendean gertatu zen Euskal Herrian erreboluzio urbano gisakoa. Orduan handitu eta sendotu ziren hiriak, ziudadeak. Nolabait esateko, hitzaren etimologiari kasu eginik, zibilizatu. Hiriak zentralismoarekin batera sendotu zirelako eta industrializatzea eta gizarte industrializatua ere bai, euskaldunek bere izaeraren berezitasunaren aurkakotzat hartu zituzten. Industrializatutako gizartea euskaldunen kontra jasotakoa da. Pentsatzen zuten gutxi gora bera. Gizarte honek gaiztotu egiten du gizona, gizon euskalduna. Che Guevara edo pentsamendua lapurtu dioten gizona. Jakinen argitaratua 1967. Che Guevara hil dute. Topikoekin hitz egiteko, Txeren gorputza eta espiritua hil dute. Bai, espiritua. Hori da hilabete hauetako gertakizunik bortitzenetakoa. Nor da gaur egun Che Guevaraz gaizki mintzatzen dena? Apenas, señor. Oker bazebilen ere, justiziaren alde borrokan zebilela ez du inork ukatzen. Borrokalari erromantikoaren irudia egin dute eguneroko aldizkari, irrati eta telebistek. Batzuentzat, Argentinan jaio, Kuban industriako ministro izan eta Bolivian hila delako hispanismoaren personifikazioa, Madrileko SP egunerokoak adibidez, abenturero simpatiko bat, Quijote bat, pobreen aldekoa eta bar. Besteentzat, arrunt harrigarria da imperialismoaren, kapitalismoaren eta burgesiaren etxairik handiena zen gizon honetaz, horiexek kontrolatuta dauzkaten informazio medioetan horrelako laudorioak edo bestela simpatiak entzun eta ikustea. Azaletik ordea. Hori horrela gertatu izatea, kasik derrigorrezkoa da. Badira, egia eta ideia batzuk aurrez atakatu ezin daitezkeenak. Demokrazia, justizia, libertatea, baztertu ezinak direlako, bietako bat, edo bete, edo ustu. Badira zenbait, gutxienak baina aberatsenak, beteak geratzea komeni etzaienak. Hoien artean aurkitzen dira informazio medioen jabe diren zenbait. Ideia hoiei bere muinak entzea besterik etzaie falta orduan. Hori da, Che Guevararekin egin dutena. Che Guevara zen guztia ustu eta irudi erromantiko bat gaitzik egin ezin lezakeena zabaldu dute. Izan ere Che marxista zen. Nazioartekotasunean sinesten zuen, errevoluziogilea zen. Hirugarren munduan, armen bitartez egindako errevoluzioa zela egokiena uste zuen, klaseak badirela. Borrokan daudela, dirua kaltegarria dela, estatu sozialistek, Europakoek, egiten duten merkataritzan nazioarteko prezioak, kapitalak ezartzen dituenak dira, onartzean sozialismoari traizioa egiten diotela. Estatu sozialista batek, produkzioko ondasun guztiak kolektibizatu behar dituela. Sozialista den estatu batean lanerako eta produkziorako dirusari pizgarriak ematea ez dela gizon eta gizarte berri bat jasotzen saiatzea.
Hoiek ziren txeren pentsamenduetatik eta egiteetatik batzuk. Horrelakorik ordea, ez dugu ezer asko irakurri eta entzun. Harritzekoa izango zen. Gizon hau hil ondorenean, bizizenean baino famatuago bihurtu denezkero, erabat arriskugarria izango zen bera osorik, bera zen bezala, menperatuek eta sufrituek ezagutzea. Komeni zen beraz, mamiak entzea. Eta azal politarekin ametxetako beste bat sortzea. Zen bezalakoa hartu dezagun. Mito bihurtu dela eta dutela estudiatzea beste zerbait da. Hori bada, estudiatu nahi duguna, aitortu dezagun. Ez gaitezen, engainamenduetan ibili. Aindoaindarra naiz, zeruko argian, 1969an argitaratua. Gure herria, gure gizonetan eta gertaeretan, herri apala izan da historian zehar. Aita Larramendi eta Odonelek galdu zuen bataia kenduz gero, ez da ezer handirik gelditu. Ez dago beraz, xoko herrizalekeriarentzat lekurik, zorionez. Zorionez, herri umila izen handirik gabekoa da gurea. Horregatik maite dut gehiago. Horrexegatik nago fier eta harro nire jatorrietaz. Ezagutzen baititut bertan lanean ari diren euskaltzale militante zahar eta gazteak. Eta horregatik gordetzen dut Euskal Herriarengan esperantza. Eguneroko borroka isila, izen handirik gabekoa, hori da Euskal Herriaren eustailea. Gizon eta gazte horien izenak ez dira geldituko seguru asko Euskal Herriaren historiaren horrietan. Baina horiek egingo dute posible, inork baino gehiago, Euskal Herriak historia izaten segitzea. Borroka honek, euskalgintzarenak, neke asko eskatzen du diruarena, denborarena. Nola ahaztuko ditugu Patxi, Iñaki, Jose Ramon, Juan Martin? Nire herrian, gainera, euskaltzale langileek, zaharrak eta gazteak, elkarrekin egiten dute lana, modu askotara pentsatu arren. Izan ere, demostratua dago, oinarrian, burokrazietatik urruti, buruzagietatik aparte, batasuna lanak berak sortzen duela. Lanak sortzen du batasun zena, herriak. Euskalgintzan lan egiten duenak noski, batasuna maite du ekintzan. Erasoaldian, batasun honek bakarrik salba gaitzake. Euskaltzaleen jainkoa hil behar dugu saiakeraren irakurketarekin jarraituko dugu. Mende hau ikerlarien mendea izango da. Euskaldunen hizkuntza eta arraza estudiatzera etorriko dira jakintsu ospetsuak Alemaniatik, Frantziatik eta bar. Eta herri hau erabat apartekoa dela ikusiko dute. Bestetik, historiaren aldaketa handietan bere apartekotasuna gorde duelako Europako herri handi eta aurreratuenetatik begiratuta ontasun natural batean bizi zirelako, nahi ez izan da ere, Rusoren basationa, baserritarrona esango genuke guk, zetorren oroimenera. Ontasun naturala, sentidu honetan, alegia, industrializatutako eta asko garatutako gizarten artifiziorik gabekoa. Hori guztia behar bada, ez da bine ere agerian eta garbi esan izan, baina garai haietako pentsamenduak bere sakontasunean aztertuzkero aurki daitekela uste dut. Dudari gabe, azkeneko mendera arte, Euskal Herria batez ere nekazaritza zibilizazio batean bizi zen, eta zibilizazio honetan gauzak ez ziren zenbait kanpotar jakintzuk eta bertako euskaldunek uste zuten bezain sinpleak.
industrializatutako gizartean sortzen ari diren kontrajarreran, nekazaritza gizarteko gizona hobea dela uste izatea iritzi arrunt susmagarria da. Aldatu nahi ezak, lehengokoari eusteak, aurreratu nahi eza azaltzen dute. Modernoa denarentzat, mesfidantzarik handiena eguneratu. Eta hori horrela izan dela garbi dago. Euskal literaturan, Mogelek idatzitako Peru Abarka da esaten ari naizenaren adibiderik onena. Peru Abarka izango da Euskaldunaren personifikazioa, bera izango da adibide eta esenplu, eta ez jakituna, gizona ikasia, gizon ikasia. Aurrera jarraitu baino lehenago, zerbait argi dezagun. Euskaltzalea esatean, euskal problemaz arduratu esan nahi da, baina ez nola nahikoa. Euskaltzaleek Euskal Herriaren evoluzioan gorputz soziologiko bat osatu dute. Gutxi gorabehera, euskal gizartea nekazaritza gizartearekin identifikatu zutenek osatutakoa. Euskal zaletasuna bi balioduna izango da. Bi egal, alde, aurpegi, posibilitate izango ditu. Batetik, aurrerapenari frente egingo diolako edo aurpegi txarra jarriko diolako. Erreakzionarioa eta kontserbadorea bihurtzeko joera izango du. Aurrerapenari frente egiten espadio ere, harentzat mesfidantzarik handiena izango du. Bestetik, ordea, industrializazioarekin batera, euskaldun izatea jarriko da arrisku gogorrean. Ekonomiaren garapenerako Euskal Herriko mugak Espainia guztira zabaltzeak zentralismo politikoa ekarri zuen. Horrekin batera, kultura alienatu bat besteen funtzioan pentsatu zelako. Horren aurka altxatuko da euskal zaletasuna. Ezarritako gobernua euskal arazoen aurka baldin bazebilen, horri egingo dion erresistentziak emango dio euskal zaletasunari aurrelari izateko ahalmena. Euskal zaletasunak bi ahalmen horien barruan evoluzionatuko du. Zenbaiten pentsamentuan gainera, indar zentrista izateko posibilitaterik handiena emango dio. Politikan izango diren aukeren artean, bi muturren tartekoa, erdikoa, izango dela usteko du. Izan ere, euskaltzaletasunaren izate guztia ekiboko batean finkatuko da. Euskararen eta euskaltzaletasunaren arazoak Euskal Herriaren industrializazio garaiekin batera hartuko du gorputza. Industrializazio garaiek aurrerapena dakarte gizonarentzat. Industrializazioarekin batera hasiko da euskal izatea itotzen, eta gizarte berria egiteko modua laster euskaldunarentzat besterentzaile bihurtuko da. Alineaziorako bide. Mundu guztian bezala behin sendotzen hasiz gero, industrializazio horren gidarien interesak ez dira herriarenarekin ados izango. Puntu horretan, euskaltzaleek arrazoi izan dute beti.
Industrializazio hori kondenatu egin behar zen. Industrializazio konkretu baten kontra borruka egiteak, ordea, ez du esan nahi industrializazio guztia txarra denik. Ez dugu horrelako Europarik nahi. Zeruko argian 1976an argitaratua. Jakinlari talde batek, orain dela 2 urte, egindako lanak osatutako liburu bat iritsita egun hauetan nire eskuetara. Eta jakinlari horien artean ni aurkitzen naiz. Horregatik, eta egun hauetan Europaren, merkatu komunaren, etorkizuna zalantzan egon delako, behartu aurkitzen naiz esplikazio batzuk ematera. Ez baitut orain dela 2 urte bezala pentsatzen. Orain dela 2 urte, kristau demokrata nintzen. Gaur egunean berriz ez naiz horrelakoa. Eta jakina, orduan idatzitako kristau demokrata bezala idatzitakoa izan zen. Eta gaur egunean, neroni ere ez nago ados han esandako zenbait gauzekin. Orain dela 2 urte, egiten ari zen Europarekin txoratu aurkitzen nintzen. Gaur egunean berriz, izugarrizko mesfidantza diot. Guretzat, gure problema konpondu nahian, Europa eskapismo bat izaten da gehienetan. Europa dena balitz bezala hartzen baitugu. Gure problemak Europaren barruan konponduko direlakoan. Andre Filipek dio, estatuen Europatik herrien Europara pasatzeko, lehendabizi denok ados egon behar dugu neskapeen Europa desegiteko. Eta Dubergerrek dioenez, oraingo kondizioetan europeismoa defenditzea erreakzionaria izatea da. Merkatu komuna osatzen duten 6 estatuetatik 5 estatu batuaren neskameak dira. Nagusia behinik behin ona balitz, justua, baina ez. Estatu batuarrak dira gaur egunean gaitza. Ikusi aldituzue kasualidadez Italia, Belgika, Luxemburgo, Holanda eta Alemaniako gobernuak estatu batuarrak Santo Domingon eta Vietnamen egiten ari diren genozidioak kondenatzen? Ez. Nor da gaur egun Frantziak kenduta Europan estatu batuarrei di kontra egiten diena? Euskaltzaleen jainkoa hil behar dugu, saiakeraren irakurketarekin jarraituko dugu. Ez da igarotakoari dei eginez, desegingo industrializazioaren era txarrori, industrializazioaren progresua onarturik, hori euskaldun eta gizatiarra eginez baizik. Euskaltzaletasunak ordea, hori egin beharrean, borroka horretarako indar handiak galduko ditu, igarotako garaiak euskal izatearekin bat egitean. Libertatea etengabe eguneratu behar den zerbait dela ahaztuta, lehengo lege eta ohituretan aurkitzen ziren libertateak absolutura jasoko badira. Honelako hitzak esango dira. Kasimiro Jausorok esana da hau. Desafio egiten dizuegu, gu baino libreagoak izatera. Zer diogu gehiago? Zuek, zuen printzipioekin, guk gureekin bezain libreak. Liberal modernook, guk foruzaleok, betidanik libre garenok, desafio egiten dizuegu.
Euskaltzaletasunean, beraz, euskaldunaren eta baserritarraren arteko identifikazio gisa bat izango da. Eta errealitate horretan guztian bildua jainkua. Ze jainko, ordea? Benetako euskal izaera eta gizartea nekazaritzan edo igarotako garaietan dagoela usteko da. Garai horiek erabat idealizatuak izango dira noski. Gizarte hori horrelakoa izatea jainko batek nahi izan du. Jainko hori izango da gizarte hori horrelakoa izatearen esplikazioa. Gizarte era horren kontra joatea jainkoaren kontra joatea da. Eta aldrebes, berdin. Euskararen eta erlijioaren borroka berdinak dira. Euskararen atzera joatea, erlijioaren atzera egitea. Gauza berriak, bekatuzkoak. Lotuan dantza egitea, soinu berrietan dantzatzea, bekatu. Maketoen gauzak esango da. Maketo hitzaz adierazti nahi den desprezio guztiaz. Gure ohiturak garbiak. Kanpotik datozenak, sortzen ari diren berriak, lizunkeriaz beteak eta zikinak. Gure ohitura garbiak, izango da idazle eta hizlarien esanetan ugarien azalduko dena. Euskaldunak zergatik garen galdetzerakoan, jainkoak horrela nahi izan duelako, erantzungo da. Eta jainkoaren nahi hori betetzea besterik ez zaigu tokatzen. Munduan ordena bat jarria dago. Ordena hori jainkoak jarri du. Ordena horren barruan jarria dago euskaldunak eta euskaldun gizartea diren bezalakoak izatea. Sistema bezala, uste eta ideia horiek guztiak behin ere bildu ezpadira ere, argi dago hori guztia izen dela oraintsu arte euskal pentsamenduaren bizkarrezurra. Euskaldunen eskubideen alde borroka egitea, jainkoaren alde eta lehengoaren alde borroka egitea izango da. Zer jainko da orduan euskaltzaleena? Euskaldun izaera konkretu bat esplikatzen duena eta gizarte berriari kontra egiteko justifikazioa dena. Situazio konkretu baten esplikazio eta justifikazioa. Jainko besteren zailea, gizona alienatu duena. Euskal gizona bere buruarentzat arrotz eta estraño egiten duena. Euskalduna planteatu zitzaion arazoaren aurrean defentsiban jarri zen, edo zehatzagoak izan nahi badugu, defentsiban jarri zuten. Hori justifikatzeko gizon eta gizarte konkretu bat, nekazaritzakoak, eredutzat eta aldaezintzat hartu ziren. Konkreturik ez zuten ezer ordea, abstraktuak ziren. Batetik, nekazaritza garaietan euskalduna esaten zuten bezalakoa ez zelako. Bestetik, desgaraian egingo delako eredu. Horrela, euskaldunarentzat gizongintzak ez du sentidurik izango. Bere eginkizuna eredu baten konformazioa izango da, eta ez gizona sortzen joatea. Uste hori, kate eta eragozpen izango da gizonaren liberazio eta osatzearentzat. Jainko bat izango da errealitate horren guztiaren euslea. Izate hori ez balitz, ez duke sentidurik izango gainontzeko guztiak. Euskaltzaletasunak bere belaunak ditu. Belaun bakoitza industrializatutako Euskal Herrian integratuagoa aurkituko da. Bere pentsamenduaren eta adimenaren giroak oraindik nekazaritzarenean iraungo du. Garai berriak. Dudari gabe, pentsamendu horrek bere evoluzioa izango du. Baina zuen zuzendariak betikoak izaten jarraituko dute. Gaurko belaun euskaltzalea erabat industrializatutako gizartean bizi da. Euskal langilearen edo burgesiaren semea da.
Bere buruaren giroa eta mundua industrializatutako gizarteetan izaten diren bezalakoak dira. Aurreko euskaltzaleen munduaren kontzepzioak ez dio ezertarako balio. Errealitatearen pisuagatik lehengokoenak ipuin politak iruditzen zaizkio. Bere kezka eta problematikentzat ez dute zer esan nahiko. Euskaldun izatea gero eta zailagoa izango da ordea. Lehengo esplikazioak ez onartzea ez da izango hala ere euskaldun izatea baztertzea. Esplikazio hori baztertzean, esplikazioaren euslezen jainkoa ere baztertu egiten da. Horregatik da pozgarria zenbait gaztek jainkoarengan fedea galtzea. Horien jainkoa espaitzen Bibliako jainkoa, gizonaren autonomiaren etsai eta eragozpen zen jainkoa baizik. Euskaltzaletasunak uste zuena bezalako gizartean ez zegoen gizonarentzat autonomiarik. Gizarte hori, legezarrak osatutakoan noski, jainkoa zuzenki ezarria omentzen. Berak zuzenean horrela sortua. Dena garbi zegoen, dena esplikatua aurkitzen zen. Gizonaren eginkizuna gizarte horretan bere papera betetzea zen. Hori izango zen bere ontasuna edo gaiztotasuna neurtzeko irizpide eta neurria. Gizonek ez zuten pentsatu ere egiten bere gizatasuna etengabe gauzatu behar zuen errealitatea zela. Historiaren eboluzioa dialektikoa izan zitekenik ez zitzaien bururatu ere egiten. Gizona bere bide jakin batzuetan kateatuta aurkitzen zen jainkoaren izenean. Dena esplikatuta zeukaten ezkero, bere borroka guztia lehengo gizartea berpistea eta eguneratzea izango da. Gizon euskaldunaren ideia abstraktu bat izango du eta bere gizongintzan gizon horren irudi bihurtzen saiatuko da. Postura horrek ez du bat ere sentiduri gaurko euskal gizartearentzat. Lehenago esan den bezala, hau erabat industrializatutako gizartean bizi da eta horrelakoetan izaten den mentalitatearen jabe da. Bizi den industrializatutako gizarte hori besterentzailea dela konturatuko da. Gizonari bere autonomia kentzen diona. Gizona eta gizartea sortzen joateko duen derrigorrezko beharra lapurtzen diona. Gizon izanik gauzatu egin nahi duena, zenbaki eta gauza gisa errazago maniatua izateko. Euskaldun izatea, hots, gizon konkretu bat izatea ukatzen diona. Eta konkretu egiten duen kondizionamendua ukaturik besteen normak eta izaerak proposatzen dizkiona. Honela, kontzientzia eta errebeldia berri bat jaioko da. Euskaltzale berria gizon erreboltatua izango da. Euskaldungoa berrasmatu beharko da. Euskaldunaren gizongintza ez da izango lehenengo gizartearen gisara moldatzea. Sortu eta gauzatu beharko dena baizik. Erreboltatua denez, euskaltzale berriak lehendabizi bera sortu den giroan zabalduta dauden kateak lehertu beharko ditu. Bere gizatasunaren autonomia errebindikatuko du. Bere gizongintza berri horretarako ez du jainkoaren beharrik izango. Arrazoi osoz. Euskaltzaleen jainko hori baztertu beharko du. Bere autonomiarentzat oztopo delako. Asmatze berri horretan ez du jainko horren beharrik izango. Hori da koska. Zenbait euskal gaztek fedea Euskal Herrian dagoen elizagatik galtzea. Egunero ikusten da. Importanteagoa da, ordea, euskaltzaletasunean jainkoa hitzak sortzen duen ekibokoak zutik jarraitzea. Jainkoa domestikatu egin dugu. Transzendentzia dena bertakotu. Gure situaziora lotu. Eta situazioan aldatuz gero zer? Jainkoaren ideia euskal kristauk zertan zuzendu behar dugun aztertu aurretik, begirada bat eman diezaiogun gure munduko jainko ukatzaileen banaketari.
Jainko ukatzaileak. 3 sailetan bana ditzakegu. Lehendabizikoa, jainkorik izatea edo ez izatea axola ezaienak osatzen dute. Ugarienak dira, kristauen artean ere bai. Gure jainkoak makina eta efikaziaren ideia dira. Gure bizitzaren sentidua aurreratzea da. Gailurretik ahal bezain gertu iristea. Erlijioaz ordea, monoteismoa entenditzen badugu, orduan jakina, gure erlijioa erakusleioetan erakusten diren merkantzia horietako bat da. Monoteismoa enajenazioarekin besterentzearen elkarrezina da. Besterentzearekin elkarrezina da. Gizonaren osatzea, bere salbazioa, bizitzaren xede nagusi egiten du. Beste edozein xedetara makurtu ezin daitekeena. Jainkoa definitu eta ezagutu ezinezkoa denez, eta gizona bere irudira egina dagoenez, gizona ezin dezakegu defini. Horrekin, gauzatzat ezin dezakegula behin ere hartu esan nahi dugu. Monoteismoaren eta idolatriaren arteko borroka, bizimodu produktiboaren eta besteranduaren artekoa da. Besteranduak alienatua esan nahi du. Bizitzaren sentiduak eta bere soluzioak ez ditugu batere axola. Bizitza disgusturik gabe pasatu eta ahal bezain ondo inbertitu beste xederik ez dagoela uste dugu. Gehienek jainkoa sinisten dugu. Gainontzekoak ez, hori era guztietara jainkoa ametitzen da. Hori sinisteak edo ez sinisteak ez dio loa inori galerazten. Ez dio inori interes seriorik sorrarazten. Gure kulturan ez dago bat ere diferentziarik jainkoan sinisten dutenen eta ez dutenen artean. Inor ez da arduratzen jainkoaz, ez da haren izatearen problemaz ere. Jainkoa urruti dagoen Director General del Universo Sociedad Anónima bat da. Zuk badakizu han dagoela eta mundu honetako teatroaren errepresentazioa zuzentzen duela. Beragabe berdin izango litzatekeela uste baduzu ere. Zuk ez duzu ikusten, baina bere zuzendaritza nabarmentzen duzu. Zure papera egiten ari zeren bitartean. Erik Frommmen hitz horiek azaltzen dute ondoen, errealitate bibliako jainkoa ukatzen dutenen postura. Koordinazio falta izan zaigu, errepikatuko dut Jose Marik esandako bigarren zatia. Bizitzaren sentiduak eta bere soluzioak ez digu batere axola. Bizitza disgusturik gabe pasatu eta ahal bezain ondo inbertitu beste xederik ez dagoela uste dugu. Gehienek jainkoa sinisten dugu, gainontzekoek ez. Era guztietara jainkoa ametitzen da. Hori sinisteak edo ez sinisteak ez dio loa inori galerazten. Ez dio inori interes seriorik zorrarazten. Gure kulturan ez dago batere diferentziarik jainkoa sinisten dutenen eta ez dutenen artean. Inor ez da arduratzen jainkoaz. Ez da haren izatearen problemaz ere. Jainkoa urruti dagoen Director General del Universo Sociedad Anónima bat da. Zuk badakizu han dagoela, eta mundu honetako teatroaren errepresentazioa zuzentzen duela. Beragabe berdin izango litzatekeela uste baduzu ere. Zuk ez duzu ikusten, baina bere zuzendaritza nabaritzen duzu, zure papera egiten ari zaren bitartean. Erik Frommmen hitz horiek azaltzen dute ondoen errealitatean Bibliako jainkoa ukatzen dutenen postura.
Euskararen batasuna, Euskaltzaindiaren urre estaietan. Zeruko argian, 1978an argitaratua. Ez da erraza oraingo honetan nire lana. Gertakari importanteen, eztabaida sakon eta luzeen berri laburra ematea ez da erraza. Baina arantzazun, urriaren 3, 4 eta 5 gertatuta esandakoak, geroago ere idazlan ugarien iturburu izango direnez, apalki, inpresio batzuk ematea besterik ez zaidala tokatzen iruditzen zait. 1918an bildu ziren Oñatin zenbait euskaltzale. Bilera hartatik jaio zen Euskaltzaindia. Urrezko estaiak behar bezala ospatu nahi zituen Euskaltzaindiak eta horretarako egokiena euskararen problemarik garratzenetako bati soluzio bila hastea iruditu zitzaion. Horretarako deituak izan dira ez euskaltzainak bakarrik, euskal idazle eta irakasle guztiak baizik. Erabakiak hartu aurretik, Euskaltzaindiak guztien iritziak entzun nahi zituelako. Lana prestatzeko, Euskaltzaindiak batzorde tekniko bat izendatu zuen. Eta batzorde horren buru, Luis Michelena jauna egin zuen. Bestalde, 5 ponentzia izatea erabaki zen. Manuel Lekuona Euskaltzainburuak eman zion hasiera batzarrari. Bileraren espiritua eta egin beharra azalduz. Batasunaren beharra nola sentitzen den esan zuen lehendabizi. Eta gero galdera hauek. Batasuna noaino? Nola? Euskara idatziaren batasuna, ez euskara esanarena. Batasuna hau batez ere, lehendabizikoz, euskal aldizkarietan eta ikastoletan egin behar dugu. Herria, Zeruko Argia, Anaitasuna, Príncipe de Viana, Jakin, Jaunaren Deia, eta abarrek hasi behar dute batasun hori egiten. Eta gero, gure ikastoletan, umei, euskara batua irakatsi behar diegu. Batasunaren lana, lan gaitza eta mingarria da. Bizitzan jarraitu ahal izateko operazioa derrigorrezkoa du euskarak. Mahatsak fruitu ugari eman dezan, kimatu egin behar da. Euskararekin ere, beste horren beste egin behar dugu. Hobe da beso bakar bizi, 2 besodun hil baino. Oñatin gaudenez, gogora gaitezen, nola Arantzazuren babespean amaitu ziren Oñaztarren da Ganboarren gerra eta etsaigoak. Horretaz gogoraturik, ez dezagun alferrikako borrokarik egin. Eta gisa horretako hitzez, batzarrari hasiera eman ondoren, Michelena jauna mintzatu zen, jaso ziren eskutitz eta kartak aitatu ondoren. Michelena jaunak batzorde teknikoaren buru zenez agertu zuen bidea. Euskara idatziaren batasunaz jardungo ginela esan zuen. Idazleentzat eta irakasleentzat. Horregatik, azaletik hasi behar.
azalean batasuna egiten hasten ezpagara, oso zaila izango zaigulako mamian batasuna erdiestea. Berak ponentzian azaltzen dituenak, ez direla berarentzat gogozkoenak direnak, baizik eta derrigorrezkoak iruditzen zaizkionak. Beste ohar bat ere egin du. Erabakiak ez lukeela ezertarako balioko, atzetik indarrik ezpalego. Erabakiak lan gogor samarra eskatuko digu guztioi. Lan franko sortuko da hori betetzerakoan. Erabakiak arriskutsuak direla argi dago. Euskararen evoluzioak orain arte nora eraman gaituen argi dago. Beste bide bat aurkitu beharrean gara orduan. Hartuko diren erabakiak ez dira betiko izango. Aldalitzake Euskaltzaindiak berak. Eta ohar horiek egin ondorenean hasi zen bere lanean. Aita Bilasanteren, Ambrosio Zatarainen eta Salvador Garmendiaren ponentziak entzun eta eztabaidatu genituen. Ez goaz, orain eztabaida horien berri ematera. Atxarena aitatu dezagun bakarrik. Lehendabizi esan behar dena zera da. Etzela izan uste zen bezain eztabaida gogorra. Naiz eta une batzuetan nahiko gogorra izan. Behar bada eztabaida gehienak letra honen inguruan ibili ziren, baina hala ere, beste zenbait puntu sakon aztertu ziren. Eta pozgarriena batzarrean denak Euskaltzaindiaren agindura prest zeudela adieraztea izan zen. Letraren etsai gogorrenak ere prest azaldu ziren Euskaltzaindiaren agindua, edo hobeto esan, aholkua betetzeko. Eta hori Euskaltzaindiak behin eta berriro inor ez zuela bortxatu esan eta adierazi zuelarik. Kasik ehun izan ginen bildutakoak. Euskal Herri guztiak, era guztietakoak, apaizak, fraideak, monjak, emakumeak, andereñoak, gazteak eta bar. Azkenek egunean, Satrustegi jaunak irakurri zituen konklusio provizionalak. Datorren astean, zeruko argian azalduko direnak, eta beta gehiago ez dudanez, kronikatxoari amaia eman barko diot. Eta orain, Ricardo Arreik idatzi zidan gutuna irakurriko dizuet. Andoain, 1978ko azaroaren 6. Aspaldiko. Laister izango haiz hemen, baina denbora irabazteagatik, iregana eskale moduan abiatzen nauk. Arantzazun zerbait hitz egin gendin euskal liburuetaz. Hemen bialtzen diat asmo baten laburpena. Ez egiterik izanen alduk, alfabetatzerako batez ere literatura zer den esplikatuko duen liburuska bat behar diagu. Zergatik ez duk egiten, novela, poesia, teatroa, estiloa eta bar zer diran esplikatuaz, egunean folio bat egiten baduk, 3 hilabetean egina duk, eta ez diat uste iretzat hain zaila izango denik. Era guztietara beste dozein gauza egin nahi baduk, esaidak, pozik hartuko diaguta, eta hor norbait ezagutzen baduk zerbait arlo hortan egin dezakena, esaiok mesedez. Gau honetan elkar ikusteko asmotan, jaso nere besarkaderik beroena, Ricardo Arregi. Euskaltzaleen jainkoa hil behar dugu saiakeraren irakurketarekin jarraituko dugu. Bigarrengoak marxistak dira. Nolabait eta laburki horien pentsamendua puntu honetan definitzeko marxista batek dioena jaso dezagun. Hau dio Jan Brujantek. Jainkoaren ideia sakon bizi izandako benetako aspirazioei dagokiena da. Aspirazio horiek ordea, erabat individualak diruditenean ere, guretzat historiaren azpian aurkitzen duten bere esplikazioa. Hori da guk esan nahi duguna, zuentzat hain penagarria den espresio honetan, gizonak direla jainkoa sortu dutenak. Jainkoa gizonak sortutakoa da, diote marxistek. Gizonak bere borrokan ezin esplikatu dituenak, ondratu ezin dituenak, idealizazio batean islatzen ditu.
Idealizazio hori da Jainkoa. Gizonen adimenean eta bihotzean sustraitua dagoen idealizazio hori desegiten ez den bitartean, ezin esan ahal izango dugu, gizona erabat bere buruaren jabe egin denik. Idealizazio hori sorrarazi duten kondizioak desegindakoan ez da haren beharrik izango. Erreboluzio komunista betetakoan ez du inork jangoikoa sinistuko. Hirugarrenean, absurduaren gizona jarriko dugu. Gizon honen borondatea ez da, mundua jainkorik gabe entenditu eta esplikatzea. Berarentzat, mundua absurdua da. Gutxiago pentsatzen du mundua aldatzerik. Aldaketa guztiak egin arren absurdua izaten jarraituko lukeelako. Bere asmoa, jangoikorik gabeko mundua existitzea besterik ez da. Zehatzago esateko, existitzen jardutea. Jainko gabe ikusten duen munduan, jainko gabe izateko asmoa duen gizona. Jainkorik ez izatea nahi du. Joera existenzialista da honekin aitatzen duguna, bere era guztietan. 3 sail horietan aurkitzen dira, gutxi gora bera, euskaldun fedegabeak. Bakoitzak bere problematika berezia presentatzen du. Zer jainko, Jan Rostan biologo frantses famatuak liburu bat idatzi berria du. Liburuan dio jainko beharrik ez duela bere esplikazioetarako. François Biot domingotarrak liburu horren kritika egitean gure jardunerako apropos idatziak diruditen hitz hauek idazten ditu. Jainkoa ez da munduaren esplikazioa. Kristau fededuna ez da fedegabearen aurrean dakiena, ez jakinaren aurrean presta daitekeen norbait. Fedea ez da egonezin metafisikoa kentzen digun soluzioen liburu bat. Aitatutako euskaltzaleen jainko hori jainko domestikatu bat zela ikusi dugu. Situazio konkretu baten justifikazioa eta esplikazioa. Gizonari bere ahalmen kreatzailea, bere autonomia kentzen diona. Horiari aztea, dudarik gabe, abstrakzio bat da. Ezin daiteke uka uste hauek askotan jainkoaren ganako hurbilpen bat direla. Uste onak eta okerrak nahastuta zeudela. Guk hurbilpen horretatik gizonaren asmaketa izan dena aztertu eta itatu dugu. Gizon euskaldunek zergatik eta zertarako izan duten jainkoaren uste konkretu hori. Fedearen eraberritzean, sinesten dut jainkoa esatean, sineste horri itxasten dizkiogun txipristin alienatzaileak baztertu behar ditugu. Badakit gu ere hurbilpen batean gaudela. Lehengoa gainezkatu beharra dugu ordea, eta benetako jainkoaren gandik hurbilago izaten saiatu. Bibliako jainkoa esker hutsa da, grazia hutsa, debaldekoa. Ez du ezertarako balio. Bere baliagarritasuna ez da neur daitekeena. Ez du baliagarritasunik, ez da mundua esplikatzeko tresna bat. Jainkoaren gatik bakarrik sinesten da jainkoa. Ez da moralari sustrai bat emateko, ikerketek aurkitu ez dituztenak esplikatzekoa. Horrela, fedea gizonaren kontrakoa litzateke eta biraoa, mitologia, magia eta abar. Jainkoan sinisteak ez digu bakaziorik ematen gure gizongintzan. Hau ez da igarotako zerbaitekin konformatu beharra. Jesu Kristoren bitartez etorri zaigu ezkutuan zegoen egia hori. Berak ekarri zigun esperantzan bizi gara. Bere piztueragatik dakigu gaitza eta gainontzekoak egun batean argituko zaizkigula. Egia esateko, Eskonberrek esan bezala, gizonarekiko guztiak abere sustraian jainkoaz hitz egiten digu, baina jainkoaren errebelazioaren hitz aproposik gabe, ezkutatu egiten digu. Batez ere, jainkoak gurekin izan nahi dituen harremana Jesu Kristoren bitartez etorri zaigu ezkutuan zegoen egia hori. Berak ekarri zigun esperantzan bizi gara.
Bere piztueragatik dakigu gaitza eta gainontzekoak egun batean argituko zaizkigula. Egia esateko, Eskonberrek esan bezala, gizonarekiko guztiak abere sustraian jainkoaz hitz egiten digu, baina jainkoaren errebalazioaren hitz aproposik gabe, ezkutatu egiten digu batez ere jainkoak gurekin izan nahi dituen harreman naturalezaz gaindikoei dagokienez. Jainkoa sinistea ez da arrazoiaren kontrako zerbait. Haren aztarnak kreazio guztian ikusi ditzakegu. Ez dugu horregatik sinisten. Jainkoak berak nahi izan duelako bakarrik. Gure jainkoa ez baita filosofoena. Industrializatutako gizartearen aurrean, euskaltzaletasuna frente egiten aurkitzen zen. Gizartasunaren eta gizarte onaren definizioak igarotako garai idealizatu batean finkatutakoak ziren. Evoluzioarentzat gizonak gero eta gizonago, gero eta kontzientzietuago izateko daraman historiarentzat frenoa zen definizio hori. Mikroevoluzioa zen gizonarentzat ametitze zen bakarra, bere autonomia horretan gelditzen zen. Jainkoa zen gizarte hori ezarri zuena, eta horregatik zuten arrazoi bere borrokan euskaltzaleek. Horregatik zen bat eta berdina euskararen, euskaltzaleen eta jainkoaren borroka. Fedeak, debaldetan emana zaigunez, ez digu eskubiderik ematen kezkak baztertzeko, galderak isiltzeko, gizonak bere gizongintzan duen borroka isiltzeko. Gure fedean ezer bada importantea, grazia hutsa den jainko honek, debaldetan azaldun zaigun honek, bere kreazioaren parte egin gaituela da. Bere antzeko egitean, gu ere kreazioaren kide egin gaituela. Gizon egin gaituenez, libertatea eman digunez, autonomia osoa eman digula. Perspektiba honetan, gelditze guztia erru handi bat bezala azaltzen da. Jainko zulo tapatzaile bat birao bezala azaltzen da. Egia aitor dezagun. Gure euskaltzale joeraren defentsarako jainkoari dei egin diogu. Gure asmoetarako egokia zen jainko bati. Beraren izenean egin dugu borroka. Borroka hori aldatu beharrak, beste zuzendaritza bat eman beharrak, idolo bat zen jainko horri borroka egitera bultzatzen gaitu. Idoloa jainko domestikatu bat zelako, etxeko bihurtu genuen zerbait. Jainkoa gure baitan dagoela egia da. Ez gure morroi bezala ordea, naturalezaz gaindiko bezala baizik. Euskaltzaletasuna hankaz gora jarri behar baldin badugu, atzera begirarazten ziguten lokarriak hautsi behar ditugu, eta lokarri horiekin loturik erabili genuen jainkoa ere hautsi behar dugu. Eta horretan, fedegabeak badira ere, euskal gizonaren alde, bere liberalizazioaren alde, borrokan dabiltzanekin bat jokatu behar dugu. Ezin ukatu gure espiritua hauetatik askozaz ere gertuago aurkitzen dela, zenbait fededunengatik baino. Gu traketxok. Anaitasunan 1978an argitaratutako artikulua. Neure idazlanak barriro irakurten egonaz. Orain dela 5 urte ezkeroztik euskal aldizkarietan argitaratutakoak. Eta zenbateraino diran traketxak ikusi dut. Asko eta asko, gaizki idatziak, korrika eginak, gutxi landuak, eritxien enparantza eten barik eritxiak argitaratuz. Zorionez edo zoritxarrez, euskalgintzeak lan zaratatsuak eta brillanteak baino gehiago, lan iraunkorrak behar ditu. Lan iraunkorrak eta zeiak, isilak, baina etenbarik egindakoak. Zenbat asmo eder eta probetxugarriak ez dira azaldu gure artean, azkenengo urte honetan. Baina euretariko zenbatek iraundabe, egia esateko oso gutxik. Dutarik baga, saiakera guzti horrek derrigorrezkoak ziran.
Asmo guzti horrek be, planteatu behar ziren. Hasia ereitea beharrezkoa baitzan, baina gure eginkizunaren mailan zein dan kontuan hartu behar dugu. Euskaldungoak, irauten badau, gure belaunaldiak ez dau ondoren handirik itxiko. Izan be, etxe bat egiterakoan, lehenengo oinarria jarri behar dira sendoak. Etxia jasotakoan, honekaz ez da inor gogoratzen, ez dauken hortasunik. Errealidade honegaz konturatzen ez pagara, handiguran hasiko gara, eta ez dugu ezer asko egingo. Zenbat ez dira ari gaur egunean, lan isilean, euskalgintziaren itxaropenenak zutunik iraun erasoten deutzoenak. Jakina, honek, jakitunentzat, jaun handientzat, ikasientzat eta bar, langile traketzak dira. Idazle zatarrak, gramatikea ezagutzen ez dabenak, euren saiaketa gehienetan, oker ekiten dabenak. Baina badauke, zerbait beste ai faltaiakena, egiten dabenak dira. Eta honek, gaurko, importanteagoak dira euskeriarentzat besteak baino. Honek barik, beste guztiak ez dira posible. Jakina, ez da nahikoa borondate ona bakarrik izatea, zerbait gehiago behar da. Borondate onak ez ditu danak parkatzen, ez ditu erruak ahaztu erasoten, trakezkeriak ez erezten. Esnobismoa da gure areri horik handienetakoa. Euskeria esnobismoagaitik defenditzea. Afizinoz, denporea pasanaian, holan erraza da euskeriatzaz asko jakitea, gramatikea oso ondo ezagutzea, noizean behin, primeran idatzitako artikulu bat argitaratzea. Eta kitxo, beste guztia, jente zeiak, traketzak egindaiala. Gainera, honeko holan, euren idazkera txarragaitik marmarrerako, kritikarako gaia emongo dabe. Euskal kultura gure gaurko gizartean. Zeruko argian 1976an argitaratua. Zeruko argiak bere 200. alera iritsi dela eta bere biziko alea argitara behar omen du oraingo honetan. Hori dela eta horri honetan kulturaren kondizionamendu sozialez zerbait idaztea eskatu didate. Soldaduzka dela eta Galiziako lurraldetan nabil azken bolada honetan. Eta hango aldizkari batean irakurritakoa primeran datorkit nire saioari hasiera emateko. Gallegoz idatzitako bakarrak Grialdu izena eta 3 hilabetetik behin argitaratzen da. Ale bakoitzak 130 bat orri izaten ditu. Udaldian argitaratu zen 13. alean, badakar aldizkari horrek estudio sakon bat izen honekin. Ensayo de bilingüística galego e catalán frente a frente. Estudio honen barruan honelako gauzak irakurtzen dira. Un galego empieza a definirse no intre da elusión idiomática e remata ás veces de facelo cuando pacta con certo tipo de galego ou con certa clase de catalán. Incluso a cultura é unha fonte de alienacións cuando a súa misión deberá ser desalienar, liotar contra todo aquelo que deshumaniza o home, defender o racismo nunha escola luguesa, do pecarrecho o que lle sai en galego unha noción elemental calqueira. En Galicia, a cultura, a riqueza, o poder, a alta posición social, o mensaxe divino identificase en líneas xerales co idioma castelán, ou seña a ultra fala a pares identificada cos valores máis cobizados
por la sociedad burguesa. Por este camino, chégase a conclusión de que o pensamiento burgués non é máis acheitado para plantear a fondo o problema de la lengua en Galicia. Gallegos jarri ditudan aipamen guztien artean, garrantzia handienekoa hause iruditzen zait. Por este camino, chégase a conclusión de que o pensamiento burgués non é o máis acheitado para plantear a fondo o problema da lengua en Galicia. Eta hau, bi arrazoirengatik. Lehenbizi, euskal kulturaren problema neurri handi batean eta gehien hizkuntzaren problema dela esan daitekeelako. Bestaldetik, berriz, pentsamendu burgesak hizkuntzaren problema ezin duela erabaki esatean gaurko gure gizartean euskal kulturari gertatzen zaiona ondoen azaltzen duelako. Nire iritzian, euskal kulturaren barruan urte bat, fetxa bat, jarri behar bagenu gaur egun bere baitan gertatzen diren gauza berriak aztertzeko, 1960 urtea jarri beharko genuke. Dudarik ez dago, kulturaren barruan urteak eta fetxak jartzea arrisko handi batekoa dela. Kultura, etengabeko izate bizi bat delako, eta ez saltoka doan zerbait. Hala ere, zientzia eta jakintza guztietan era horretara jokatzen da. Lanerako abstrakzioak eginez, geldiezina den errealitatea estudiorako geldituz. Euskal kulturarentzat 1960 urteak aldi berri baten muga adierazi nahi baldin badu, ez da ahaztu behar urte horretan gutxi gorabehera hemengo ekonomian eta gizartean garai berri batzuen hasiera gertatzen dela. Beste artikulu batean, Euskal Pujadismoa izenekoan, esaten nuen nola, Espainian, plan de estabilización eta plan de desarrollo direlakoekin aldakuntzak gertatu ziren. Eta ez da kasualitate hutsa gizartean honelako aldakuntzak gertatzea eta euskal kulturara, hau da euskal literaturara, euskal pinturara, euskal abestira, euskal antzerkira eta abar, belaunaldi berri bat iristea. Bi gertaera horiek badute elkarren arteko lokarri estu bat, eta ezin zitekeen bestela izan. Ezin daiteke esan ordea, euskal kulturalen belaunaldi hau berez sortu denik. Ekonomian eta gizartean gertatzen ari diren gauza berriak berez sortzen direla ezin esan daitekeen bezala. Euskal kulturaren berpizteak, agoniak, heriotzako zoriak sorrarazi zuen berpizteak, 19. gizaldiaren bukaeran hasi eta 1929 arte iraun zuen. Harrigarria izan zen urte horietan egindako lana, baina urte horietan euskaltzalek egin zituzten lanak, orain bezala, ekonomia, politika eta gizarte gertaerek kondizionatuta egon ziren. Eta euskaltzaletasuna defenditzen zuten jendeek nortzuk ziren ikusirik, neurri handi batean diot eta ez oso osoan, orduko euskal kultura, edo hobeto esateko orduan defenditzen zen euskal kultura, ruralista zela esan daitekela uste dut. Horregatik, orduan defenditzen zen kultura, burgesa zela esatea baino, ruralista zela esatea, egokiagoa eta egiagoa iruditzen zait. Eta hori esatean, ez dut desprezio tankeran esaten. Ezin ezakelako hori egin. Beste herrietan, gureen antzeko problemekin enfrentatu diren herrietan, antz handiko joerak izan direlako. 1926 garrenaz geroztik, azkeneko urte hauek dira euskal kulturaren berpiztearen bigarren etapa eta maila bat. Isilagoa eta behar bada ilunagoa. Ezin daiteke esan, ez da gutxiago ere, etapa horretan belaunaldi bat galdu dela, gerla osteko belaunaldia. Izan dira izen handiko gizonak, lan egin dutenak, baina belaunaldi bezala atzera gelditu direla uste dut.
Hala ere, garai horietan prestatu da gaurko belaunaldi gaztearen jaiotza. Gure gizartea, eta baita ere Espainia guzikoa, itxita bezala egonda, bere baitan bildua. Bitarte horretan, gizarte horren barruan bere biziko aldaketak, transformazioak gertatzen ari ziren, eta aldaketa horiek beren azpilana egiten ari ziren, eta azkenean azalera atera ziren. Gizartearen eta ekonomiaren sistema, edota erabat aldatu eta beste bat jarri, edota zuzentzea handiak eta teknika berriak hartu beharrean aurkitzen zen lehengoarekin jarraitzekotan, eta azkeneko hau izan da gertatutakoa. Hori dela eta gure alderdietan behin zibilizazion de konsumo delako horretara iritsi gara, eta hortik sortu dira gazteriarentzat eta esain gazteriarentzat bakarrik jokaera berriak, konportamentu berriak. Eta hori maila guztietan ikusten da. Eta gizartea bera ere hemen aukera bat egin beharrean aurkitu da. Sistema saltatu, ala teknokraziaren barruan erabat sartu. Bigarren hau da hemen gehien bat gertatzen ari dena. Hau gertatzerakoan, zeintzuk dira gehien sufritzen dutenak? Bada, erdi mailan dabiltzanak. Beste hitzetan eta argi hitz egiteko, euskaltzaletasuna defenditzen duten jende gidariak. Eta hortik ezin egon bat sortzen da. Izan ere, ruralismoaren kontestu hura joan zen eta euskaltzaletasuna lehendabizikoz bere duintasuna sustraitu beharrean aurkitu da. Horretan ere, ordea, bi bide aurkitzen dira. Batetik eta hortik doa zenbait jende, nire iritzian aristokrazismo izenarekin ezagun dezakegun bidea. Hau da, euskara eta euskal kultura burges handiek, dirudunek, agintariek hitz egitera eta erabiltzera iritzitakoan salbatuko dela uste izatea. Hauek ez dute sistema aldatu nahi. Sistema horretan gailen direnak, goian direnak, euskarara bihurtu nahi dituzte. Beste bidea hartzen dutenek ordea, euskara proletarizatu egin nahi dute. Hauentzat hiltzeko zorian dagoena ezin daiteke burgesa izan. Errebeldea besterik ezin daiteke izan. Gainera, diote hauek, burgesiaren izaeran bertan ez ote dago euskararen eta euskal kulturaren heriotza arriskuaren arrazoia? Batzuk menpeko izatea eta besteak goiko, batzuk moroi eta besteak nagusi izatea, eta euskararen heriotza elkarren artean zerikusirik ez duten gauzak ote dira, horrelako mila galdera sortzen hasia da gure artean. Aspaldiko urte hauetan ez da izan gure artean hainbesteko saltsarik, hainbeste nahasketarik, hainbeste egia aurkitu nahirik, hainbeste ideologiarik. Hori besterik gabe gertatutako gauza izan ote da, ez eta ez. Batetik, hori egun batean edo bestean gertatu beharrikoa zen. Bestetik, gizartearen eta ekonomiaren estrukturetan aldaketa handiak gertatu balin badira, kulturaren arazoak ezin zitezkeen geldirik iraunarazi. Gure izaera guziak, ekonomikoak, gizartearekikoak, kulturarenak zalantzatan jarririk daude. Horregatik gure poesia, gure literatura, gure pintura eta abar etengabeko galdera bat izango dira. Zer da euskaldun izatea? Zergatik euskaldun iraun? Kapitalismoa eta euskara zer? Eta abar. Quebeceko abeslari famatu batek dioen bezala, mon pays, c'est l'envers d'un pays qui n'était ni pays ni patrie. Ma chanson, ce n'est pas ma chanson, c'est la vie.
Zeruko argian 1977an argitaratutako artikulua. Orain dela egun gutxi Bizkaiko herri batean nintzen eta zeruko argia gero eta zailagoa dela irakurtzen esan zidaten. Eta astekari hau irakurtzea jendeari zaila egiten zaio. Dudarik gabe, euskaren desberdintasunak zenbait lankorrik idatzita eta behar bezala landu gabe goteak, eta bar 11 eragozpen sortzen dituzte irakurleentzat. Bada ordea beste errealitate bat garrantzia handikoa, irakurlerik eza. Euskal literaturan, euskaraz idazteko moduan, moda eta joera berriak sortu dira. Garai berriek bere baitan dakartena hori delako. Edozein hizkuntzatan, gertaera horrek desfasea sortzen baldin badu idazlearen eta irakurleen artean batu gabe den euskaran eta irakurleri gabeko euskaran askozaz ere gehiago. Eta hor dago koska euskal literaturarentzat. Problema hau nolabait erremediatzeko asmotan sortu da alfabetizatzeko kanpaina. Moldeak dira gizarte bateko errealitatearen aurpegiak azaltzen dizkigutenak, baina molde horiek badute azpian eskeleto modura moldepeko bat, moldearen euslea dena. Euskal literaturaren moldeak, novela idazteko modu, joera eta estilu diferenteak, poesia, teatro eta bar, ez lirateke ezer askorik izango azpian eusle bezala moldepeko batzuk ez balituzte. Moldepeko horien artean, euskal irakurleen ugaritzea eta idazle berriak sortzeko posibilitateak. Hori da gaur egun, erderazko hitz batez esan ohi denez gure literaturaren infrastruktura. Puntu horri dagokionez, zerbait konkretua egiten hasiak baldin bagara, taldetxo batek isilean eta luzaroan egindako lanari eskerrak izan da. Badira gure gaurko eginkizunen artean zenbait, soinu eta edertasun handikoak. Hori ordea, isilkako hoietakoa da. Apala, baina derrigorrezkoa. Nork ez du aitortzen euskal idazleak eta irakurleak zirkulu itxi batean bizi garela? Gertaera horren sustraia konpontzea ez dago oraingoz gure eskuetan berehala egiteko moduan. Irakaskuntza guztia erderazkoa izanik eta giro guztia ere kultura osatzen duen giroa erdalduna, gauzak horrela, ez da harritzeko izango euskeraz dakitenentzat euskal irakurle izatea, zaila gertatzea eta iruditzea. Momentuan, dezakegunarekin saiatu behar dugu problema eta errealitate txarrau zuzentzen. Denen eginkizuna denez, guztien iritziak ezagutu nahian gabiltza. Ezer esatekorik baduzue, idatzi mesedez. Edozein iritzi baldin baduzue, jakinarazi arren. Eta laguntzeko modurik baduzue, egizue. Zeruko argiaren bitartez jakinaraziko ditugu poliki-poliki laguntzeko moduak eta zuen iritziak eta aholkuak nola zuzendu behar dituzuen. Oraindik gure taldea eraberritzen eta sendotzen gabiltza. Ezin ba denak batean egin. Euskaldunen alfabetizazioa. 1900 eta 1976an jarrai taldearen izenean Euskaltzaindiari egindako proposamena alfabetatze kanpaina antolatu zezan eskatuz. Ricardo Arregik idatzitako eskaera testuko pasarte batzuk irakurriko ditugu. Euskeraz dakiten gehienak ez dakite ez euskeraz irakurtzen, ez euskeraz idazten. Herri batek indartzu bizi nahi baldin badu, kulturaren beharra du. Eta gaur egunean kultura gehien bat idatziaren bitartez zabaltzen da. Beraz, Euskal Herriak herri bezala indartzu bizi nahi baldin badu, idatziaren bitartez zabaldu behar dizkio. Horretarako beharrezkoa da euskararen analfabetoa den Euskal Herria alfabetatzea.
Ta xede hori bete nahian, jarrai taldeko gazteok jokabide bat proposatzen diogu Euskaltzaindiari. Ahal den euskaldun gehienei euskeraz irakurtzen eta idazten erakusteko. Horretarako, alfabetizazioko kanpaina batean pentsatu dugu. Lehendabizi, beharrezkoa da Euskaltzaindiak batzorde bat, komisio bat izendatzea. Eta bigarren, kanpaina hau betetzen hasteko 4 epe dira beharrezko. 1, ikasgaia gertatzeko, 2, erakuslea gertatzeko, 3, herri bakoitzean zabalkundea egiteko, eta 4, kursiloak ematen hasteko. Ikasgaiak gertatu. Behar bada eginkizunik nagusiena. Kanpaina honi aurtengo urrilean hasiera eman nahi baldin badiogu, ikasgai hauek uztailerako gertatu beharko dira. Gai hauek gertatzea, euskalki guztietako euskaltzainen eginkizuna izango da. Hauek dira gure ustean, erakutsi behar handienak, irakurtzen eta idazten. Baina beste puntu batzuk ere kontuan hartzez gerotan. Kanpaina hau izango dela okazio euskararen barruan batasunera jotzeko. Horregatik, komeniko litzateke gai hauek prestatzerakoan Euskal Idazkaritzak Baionan eginiko bileran erabakitakoak onartzea. Baita ere, euskaldunen hiztegia ugaritu egin behar dela eta horretarako beste euskalkietaz zerbait erakustea beharrezkoa izango dela eta bar. Erakusleak gertatu. Ikasgaiak antolatzen ari diren bitartean, jarraikoak erakusle bila ibiliko dira. Eta uste dugu, udararako behar adina aurkituko ditugula. Gaiak gertatu eta erakusleak aurkituz gero, udararen barruan erakusle horiei kursilo bat emango zaie. Eta honena hau EUTG-en egitea izango da. Kursilo horien bukaeran eta azterketa batzuen ondoren, Euskaltzaindiak agiri bat emango dio bakoitzari, euskera erakusteko ahalmenduta dagoela adieraziz. Zabalkundea egin. Herri bakoitzean kursiloak ematen hasi. Kursiloetako matrikulatzea beharrezkoa izango da. Eta bukaeran Euskaltzaindiak agiri bat emango dio ikasle bakoitzari. Diru kontuak. Gehien bat diru kontuak ikasleen diruekin egingo dira. Matrikulatzea beharrezkoa izango baita, eta ez debaldekoa. Jakina, hasiera batean beste nomaitetik atera beharrean aurkituko gara. Hori da guk Euskaltzaindiari proposatzen dioguna. Jarraiko taldea. Euskaldunen alfabetatzearen kanpaina. Orain, 1988an, ordurako abian zen alfabetatze kanpainaren planifikazioari buruz Euskaltzaindiko alfabetatze batzordeari aurkeztutako dokumentuko pasarte batzuk irakurriko ditugu Ricardo Arregik idatziak. Sarrera. Euskal kultura idatziak gaur egun aurkitzen den bezala baditu zenbat estrukturazko gaitz bere baitan. Irautekotan kultura berarekin bukatuko dutenak. Aipatu ditzagun horietako 3. Lehenengoa, euskera modernoa baten falta edo hautasuna gehienentzat.
Bigarrena, euskararen batasuna lortzeko zailtasuna. Hirugarrena, euskaldun gehienen analfabetismoa. Alfabetatze kanpaina erantzun bat eman nahi die hemen problema hauei. Euskera moderno baten falta edo ahultasuna behintzat. Hizkuntza batek pertsonaren behartasun intelektual eta sentimentalak espresatzeko medio bezala balio duen bitartean iraundu. Batzuetan, hizkuntzak bere baita dituen faktore sentimentalak indar egiten diote bizimodu modernoaren mugikortasunari. Baina luzarora, intelektual espresioaren medio bat besterik ez bada, galdu eginen da. Dudari gabe, euskarak oso balore sentimental handia du euskaldun gehienentzat. Baina pentsakera espresatzeko medio bezala teknikarako, gaur egungo bizitzarako ez da tresna egokia. Ahultasun edo ez egokitze hau ez da ordea euskarare beraren inkapazitate bat. Hots, gaiz intrinsiku bat, zirkustantziala baizik. Gaur egundainoko lanak egiten ari dira gaitz horretatik libratzeko. Azken urte hauetan aurrerakada handia eginda euskara hizkuntza moderno bat bihurtzeko. Lan hauek bi bide hartu dituzte, teknikarien bidea bat eta zabalkundearena bestea. Problema ez da noski herriari teknikoek eguneratutako euskara bat eskaintzea. Horrela diogu, baina beharrezko abstrakt hizkuntza bat eginaz. Errealitatean mugimendua elkarrekikoa behar du izan. Hau da, hain zuzen ere, alfabetatzearen kanpainak egin nahi duena. Eskritorea publikoarekin harremanetan jarri. Erabilitako metodoari buruzko esplikazioak. Metodoak euskal literatura zaharreko eta gaur egungoaren 24 zati hartzen ditu oinarri bezala. Zati hauek batzuetan alfabetatzeko dagoenak bakarrik leitzen ditu, eta besteetan guztiek altuan eta batera. Dudarik gabe metodo hau idazleak baino irakurleak sortzera zuzenduta dago. Baina oraingoz premiazkoena irakurleak sortzea da. Gainera, eskribitzen erakusteko bide bakarra da. Aurretik irakurleak sortuz. Alfabetatzearen ikastaroetan lehen aipatutako zatiak irakurri eta kopiatzeaz beste euskal literaturaren historiaren esplikazio bat ematen da egunero. Eta euskerazko gramatika txiki bat erakusten da. Gramatika bat erakusten da. Ez da gramatika esplikatzen. Hau da metodoaren azaleko eskema. Mila behatzireun eta 79 eta 70 kursoaren plana. Datorren kursoan 12 baileretako 6.000 euskaldun alfabetatzea pentsatzen da, eta beste 300 gehiago Nafarroan. Praktikoki orain arte, kanpainak baserri munizipioetan zuzendu da. Bere lanik handiena, baina datorren kursotik aurrera lan hori sendatuz gainera munizipio urbanetan sartuko da. Urbano bezala 10.000 biztanletik gora dituzten konsideratuz probintzietako hiriburuak barne. Koadroren formatzea. Datorren urrilatik bailara bakoitzean alfabetatzaileen kursioa
egitea pentsatuta dago. Propaganda. Beharrezkoa da euskaldun hori alfabetatzen beharra adierazten euskal kultura sendotzeko. Honek propaganda asko eskatzen du. Prensa, radioa, posterak inprimitu eta jarri. Diska grabatu, kantariak kontratatu eta abar. Ez dugu horrelako Europarik nahi. Zeruko argian 1976an argitaratua. Jakinlari talde batek orain dela 2 urte egindako lanak osatutako liburu bat iritsi da egun hauetan nire eskuetara. Eta jakinlari horien artean ni aurkitzen naiz. Horregatik eta egun hauetan Europaren merkatu komunaren etorkizuna zalantzan egon delako, behartuta aurkitzen naiz esplikazio batzuk ematera. Ez baitut orain dela 2 urte bezala pentsatzen. Orain dela 2 urte, kristau demokrata nintzen. Gaur egunean berriz, enaiz horrelakoa. Eta jakina, orduan idatzitakoa, kristau demokrata bezala idatzitakoa izan zen. Eta gaur egunean, neroni ere ez nago ados han esandako zenbait gauzarekin. Orain dela 2 urte, egiten ari zen Europarekin txoratua aurkitzen nintzen. Gaur egunean berriz, izugarrizko mesfidantza diot. Guretzat, gure problema konpondu nahian, Europa eskapismo bat izaten da gehienetan. Europa dena baliz bezala hartzen baitugu, gure problemak Europaren barruan konpondu direlakoan. Andre Filipek dio, estatuen Europatik herrien Europara pasatzeko, lehendabizi denok ados egon behar dugu neskameen Europa desegiteko. Eta Divergerrek dionez, oraingo kondizioetan, europeismoa defenditzea erreakzionarioa izatea da. Merkatu komuna osatzen duten 6 estatuetatik 5, estatu batuaterren neskameak dira. Nagusia behin ona balitz justua, baina ez. Estatu batuatarrak dira gaur egunean gaitza. Ikusi aldituzue kasualitatez Italia, Belgika, Luxemburgo, Holanda eta Alemaniako gobernuak Estatu batuarrak Santo Domingon eta Vietnamen egiten ari diren genozidioa kondenatzen? Ez. Nor da gaur egun Frantzia kenduta, Europan estatu batuarrei kontra egiten diena? Debaldeko gauzak. Anaitasunan 1978an argitaratua. Nire adiskide batek, ea zergaitik euskerearen alde honek ezertarako balio ez eta alegintzen dan galdetzen dautzienean, zera erantzuten dau. Horrexegaitik, ezertarako balio ez dauelako. Eta egia handi bat aitortuten dau hau erantzuterakoan. Zenbat aldiz, hitzez gitxienean, ez ete da kondenatu gure artean kapitalismoa. Ezin esan. Baina zer ikusi behar dau kapitalismoak euskerearekin. Ez alda hori gauzak euren honetik ataratea? Bizigarean gizarte era honetan, zer da balio duna? Zer da zerbaitek balio izatea? Utilidadea daukona, errentabilidadea daukona, salerosketarako balio dauana. Horixe da gizartean dagoen neurria. Ezin daiteke esan, besterik baga, gauzak beti horrela neurtzen dirala. Baina bai, beti holan neurtzeko joera indartzua daroala bere baitan sistema honek. Maitasuna, adiskidetasuna, jakitea, pentsatzea, danak diruak neurtzen ditu. Diruak emoten dutzez neurria eta balioa gure gizartean. Horixe da sistemak bere baitan daroen joerea. Kontsumitu eta isildu zaitez dio gizarte honek. Zure eginkizuna zera da. Ahalik eta gauza gehiago eukitea. Kotxea, neberea eta abar. Gero eta gauza gehiago. Horretarako egin behar dira aleginak.
pentsatzeak, eretxie izateak eta barrek ez daukie lekurikor. Gizona gauza bihurtzen baita. Eta hori ez da kasualitate hutsa. Sistemak badauko bere logika eta baditu bere neurriak. Sistema aldatu beharra dago, beste logika bat eta beste neurri batzuk gura baldin baditugu. Balioen iritzi eta neurri barri badugu behintzat. Euskara bizirik nahi dugunok, euskararekin olgetan eta denbora pasan ez gabiltzanok, euskara gure bizitzetan erantzita daukagunok, ez dugu hori egiten. Euskarak prezio bat daukolako. Gauza komertziala dalako. Gure burruka, euskara balioduna egiteko baldin bada, komertziala esangura dut, alperrikakoa litzateke. Ez da hori euskararen aldeko burrukaren sentidua. Ez dago euskarak ezer balio, ez da merkatuan saldu eta erosi daiteken zerbait. Euskarak ez dauko preziorik. Euskara ez da merkantzia bat. Gizon gintzan, gure gizartearen gizonagotzean, burrukan gabiltzan ontzat bakarrik eukileike benetako sentidua euskarak. Ez da hizkuntza zaharra delako, hobea edo okerragoa dalako, hizkuntzalarientzat interes handia daukolako, beste gauza bategatik baino. Gizon konkretuak garean ez, garean ahaztu ezin daikegulako, gure gizatasuna ahaztu ezin daikegulako. Euskara debaldeko gauzea da. Horrezegatik gagoz beraren alde, beste maila baten aztertzen dugulako, eta ez diruaren eta merkatuaren mailan. Gu ere arrazista. Zeruko argian, 1978an argitaratua. Zein erreza den fariseoa izatea. Nork ez ditu, soinekoak urratzen estatu batuetan zuriak beltzekin egiten dituzten astakeriengatik. Gehienetan ordea, soineko urratze hau fariseismo hutsa izaten da. Izan ere, beldurri gabe esan daiteke, gizarte aurreratu zuri guztiak ari direla bere arrazismoa gero eta sendoago egiten. Ikusi besterik ez dago esate baterako Erresuma Batuan gertatzen ari dena. Orain dela gutxi, gobernu sozialistak immigraziorako muga berri batzuk jarri zituen. Britaniarren zuritasuna arriskuan baitago nonbait. Izan ere, lege horien bitartez, Erresuma Batuan jaio ez direnentzat pasaporte britaniarrak ez die balio bertan sartzeko. Hori egia da, baina oso-osoan zuriak ez direnentzat. Irlandarrek eta britaniarrak ez badira ere, askatasun osoa dute horretarako. Izan ere, besteen aldean, bentaja bat dute, zuriak izatea. Orain bertan, beltzak gero eta ugariagoak direlako, kontserbadoreak hasiak dira lege berrien eske. Eta maiatzaren aurrenean gertatutakoak ederki erakusten du zenbateraino diren sendoak arrazismoaren indarrak. Egun horretan, langileek egin zuten zenbait manifestazio kontserbadoreek eskatutako arrazismoaren aldeko legeak defenditzeko izan zen. Esate baterako, Londresko portuko langileek. Eta ez dago hain urrutira joan beharrik. Europan non nahi atzerriko langileak nola diren errezibituak gauza ezaguna da. Neroni ere gogoratzen naiz, Grenoblera joan nintzen batean nola ikus zitekeen zenbait paretatan pintatuta abal ezagab. Eta Algeriako gerla aspaldi bukatua zen hori ikusi nuenean. Horregatik, neurri handi batean azaldu zen hainbeste jende Israeldarren alde eta Arabiarren kontra. Israeldarrak zuriagoak edo Europar kutsu gehiagokoak zirelako. Bekatu honetatik egez egitea oso zaila da, nonbait, herri aurreratu eta zuri guztientzat. Aberastasunarekin eta edukazioarekin arrotuta, nonbait, gainontzeko guziak herri alfer eta zikinak besterik ez dira. Betirako morroi izateko jaioak. Gure inguruan begiratu bat ematea nahikoa da, gu geurok, zenbateraino garen arrazista ikusteko. Askotarikoa.
Lorenzo Hertz, Sorboneko Unibertsitatean irakasten dauan matematikari famatu bada. Sozialistea da, ateoa da. Kristina hauekin elkarrizketa baten hauxe esan dau. Gizarteko aitzindariak dauken pentsamendu konformagats guztia, debekatzeko asmoa, ideologia konforteagaz trukatzeko xedea, bai Estatu Batuetan, Jan Boikoaren izenean, bai Sovietar Batasunean, marxismoaren izenean aurkitzen da. Ideien joera handiak, mistika handiak, errazago jaio eta sendotzen dira miseriadun eta osetietan, gizon zoriontsuetan baino. Antxinako mistika handiak, kristinautasuna bere bai, miserian eta opresinoan sendotu dira. Sozialismoa 19. mendean jaio da, proletalgoa miseria bizian egoanean. Gaurko munduak ez ditu hainbeste ideologia jaioten ikusten. Alde batetik, gizadia osasungarriagoa da. Gizonak fanatismotik urruntzen diren neurrian. Igarotako ideologia batzuk ilusioak zabaldu besterik ez daben neurrian. Baina hori penagarria da. Teknikearen aurrerapena, gizonaren nekea kendua, salkartasunera, justiziara, ezaguerara, kulturara zuzendutako gizadi batera helduko ez balitz, negargarria izango litzateke. Horrexegaitik nago ni puntu honetan, fededunetik ur. Ze ez neuke gura, idealismoa gure gizartetik ies egitea. Unibertsalista jatorra izateko, ez dagoela inor bere herriaren hortasunetik iges egin behar esaten da. Unibertsalismoaren izenean bere herria ukatzen dagoena ez da ezer. Ez unibertsalista, ez inongo. Askotarikoa izateko, pluralistea alegia, ez da eklektiko izan behar usterik bagekoa uste guztiak nahastuten dituana. Zenbat eta euskaldunagoa izan, unibertsalisteago naizen modura, zenbat eta uste eta eritsi sakonagoak izan, hainbat eta pluralistago izateko posibilitatea dot. Kondizio bakar bategaz, zarratua ez izatekotan. Neure barruan izten baldin banaiz, neurea baino besterik ikusten ez baldin badot, neureko ia baino besterik ez naiz izango. Errealitateak erakusten deuskunez, mundu pluralista baten, mundu askotariko baten bizi gara. Gizonak progresatzen goazala esangura da horrek, besterik ez. Gizonak edegia izaten ikasten dagoenean bakarrik, besteakana heltzen ikasten dagoenean bakarrik da posible gizarte askotariko bat. Baina hemen ere beste gauza batzuetan lez, errealitate barri honek ez da esangura osterantzeko errealitateen eriotza. Batasunak uniformitatea esan nahi ez dauan lez. Gizarte askotarikoak be ez da nahi esangura iritsien uniformitatea. Hori, gizatasunaren eriotza litzake, guzurrezko pluralismoa. Euskal liburugintzaren problematika. Politikaren atarian liburuaren hitzaurre moduan dago jasota Ricardo Arregik 1969ko uztailaren 5ean, hil baino 5 egun lehenago, Urnietan bere editorial kideen aurrean irakurri zuen testua, Euskal liburugintzaren programazioari buruzkoa dena. Euskal liburugintzaren problematika da Ricardoren testu horren izenburua. Testu horretan, Ricardok zehazturiko planteamentua ezinbestez kontuan hartu behar da lur editorialaren sorrera eta lur editorialaren hastapenak saila bera ulertzeko. Aipatutako hastapenak sailean argitaratutako lehen liburua hain zuzen ere, Ricardoren
politikaren atarian izenburua duena izan zen, Ricardo Hil eta gero argitaratua, 1979an. Liburuaren hasieran dago aipatutako Euskal Liburugintzaren problematika testua. Euskal Liburugintza bide berrietatik abiatzeko guztiz eragingarria izan zena, oraintxe irakurriko duguna. Ez dugu, ez lekua, ez momentua Euskarazko liburugintzaren egoeraz zenbait topiko berriro argitara ateratzeko. Hobe izanen da, oraingo egoeraren akatsak aztertzea. Lehena, espontaneismoa. Egiazki esan dezakegu, Euskarazko sailak dauzkaten editorialetik batek ere ez daukala Euskal Liburuaren politikarik. Eta politikaren bat balima daukate, pentsa litekeen tankerarik negatiboen izanen da. Folklorezko kostumbrismoarekin konformidadean gainean finkatua. Erregala hori konfirmatu baizik egiten ez duten exzepzioarekin noski. Espontaneismurik alferrena da nagusi. Argitaratzaileek liburuaren politika bat ez edukitzearekin, liburu jakin batzuk eskribi daitezen ez dute erraztasunik ematen. Ea zer ateratzen den itxaroten dute, ea zezenetara espontaneoren bat salto egiten duen. Bigarrena. Ezein ere ez da egiaz mintzatzen bagara euskal kulturaren foku bat. Behar bada Arestiren esperientziak zerbait lortzen du. Editoreak ez dira inola ere literatura gaztearen ez iman, ez legamia. Konformidaderik nardagarriena da jaun eta jabe. Hirugarrena. Irakurle berriak bilatzeaz ez dira kezkatu. Gehienetan Euskal Liburuaren erostuna lehengo abertzale zaharra da. Liburua euskaltzaletasunak eraginda eta ez irakurtzeko asmoz erosten duena. Edonork har dezake horrela ideia zehatz bat, zer irakurle klase den hori eta nolako gustuak dituen. Hau huts grabea da. Batere dudarik gabe, eta Euskal Liburu baten argitarazioa zenbat diru kostatzen den kontuan hartuta, irakurle klase horren laguntasuna beharrezkoa da. Baina haien bekatu larria da, ez dutela publiko gazte eta politizatu bat landu. Horrek beraren premietarako liburu egokirik baleuka, erosi eta irakurriko bailuke. Hala egia, ez litzateke hori publiko konformatua eta argitaratzaile konformatuei soluziorik gabeko problema kreatuko lieke. Laugarrena, merkatu ohikoaren saturazioa. Aurreko puntuan ikusita daukagu Euskal Liburuaren erosleak nola euskaraz ateratakoa, hala maizago euskal gai batez baina erdaraz ateratakoa, sarriagotan erosten duela euskaltzaletasunak eraginda, irakurreraren premia eraginda baino. Publiko berririk ez bilatzearekin, liburugintzaren politikarik ez edukitzearekin, liburu egokirik ez ateratzearekin, erraztasunik litxarrena da jaun eta nagusi, eta betiko behi sakratuek eskribitzen dute. Horregatik tematika ukitu egi bat dago gaien, paisaia, sasi historia meharra, personaia askak, lur arraseko kostumbrismoa eta abar. Horrekin, publiko ohikoan saturazio moduko batera etorri gara. Euskal Libururen salmentaren arrazoirik printzipalena euskaltzaletasuna zenez geroztik, hau da, ez liburuaren ontasuna, liburuarekin berarekin zerikusirik ez daukaten motiboak baizik, euskaltzaletasunaren aitzakia bihurriarekin edozer genero zikin sartu da, eta publikoa aspertu egin dute.
Bosgarreta, sistema bezala literatura gaztea saiestea. Gauza frogatu behar ez duguna da hau. Ametitutzat hartzen balima ditugu aurreko puntuak. Hori baita gaurko euskal literaturaren gauzarik haserregarriena. 1000 lan importante daudela, argitaratzaileek ukatzen dutelako ezin edita daitezkeenak. Akats guztio garbitzeagatik, zenbait editorial berri kreatu nahi izan dira, baina editorial berri horiek oinarrizko akats bi hauek izan dituzte, eta horregatik ez dira ezer erremediatzera etorri. Akatso hauek dira. Lehenengoa, ideietatik gorputz batera ez etortzea. Bat ere dudarik gabe, editorial berriok gure literaturaren berriztapenaren gutizia batek bultzatuak izan dira. Kasu batzuetan, sustraitiko berriztapenen batek. Baina gutiziok alferri galdu dira, gutiziatzearen indarrez. Horregatik diogu, ideiok ez zutela gorputz bat hartu. Ideietatik ez dute pragmaren helburuetara irteten jakin. Ideia horiek ez zeukaten zergatik olakoak edo halakoak izan. Horrekin guztiarekin aditzera eman nahi dugu euskal literaturaren berriztapen bat aiputara eta burutara ekartzeko egin behar denaren kontzientzia klarua eduki behar dela. Liburuaren planin oso bat eduki behar dela. Lehen aipatu dugun lur arraseko litxarreriaren eta konformidadearen bide urratuegietatik berriz ere ibili ez gaitezen. Bide bakarra da hau. Bigarren akatsa. Liburuaren politika argirik ez edukitzea. Berriztatu nahi honek ekintzaren ordena aldrebestu du. Lehenik, teknikazko problemei aurkitu nahi ukan diete soluzioa. Eta gero, aurpegi eman diete, ezer eman badiete, edukiaren problemei. Hau da, argitarazioaren problema legal eta ekonomikoengandik arduratu direla, eta gero, aurkitu dutela, ez zeukatela zer atera interesante edo berririk. Horregatik, lehen aipatutako akatsetan berriz erortzeko edo jarraitasun falta izugarri batean erortzeko arrisku ikaragarria daukate. Hortik bakarrik ihes egin daiteke eskritore talde batekin eta eskuskribu fondo batekin. Ezin plantea dezakegu euskal liburuaren berriztapenaren problemarik aldez aurretiko programazio bati erantzunen dioten argitaragabeak ukaiteko segurantzari gabe. Euskal Liburuaren programazio batek oinarrizko 3 sail hauek ukan behar ditu. Eta espezializazioak geroko utzi behar dira. 3 sailok hauek izanen lirateke. Kultura divulgaziorako oinarrizko liburuak. Zientziaren eta kulturaren gai guztiei buruzko liburu sorta informazio ekarlea behar litzateke. Euskarazko kulturaren egoera kontuan hartuta, kulturazko gai gehienetan gabezia izugarrian baitago, premiazkoak dira liburuok. Liburu neutroak izan behar lirateke, hau da, ez daukate zergatik izan behar autore baten obra bat, zerbaiten gaineko ezagumendua dakartenak baizik. Plagiatzearen beraren beldur ez gara izanen. Liburu asko beharko baitira. Liburu horiek orrialde kopuru uniformea edukiko dute. Pentsatuta daukagu gehienez 125 orrialde izanen dituztela, eta gutxienez 80. Terminologiazko eta ortografiazko batasunari buruzko diktadura bat egonen litzateke. Tankera horretako 11 liburu eskribitzen ari dira momentu honetan bertan. Orain, hasteko momentua dugu,
eta hilean horrelako liburu bat publikatu beharko da. 2. Itzulpen eta saiakera laburrak. Gaurkoz, liburu osoak euskaratzea gauzak kasik inposiblea da. Berekin baitakarkio itzultzaileari, geroko fruituak ordainduko ez dituen denbora eta neke gastua. Beste alde batetik, beharrezkoa dugu iraganeko eta garaiotako autorerik ezagunenak euskarara itzultzea. Alde batera uzten baldin baditugu oraingo kreazio hutsezko obrak, autore horien kapitulurik importanteenak itzuli eta liburu txipietan publikatu beharko lirateke. Itzulpen klase hori errazagoa eta erausgarriagoa da. Horrela gainera, bigarren aldi batean liburu osoen itzulpena planteatzeko esperientzia nahikoa lortuko dugu. Itzulpen horiei buruz esan beharrean aurkitzen gara, gure egoera eta erdaldunena arras diferenteak direla. Lehen esana daukagun bezala, gaurko autoreen itzulpenik kasik ez da gaur egun euskaraz. Horregatik, joera desberdinetako, baina garrantzia handiko autoreak itzuli beharko ditugu. Liburu itzuli horien ondoren, euskaraz eskribatutako saiakera laburrak atera beharko lirateke. Bigarren sail horrek ez luke edukiko lehendabizikoaren erregulartasuna, eta haren arrakastaren mende egonen litzateke, zeina beraren kondizio aurrez aldetik emandakoak baitira. 3. Literatura kreazio hutsezko obrak. Edozer literatura klase sartuko litzateke horren barrenean. Euskarazkoa eta erdaratik itzulia. Hierarkiaz, 3. lekua okupatuko du sail honek gure programazioan. Euskal literaturaren zenbait faktore berezi eduki behar da kontuan halaber. Ezin ahats liteke, konparazio baterako, Euskal liburuarek merkatuaren urria, euskaraz argitaratutako liburuen tirada ikaragarri kondizionatzen duena. Ezin ahats liteke Euskal liburuarentzat alfabetatze kanpainak daukan inportantzia. Editorial berri honek kanpaina horrekin harreman hertsian egon behar du. Alfabetatze kanpaina hori dela medio, kulturaren, herritartzearen oinarrizko liburuen zailtzalearentzat suskrizio kanpaina burutzera heldu beharko oinateke esate baterako. Ricardo Arregik 1979ko uztailaren 5ean Urnietako taberna zulo batean haren editorialkideei irakurria. Arratsaldeon, gabon, amaitu da irakurraldia. Gaur egun bete-betea izan dugu, momentu batzutan unkigarria ere bai, oso unkigarria, hasiera beretik, edozein kasutan egun, nik uste, egun borobila izan dela. Ricardo 326 lagunen Espainetan egon da, eta 100 entzuleren buru bihotzetan, bai hemen, bai internet bidez, streamingez eman delako zuzenean. Eta aurki, laizter, aurtengo Ricardo Arregi kazetaritza sariaren ekitaldi nagusira pasatuko gara, baina ara pasatu aurretik tartean badaukagu, beste zeregin, nik uste zeregin benetan eder bat, eta zor
zor bat, neurri batean behintzat kitatu behar duguna. Herritar batzuk omendu nahi ditugu. 60ko hamarkadan Ricardok ireki zuen bidean barrena egin zuten lan bikainagatik. Gaur egun ohitu gara ikusten gero eta euskaldun gehiago gure artean, ohitu gara ikusten euskarazko irakaskuntza, ohitu gara ikusten urtero 30.000 lagun baino gehiago euskaltegietan euskara ikasten, 100 liburu euskaraz kaderatzen, ohitu gara ikusten edozertaz idazten dela euskaraz, ohitu gara ikusten euskal idazle handana batek goi mailako literatura egiten duela euskaraz, beren liburuak hainbat hizkuntzatara itzultzen direla, ohitu gara ikusten gaur euskalduna asko eta asko gehienak euskaraz irakurtzeko eta idazteko gai direla. Hortara guzti hortara ohitu gara, ze gure arazo, gure muga, zailtasun eta estoasun ugariren artean baldin bada ere, ohitu gara ikusten aurrera etorri dela euskara. Baina gauzak ez dira beti horrela izan, gutxiagorik ere. Gaur garena ez da gaur euri hau bezala zerutik eroria. Duela minutu gutxi irakurri dituzte hemen, Ricardok 1976an Euskaltzaindiari entregatzeko idatzi zuen txosten hartako hitz hauek zehazki. Euskaraz dakiten gehienek ez dakite, ez euskaraz irakurtzen, ez euskaraz idazten. Herri batek indartsu bizi nahi baldin badu kulturaren beharra du. Horretarako beharrezkoa da Euskal Herria alfabetizatzea. Alfabetizazio kanpaina batean pentsatu dugu. Hoe ziren Ricardok idatzitakoak, eta hoe dira hemen irakurri dituztenak. Hoiek idatzi zituen esan eta egin, halako baitzen Ricardo Arregi estratega bat zen. Helburuak eta bidean markatu eta berehala ekintzari ekiten ziona. Euskaldunak euskaraz idatzi irakurri hitz egin leloa hartu eta lehenengo euskal alfabetatze kanpaina abiarazi zuen. Baita Andoainen bertan ere, baita Andoainen ondoko herrietan ere. Baina horretarako hori ere ezin zen nola nahi egin. Horretarako besteak beste irakasleak behar ziren. Beren lanorduetatik kanpora, askotan lanegun luze eta neketsuen ondoren, gau eskolara joan eta euskara irakasteko prest zeuden gizon emakumeak behar ziren. Gero irakasteko aurrena, beren buruak ere prestatu behar zituzten gizon emakumeak behar ziren. Eta Andoainen ere sortu ziren halakoak. Andoainen ere sortu ziren 60ko hamarkada hartan alfabetatze kanpainarako irakasle taldeak. Guk gaur hemen, Ricardo Arregi irakurtzen saio honen amaieran, oso apalki bada ere, gutxienez aitortu eta goraipatu egin nahi ditugu 60ko hamarkadaren azken urte haietan, garai zail haietan, diru laguntzarik ez zegoen urte haietan, euskaraz bere burua prestatu eta euskaldunak alfabetatzeari ekin zioten Andoaingo gazte haiek. Egin zuten lana aitortu nahi dugu. Egin zutena garrantzitsua izan baita gaur gauden tokian egon gaitezen, gaur ikustera ohitu garen gauzak ikustera ohitu gaitezen. Beren lana aitortu, beraiek omendu nahi ditugu, beraiei gorazarre egin nahi diegu. Guk 10 lagun aurkitu ditugu. Hoietako batzu gaine Euskaltzaindiaren urteegitako paperetan ere azaltzen dira, euskara irakasle gisa. Agian, 10 horiek baino gehiago ere izango dira. Gaurko hau izan dadila aitormen eta omenalditxo hau denentzat, 60ko hamarkadaren azken urteetan, euskaldunak alfabetatzeko klaseak emateari ekin zioten Andoaingo gazte haientzat. Gaur hemen gurekin ditugunak dira eta izenak esango dizkitzuet, gero banan aterako dira ona. Baina hemen ditugu gurekin Marian Arin, Iñaki Beraza, Jesus Mari Izmendi, Arantxa Irulegi, Arantxa Lizarribar, Maria Angeles Michelena eta Jose Mari Uranga irakasle izan zirenak, eta irakasle izan zen, baina duela urte batzuk zendu zen Angel Ansa irakaslearen anaia Mikel. Hoiek lokalizatu ditugu, baita ere, baina gaur ez dute, hemen gurekin egoterik izan, Mari Carmen Aizpurua eta Belen Mendikute.
hauentzat guztientzat da, gu guztion eskerrona, gure miresmena eta gure omena bihotzez egiten dieguna irakurraldi honen amaieran. Eta beraiei oroigarria emango dietenak deituko ditut lehenik ona etor daitezen. Larramendi Bazkuneko zuzendari Jon Unanue mesedez. Mikel Arregi, Andoain udaleko Euskarako zinegotzi arduraduna. Ramon Saizar Vitoria. Binget Zupiria, Kultura eta Hizkuntza Politikako sailburua. Ramon Saizar Vitoria idazlea, ez dut ezer jarri, oraintxe izan duzu zuen aurrean. Begoña Arregi, Ricardoren zenidea, Ricardoren familiaren izenean, eta alfabetatze kanpaina hartan Ricardo Arregik berarekin izan zuen, berak erabiltzen duen hitza erabiliz, gregario importantea. Eta Jone Tolosa, Andoaingo, AEK Euskaltegiaren zuzendaria. Hauen eskutik jasoko dute aipatu ditudan hoiek, gorazarre egiten diegun bihotzez gure miresmen eta eskerrona azaltzen diegun hoiek, oroigarri xume bat. Lehenengo mesedez igo dadila Marian Arin. Zeintzate? Zeintzate? Marian Arin nor da? Iñake Beraza mesedez etor dadila. Jesus Mari Eizmendi mesedez. Arantxa Irulegi mesedez. Hemen. Arantxa Lizarribar mesedez. María Ángeles Michelena. José Mari Uranga. José Mari Uranga. Eta Angel Ansazenaren araia Mikel mesedez. Azken txalo handi bat mesedez, denentzako. Ricardok izan zuen asmoa, indarra eta antsia, ta zuen lanak lotu zituen ahozkota idatzia. Kulturak egin gaitu pertsona, datu ezinan antzia. Baina pertsona izan daiteke, biluzi edo jantzia, bien arteko aldean dago, pauso haien garrantzia. Garaizaileko lanzailagoak, miresmena sortzen badit,
Euskaldun gisa neu ere zordun natzaizuela zindagit. Asera hura horri zuri bat, izango zela badakit. Beraz mil esker lenda biziko, hitzak idazteagatik, historia bat sortzen baitoa, lehen esaldi hartatik. Argazkia egiteko mesedez. Aurreratu. Mari, aurreratu. Eskerrik asko, bihotzez denoi. Eta orain zazpietan aurtengo Rikatu Arregi Kazetaritza Sariaren sari banaketa ekitaldia izango dugu.